Bueno, laurak eta 3 minutu direnean, hasiko gara ekainaren osoko bilkuraren gai zerrendari aurre egiten, aldez aurretik iragarki batzuk, lehenik eta behin beti egiten da moduan una información a los vecinos y vecinas que nos acompañan para que sepan que hay un servicio de interpretación simultánea y que tienen a su... Bai, auzokideentzako jakinaraztea aldi bereko itzupen zerbitzua dagoela eta sarreran daudela aparatuak. Bi iragarki alde batetik Alderdi Popularrak aurkeztu du idazkin bat nun agertzen den bere erabakia mozio interpelazioen esparru horretan lehenengo aurkeztu duten lehenengo mozioak eta 59 zenbakiarekin dago mozioak kendu edo bertan bera usten dutela, beraz gai zerrendatik kanpo geratuko litzateke mozio hori. Eta gero bestaldetik beste iragarki bat, udaltalde politiko guztiak jakin badakite astelehen honetan egin genuela bozeraman batzorde berezi bat eta bertan onetzi egin zela adierazpen instituzional bat LGTB arrotasunaren nazioarteko eguna dela eta beraz gai zerrenda egin zenetik aurrera nola egin genuen batzar hori premiazko puntu bezala sartu beharko genuke adierazpen instituzional hori azken batean honen berri emateko eta gai zerrendan agertzeko. Premiazkotasun hori tratatua eta bozkatua izango litzateke mozio eta interpelazioen esparruan sartu baino lehen justu momentu horretan eta horrela egingo dugu. Beraz, iragarki guzti horiek eginda, hasiko gera gai zerrendarekin eta 152. puntuan Getxoko Udalbatzak 2016ko maiatzaren 25ean egindako horreko ohiko osoko bilkurarenak eta onesteko proposamena dugu. Inork ez du alde horretatik iradokizunik edo aldaketarik aurkeztu, beraz honetzitzat ematen dugu, inork ez baldin badu ezer esaten, eta Ogasuna kontuak ekonomia sustapenak izabelebidak hezkuntza gazteria eta euskararen esparruan sartu, 153. puntuan emandako 2 dekretuen berri ematea, kreditu transferentzia bana egitea deusestaturik. Batzordaren proposamen hau da, 2017-2016 dekretua, 883-2016 dekretua indargabetzen duena, azken honek 15.000 euroko kredituaren transferentzia onartu zuen talde politikoei zuzendutako diru laguntzen partidei kreditua emateko. Eta 2016-2016 dekretua, 2016 dekretua eta 2017-2016 dekretuak indargabetzen dituena. Azken hori, 22.500 euroko kredituen transferentzia onartu zuten 2016ko jaiak antolatzeko diru laguntzen deialdirako zuzenduta zegoena. Inork ez badu hitza eskatzen, hurrengora pasatuko ginateke. 154. puntuan hainbat dekretuen berri ematea kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordaren proposamen hau da, kreditu prestatzearen bidez egindako aurrekontu aldaketaren dekretu honekin jakitun geratzea. 2017-2016 zenbakidun dekretua 6.580,4 euroko zenbatekoarekin Kabo Matxetxako lokalaren terraza kentzea. 2018-2016 zenbakidun dekretua 2011,4 euroko zenbatekoarekin Gran Kabo Matxetxako lokalaren terraza kentzea. Eta 2018-2016 zenbakidun dekretu 1.000 euroko zenbatekoarekin 2015an Punta Begoña galeriak bezala ezagutzen den Getxoko igizeinaren balioa nabarmentzea. Inork ez baldin badutza eskatzen hurrengo pasatuko ginateke, 155. puntuan berdintasun arloan hausnarketa sustatzeko prozesu parte hartzailea finantzatzeko 53/2016 kreditu gehigarria zuzentzeko proposamena. Batzordaren proposamen hau da, berdintasun arloan hausnarketa sustatzeko prozesu parte hartzailea finantzatzeko 53/2016 kreditu gehigarriaren aurrekontu partida 2016ko aprilaren 27ko osoko bilkuraren 121. erabakiaren bidez onetzi zena zuzentzea. Beraz, hau dakarren tokian. Bertan agertzen da zuzenketa, diru kopuruan ez dauka inolako aldaketarik. Beraz, proposamena bozketara pasatuko genukez baldin badu inork eskatzen, proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, Uketxo, EH Bildu, abstentzioak.
Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Beraz, onetsita geratzen da proposamena eta hurrengora pasatzen gara, eta 46. garren puntuan, ondasun higiezinen gaineko zerga arautzen duen zerga ordenantza, behin-behinean onesteko proposamena, 2016 zazpirako urtea. Kasu honetan, aurretik eduki dugun batzarrean, adostu egin dugu, nola orkestuak izan direin, hainbat zuzenketa puntu honetan, alderdi udal talde politikoen aldetik, antolatu dugu eztabaida, eta hasiko gera alderdi bakoitzak aurkezten dituen zuzenketari buruz azalpenak ematen, eta gero bozkatzen. Beraz, hasiko ginateke alderdi popularrarekin, 5 minutu eta gero 2 minutu jakin bakizu eta alde bakoitzak dauzkala. Beraz, alderdi popularrak aurkeztu ditu 3, okeres baldin banago 3 zuzenketa, eta beraz, zuzenketa horreta saritu beharko litzateke alderdi popularraren bozeramailea. Beraz, Eduardo Andrade, 5 minutu dituzu azalpen horiek egiteko, eta gero eztabaidan sartuko ginateke. Lehenengo irakurri, proposamena idazkari jauna eta gero zuzenketa. Bai. Batzordearen proposamena hau da, bat, behin-behinean onestea ondasun higiezinen gaineko zerga arautzen duen zerga ordenantza. Espedienteak aldean dauzkan testuetan dagoen bezala geratuko da idatzita. Bigarrena, epatutako testua behin betiko onesten denean, aldatutako testu horrek ondoriak izango ditu 2017ko urtarrilaren batetik aurrera denean. Tokio gasunak aloitzen dituen abenduaren 16ko 2005 foru arauaren 15. eta 16. artikuluetan zeratutakoa betez. 3. Abenduaren 16ko 2005 foru arauaren 16. artikuluan zeratutakoarekin bat etorriz, behin-behineko erabaki hau ukitutako ordenantza fiskalaren bertsio berriaren batera jende horren erakutsiko da udaletxe honetako iragarki golean. 30 egun naturalez. Horrela, interesdunek espediente aztertu eta egoki deritzeten erreklamazioak egin ahal izango dituzte. Jende horreko erakusketa hori Bizkaiko aldizkari ofizialan iragarriko da. Iragarkia aipatutako aldizkari horretan argitaratu, eta horrengo egunetik hasiko da epea zenbatzen. Gainera, jende horren erakusteko iragarkiak argitaratuko dira egunkaririk irakurrienetako batean. Gauza bat, zuzenketan hasi baino lehen, nik eskatuko diote Inazio Uriarteri azken batean proposamenaren aurkezpena egiteko, eta gero sartzen gara zuzenketetan. Bale? Inazio Uriarte, zurea da hitza. Bueno, kaixo arratsaldeon. Bueno, esan den bezala, irakurriko dizuet gure iritzia, zergatik ekartzen den ona osoko bilkuranotara proposamen hau, eta hori azaltzeko aurrekariak ere azalduko ditugu, lehenik eta behin. Bueno, jakitera eman denez, Bizkaiko Foru Aldundia lurralde historikoko hiri eta landaigi zinen katastro balioa berrikusten ari da. Gogoratu behar da, katastroa duela 40 urte, berrikusi zutela azken aldiz, eta horren eraginez, etzen katastro balioaren eta merkatu balioaren arteko erlazioa guztiz utzalduta dagoela. Katastroko balioak, ondasun higiezinen gaineko zergen OHZ zerga oinarria osatzen du. Zerga hori, izaera erraleko tokiko tributua da. Ondasun higiezinen balioa kargatzen duen. Katastroko balioak, berrikusteak, du helburu balio hauek guztiek eta merkatuko balioek proportzio bera izatea. Horrela, katastroko balioak birbanatuko dira. Higiezinen merkatuaren errealitateare gehiago lotuz. Aipatutako berrikustearen ondorioz, uste da, getxon igortzen diren 71.000 eta 85 ordainiagirien euneko 41 murriztu egingo litzatekela azkeneko kuota. Eta beste hontzat, euneko 49 rentzat berriz igo egingo litzatekela. Hori izango litzateke aurrekaria, eta nik bai gero sí que quisiera puntualizar algunos de los aspectos de la propuesta. Bueno, proposamenaren zehaztasun batzuk emango ditut. Gauzak argitze aldera, beno. Ibiren ordenantzaren proposamen honetan zer egiten da? Beno. Ibian ezartzen den zerga tasa gutxitu egiten da. Zertarako, Bizkaiko
katastro balioan dauden, eta Getxoko kasuan bereziki, dauden katastro balioak nolabait ere egokitzeko. Berrikuspen tekniko bat egin da, Bizkaiko higiezinen balioaren berrikuspen bat egin da, eta zer lortu nahi dugu? Egokitu egin nahi ditugu. Hau da, merkatuko balioak, merkatuko balioetara egokitu nahi ditugu, edo nolabaiteko proportzio bat gorde dezatela. Horixe lortu nahi dugu. Ondasun higiezinek, Bizkaiko eta Getxoko ondasun higiezinek antzekotasuna eduki dezatela beren balioetan merkatuan luketen balioekiko. Beraz, zer egiten dugu? Zerga tasa hori egokitu. Egokitu nola? OHZ edo IBI hori jeitsi egiten dugu, murriztu. Ideia zein da? Tasa desberdinak moldatzen dira erabilera desberdinetarako. Hori gauza garrantzitsua da, erabileretara egokitzea. Hirugarren tokian, aipatu nahi dut, proposamen honetan proposatzen dela progresibitatearen kontzeptua sartzea. Hau da, zerga hau, eta arau foralak horrela neurtzen du, progresibitatea sartu dugu zerga horretan. Beraz, bizitzeko, bulegoetarako eta kiroletarako diren ondasunetan kuota jakin bat ezarriko da. Hala ere, tasa areagotu hori higiezin guztien 2,49 bakarrik ezarriko zaie. Beraz, 187 neurri horretatik salbuetsita dago erabat. Laugarren lekuan, bizitoki gisa erabiltzen denean, hasierako zatiaren 4% bat murriztuko zaie 260.000 eurotik gorako balioa duten kasuetan. Eta bizitokin etxe bizitzen 84% ez du honen eraginik izango. Lehen esan dugun bezala, azken emaitza zein izango da, katastroko berrikuspenak ematen duena, hau da, 50% jaitsi egingo da, hori da logikoa. Eta bosgarren lekuan, aipatu nahi dudan bosgarren puntua zein da, rekaudazioaren areagotze hori, hau da, kaltetuko diren higiezin 2% datorrena, nora bideratuko da? Udal zerga politikaren progresibitatea, progresibotasuna areagotzeko izango da. Hau da, etxebizitza politika eta Getxoko politika sozialaren bideragarritasuna, iraunkortasuna bultzatzeko baliatuko dira, jasotzen denak. Hau da, hori eroste gaitasun handia dutenengan hobetze tasa edo eroste gaitasuna hobetzeko balio dezake, eta aldi berean progresibitatea bultzatuko dugu, bai, goi mailan daudenentzat eta eroste maila baxuagoan daudenentzat ere bai. Eta gero, zuzenketa batzuei aurkeztuko dira, eta hori erantzuteko esango dut, ordenantzaren efikazia eta eraginkortasun juridikoa kritikatu direla, salbuespen batzuk edo obari batzuk agertzen direlako, eta horiek aukerako gisa daudela jarrita arau foralean. Beraz, iruditzen zaigu, guri gogoetan gertatu zaigun gauza bera gertatu dela, hau da, kontua da, segurtasun juridikoa, efikazia, eta kontu horiek, batez ere efikazia, kontuan hartu behar direla, batez ere, salbuespenak zehazterakoan. Eta kontuan hartu behar dela zein den segurtasun juridikoa. Beraz, arau foralak baimentzen dituen salbuespen batzuk ez dira sartu gure proposamenean. Horiek dira gaur ekarri ditugun ordenantzaren 6 idea nagusiak. Mila esker, Ignacio, beraz, lehen azaldu da moduan, hasiko ginateke zuzenketen aurkezpen eta eztabaidekin. Beraz, Alderdi Popularrari dagokio euren zuzenketak aurkeztea eta eztabaidatu ondoren, bozkatu egingo genituzke. Eduardo Andrade, zurea da hitza. Muchas gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Arratsaldeon. Katastrazo delakoa, edo katastro kolpea iritsi zaigu Getxora, eta gainera hemen geldituko da. Badirudi izan ere bilduk hau bultzatu egingo duela. Gero azalduko dut zergatik gauden katastro kolpea ezartzearen aurka. Nik orain azalduko dut gure alderdia jarri dituen 3 zuzenketak
zein diren, nahi izan duguna da katastrokolpea nolabait leundu eta honek gure auzokideengan izango duen eragina arindu nahi izan dugu. Beno, lehenengoan hobari bat sartu dugu, aukerakoak diren horietako bat, arau foralean agertzen dira zein hobari ezar daitezkeen, eta guk kasu batean zergaren kuotaren 100% ezartzea jartzen dugu, hain zuzen ere, Algortako Portu Zaharrean dauden higiezinen kasuan eta Aldezarrean eta interes gune kulturalaren barruan dauden higiezinen kasurako. Beti ere, titularrak behartuta egongo dira fatxada eta beste elementu antzerako batzuk mantentzera. Algortako Portu Zaharrak baldintza horiek betetzen ditu, eta gainera iruditzen zaigu haren berezitasuna bultzatu behar dela, landu behar dela, eta zaindu iruditzen zaigu horregatik hobari hau ezarri behar dugula. Bigarren aldia da, salbuespen bat ekartzen duguna, Portu Zaharreko bizilagunentzako 100%aren kuotaren 100% salbuesteko, bizilagun horiei ezaie usten obrak egiten, arregulazio berezi baten menpe daude, eta horren bestez gainera oso leku berezia denez, horren leku simbolikoa denez iruditzen zaigu garrantzitsua dela, arau foralak hori usten digunez, hobari hau jartzea. Izan ere, diru asko da, hau Portu Zaharreko auzokideentzat. Pleno areto honetan, azken aldiz honetaz hitz egin genuenean, esan zen, honen ordez beste diru laguntza eta beste hobari batzuk ezarriko zirela, baina ez dira inoiz iritsi Portu Zaharreko bizilagunen gana, eta oraindik ere zerga hau ordaintzen ari dira. Bigarren hobari bat ere, proposatu dugu 140, hau da, zergaren zenbatekoaren 150. Hain zuzen ere, iguzkitik datorren energia baliatzeko instalazioak egiteko. Hau ere, aukera ematen dugu arau foralak, hau da, jabe komunitateetan obrak egin nahi badituzte, sistema iraunkorrak ezartzeko, kalderak aldatzeko, energia aurrezteko, adibidez pantalla solarren bitartez eta bar, laguntza ekonomiko bat ematen zaie. Hau da, guri iruditzen zaigu, zerga honen 50% ordaintzetik salbuestea ondo dagoela, mesede egiten diotelako naturari inguruneari azken binean. Arau hau Batzar Nagusietan onartu da, Bizkaian, eta iruditzen zaigu aplikatu egin behar dela getxon. Eta hirugarren zuzenketa. Beste hobari bat da, guk eskatzen dugu 150%an ezar dadila, hau da, zergaren zenbatekoaren 150%ko hobari bat izango da, hain zuzen ere, egoiliarrentzako udala aparkalekuen titular dinerentzako. Deno dakigu, getxon oso aparkaleku gutxi daudela hartuta egoiliarrentzat, erromokoa erdizpurdi beteta dago, beste leku batzuetan ere plaza hutsak ditugu, beraz pizgarri bat behar da, gero ere hitz egingo dugu honetaz, baina badirudik gaur goizean hitz egin dugunez, Manuel Gainzan, irekiko direla beste batzuk, Alango zen ere bai, beraz, iruditzen zaigu, pizgarriak jarri behar ditugula, jendeak emakida gisa garaje hauek hartu ditzan, epe luzeko alokairua da, eta ez da gainazal bat propietatean edukitzea, baizik eta garaje horiek epe luzeko alokairu gisa eskaintzen dira, beraz, IBIA edo OHZ ordaintzetik salbuesten baditugu, pizgarri bat izango da. Arau foralak beste hobari bat ere eskaintzen du Bizkaiarako, eta hauxe da, hain zuzen ere, egoiliarrentzako aparkalekuen titularrentzako da, eta horregatik proposatu dugu. Eskerrik asko. Kaixo, arratzaldeon berriro. Quizá podemos separar. Hiru emendakinak bereiztearren. Lehenik eta behin, 100%aren bonifikazioa edo hobariari dagokionez. Hori kokatu egin behar dugu, zer nahi dugu? Hau da, zer nahi dugu egitea? Inork OHZ ez ordaintzea kostaldean dauden 250 etxe bizitza baino gehiagotan? Hau da, udalerriko kostalde osoan dauden hori da, Alderdi Popularraren proposamena, hau da, hor dauden etxe bizitza guztiek ez ordaintzea. Iruditzen zaigu, hori ez dela zuzena,
eraikin askok badute babesa eta askok badute salbuespen osoa, eta hori guk eta hori proposatzen da hemen edatzea, nola ez? Guk hemen Portuzaharra hitz egin nahi izan bagenu, beste proposamen bat egin beharko genuke, hori gure ideia eta aurrekontu proposamenean ere horrela aipatu da, nahi duguna da jendea behartuta baldin badago obrak egitera, da, adibidez, etxeen fatxadetan adibidez egin behar badira, noiz eman behar da obaria, obra egiten denean, ezta? Horrelaxe jokatzen dugu. Horrek zentzu gehiago du eta gainera askoz ere eraginkorragoa da. Horixe da enmendakin horri ematen diodan erantzuna. Eta iruditzen zaigu titularraren bila baino ez zaretela ari. Beste emendakinei dagokienez, hau da, beste obari bat proposatu duzue, hain zuzen ere, aprobetxamendu termikoaren kasuetarako, eta gauza bera gertatu daiteke, edo antzekoa izan daiteke, emakiden kasuan, hau da, garajean, aparkalekuen emakiden kasuan, ezta? Hor, efikazia edo eraginkortasuna da kontua. Ibiaren 50% ez da bideratuko hortara. Hau da, horrek ez du inor bultzatuko garajea hartzera. Hor, emakidadun garenok, nola ez, ibia ere, garajearen OHZ edo ibia hori, ordaindu egin behar dugu, nola ez? Egia esan, sarbidea edo garaje horietara iristea ez da kontua, ez da arazoa, bestela horrela planteatu beharko litzateke. Eta gainera, enmendakinean gainera askoz ere gauza gehiago zehaztu beharko lirateke plenora ekarri ahal izateko. Eta bestain beste, gertatzen da, energiaren eta eguzki aprobetxamenduaren kasurako. Etxebizitza guztiek bete behar dute eraikuntzako araudia behartuta daude, beraz, guk ezin dugu pizgarrian dirik eman. Eta gainera, zenbatekoa, hau da, 150 hori ez da pizgarria, ez da nahikoa. Ez du horrek bultzatzen lan horiek egitea. Eta hemen gainera, segurtasun ez juridiko ere badago. Hor, askoz ere gauza gehiago geratu behar dira, arau foralean gauzaz askoz ere mami gehiago dago. Eta beraz, ez dut esaten, ez dugunik denborarik honetan lan egiteko, baina kontu hau ez dago aurkeztuta eta askoz ere gehiago landu behar dira. Gainera, zalantza ditugu, horregatik ez dugu hori aurkeztu, horregatik ez ditugu obari horiek aurkeztu, eta ez dakigu efikaza izango ote den. Duda, zalantza sakonak ditugu, beste momentu batzutan iruditzen ikusi delako, honelako obarien eragina nahiko mugatua dela. Beraz, iruditzen zaigu beste bide batzuetatik joan behar dugula halako kontuak bultzatzeko. Horixe da nire erantzuna Alderdi Popularraren emendakinei. Ibon Rodríguez. Arratsaldeon. Ezin ukatu Alderdi Popularra tematia dela bere proposamenetan, eztabaida hau komunikabideetan hasi zen gezurretan, eta hemen plenoan gezurretan segitzen du, eta Bizkaia mailan erabili duen terminoa sartu behar zuen hemen nola edo hala, eta katastrozoa bota du, katastrozoa eta horri ere EH Bilduri ez dakiz leporatu zaion. Katastroaren berregituraketa edo berreguneraketa jakin badaki Alderdi Popularrak, aldundian batzar nagusitan egin den prozesu badala, ez daukala zerikusirik udale honekin, eta prozesu horrekin ez ratozela bat ere ados, batez ere egin den moduan, eta ez katastroaren berreguneraketa berean. Baina PP bere horretan segitzen du, eta horretik abiatu nahi da. Baina PP ez du, gezurra esaten duenean ez du, gezurra esaten jakin ez dakielako gauza zelakoa diren, baizik eta jakinda ere olako gauzak esaten dituelako. Eta kasu hori gertatu zaigu, adibidez, Portuzarrekoa. Portuzarrekoa, gure ustez, agian Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkaria oso leuna izan da, ez da? Portuzarrekoa aitzakia besterik ez da. Portuzarreko eskariaren atzean, eskatzen dana, da zugazarteko etxeetara
obariak esartzea. Portuzarreko eskariaren atzean eskatzen dana da herri honetako aberatzenei obaria jartzea. Hori bai, horretarako bideratzen dana da Portuzarreko pantaila bilatzen du Alderdi Popularra. Jakin badakielako herri honetan babestuta dagoela dala kostalde osoa, ez Portuzarra bakarrik. Beraz, aurkeztu duen proposamena aurkeztuta dagoen moduan, bai, Portuzarrekoei ekarriko lieke olako obari batzuk, baina batez ere ekarriko lieke obariak hor Ereaga ondoan eta Zugazarteko etxeetan ikusi dituzuen guzti horietan. Eta antzeko zerbait gertatzen zaigu eguzkiaren energia aprobetxatzeko bonifikazioarekin. Eta nondik eta PNV-ren eskutik etorrita. Beraie jarri zioten eguzkiari zerga deitzen dioguna guztiok, deitzen diogun zerga hori, eta orain olako obari batekin etortzen dira. Beraie jarritako zerga horrek nazioarteko prentzan ere txantxa gaia izan zen. Eta bukatzeko aparkalekuak. Nik ez daki zehazki zenbat ordaintzen den olako aparkaleku batengatik. Gutxi gora bera kalkulatzen dut 50 euro jota izango direla urtean. Pepek nahi du 50 euro ordaindu beharrean 25 euro izan daitezela. Kontutan izaten badugu nun dagoen kokatuta, agian errezibua 6 eurotik berakoa baldin bada ez da kobratzen. Orduan, benetan, ez dugu uste horrelako inolako laguntza egingo liokenik. Agian gutxiago gertatzen dara aparkalekuekin, da agian horrelako konzesio bat lortzeko 18.000 euro edo gehiago ordaindu behar direla. Eta hori da benetako ezia. Ez da bakarrik ez da ezia aparkaleku bat eskuratzeko ibiaren truke 50 euro edo olako zerbait ordaintzea. Beraz, ez dezagun benetako olako neurri populistak honea ekarri, eta bestalde, Pepek esaten ez duena, da obari horrek ere onura egingo liokela udal aparkalekuak konzesioa izan da hoien alokairua txandakan kudeatzen duen enpresari. Horri egingo lioke benetan obaria. Horrek baldin badauzkalako bere gainean, horre badaukalako berezkuetan udal aparkaleku osko eta horretan bai nabarituko litzakela obari hori. Beraz, gutxiago, propaganda gutxiago eta seriotasun gehiago eskatuko genioke. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Santiago Sainz. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, para comenzar me gustaría darle las gracias. Hasteko, eskerrak eman nahi nizkieke EAJ taldeko bozeramaileari, onartu duelako 150 bariak ez duela zertarako balio. Eta ordenantza fiskalean proposatzen den zuzenketa horrek ere ez duela zertarako balio, beraz, gehiago handitu beharko litzateke, eta zuek, foru aldundian dituzuen orderazkariai esan behartzen nieke portzentaje hori 80% igotzea, hori litzateke idealena, horrela alokairu sozialeko etxe bizitzetan adibidez. Alderdi Popularraren zuzenketei dagokienez, guk beste batzuk ekarri ditugu, neurri batean antzekoak dira, baina landuagoak dira, batez ere alderdi juridikotik. Baina, iragarri nahi dugu, aurkeztu zuen lehen zuzenketari dagokionez, Portuzarraren osotasunari dagokionez, uste dut akats bat egin duzuela, ez zaretela konturatu. Gauza garrantzitsu batez Zugazarte etorbidetik, ia Portuzar osoa hartzen duela, eta Getxoko hirigintza planean eta 89/2001 ordenantzan agertzen da. Behar bada ez duzue begiratu, baina han lurralde, horretan, lurralde berezi den aldetik etxe bizitza guztiei 100% obaria aitortzen zaie. Beraz, kaltea etorriko litzateke zuen zuzenketa horretatik eta arduragabea litzateke zuen aldetik. Hala ere uste dugu zuzenketa honen funtsa ona dela, baina ezin dugu hala ere babestu.
Eguzki energiaren aprobetxamenduarekin lotutako zuzenketa guk antzeko bat ekarri dugu, baina bakarrik hasiera batean horrelakoak ezartzeko obligazioa ez daukaten eraikinei dagokienez. Zuek abokatuak eta badituztenez, ez legoke gaizki zuen zuzenketak indarrean dagoena araudiari egokitzeko. Hori bakarrik nahi nuen esan. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. ¿Qué decir? Comprendemos. Guk ulertzen dugu talde bakoitzak bere zuzenketak ekartzea. Guk albalin badugu ere aipatuko dugu gero, gure zuzenketak interbentzioaren filtrotik pasa da eta erabaki dute kutsu politikoa duten erabaki horiek ekonomiko bihurtu dituzte. Guk uste dugu hauek politikoak direla eta guk alderdiok proposatzen dugun hori kalkulatzeko daudela teknikariak, guk ez dugu informazio hori eskura izan eta zentzugabea iruditzen zaigu guk doiketak egin behar izatea ezin baitugu hori egin taldeetatik. Hori esan da, Alderdi Popularrari esan nahi genioke guk taldetik ez dugula energiarekin lotutakoak haiek esaten dituztenak ulertzen. Eguzkiari zerga bat jarri zenioten eta uste dugu horrek ez duela errazten hemen esaten dena. Gainera, gune historikoei buruz esaten duzuena, behar bada arrazoi duzue, baina Portu Zaharrari dagokionez hor itxaron beharra dago. Ikusi beharra dago, zer egin dezakegun alderdi horrentzat onura ekartzeko. Zergaitik zabaldu hain zonalde handi batera, ze behar bada horrek onura hori merezi ez zuten etxe batzuk aterako lirateke irabazten. Behar bada Portu Zaharrean eta egokia litzateke hori egitea, baina momentuz behintzat hobea da ari deklarazio hori egiten den arte itxaron eta hori izan baino lehen ez dezagun zonalde zabalago batera edatu. Hobe da zurtziaz egitea proposamenak. Ze bestela gainerako taldeoi oso zaila egingo zaigu alde jartzea. Aparkalekuen emakidari dagokionez, harritu gara EAJak eta PSEek akordio bat lortu dutela getxon aparkamentuei dagokionean. Behar bada zuentzat oso ondo egongo da, baina guk orduan ez dugu lertzen zertara datorren proposamen hau, eta ez da ere gero ondoren aztertuko dugun mozioetako bat. Mila esker. Eduardo Andrade. Cuando se habla... Obarien eraginkortasunak zalantzan daudela, gaur gauza batzuk ez ditugu guk asmatu. Bizkaiko batzar nagusiek zehaztu dute obari hauek eraginkorrak izan daitekela, ez gara gu izan. Batzar nagusiek esan dute hau eraginkorra izan daitekela, ibia Bizkaian, ibi horri obari bat jartzea. Ez zuen alderdiak onartu du hori. Orduan, etzazue esan zuen alderdiak onartzen ari den horren gainean zalantzak dituzela, bestela Sabinetxean atzera botako dizuete gero. Eta grazia egiten dit, bildu ikustea alako indarrez EAJ babesten. Gainera, bere idearioaren kontra dauden kontu batzuetan. Portu Zaharreko laguntzak, orain dela urte batzuk ere ekarri genitun eta EH Bilduk atzera bota zituen. Orduan hitz egin zen diru laguntzak eman behar zirela, baina diru laguntzaiek ez dira sekula iritsi. Gero, esaten zaigu, Portu Zaharra aberatzen etxea kokatuta dauden zonalde batean kokatuta dagoela. Eta orain, errurik ez daukan akordaindu beharko duela. Orduan, zer egin behar dugu? Orduan, udal honek gune hori, inguru hori aldatu egin behar luke. Baina ez, araudiak dio zerga ordenantza berariazko baten bidez erregulatu behar dela hori. Portu Zaharreko bizilagunek izango dute gero
ordaindu behar hori, ez da, 18% hori. Gero, protestan etortzen direnean, guk azalduko diegu gauzak nola izan diren. Aparkalekuei dagokienez. Berriro diot, ez dugu guk asmatu, diputazioak esan du. Jendeak energiari dagokionean diruari begiratzen dio. Eta ibiren bidez aurreztu balin badezake behar bada inbertsioren bat egitera animatuko da. Ze jendeak diruari begiratzen dio. Gure ustez horrek pizgarri modura joke dezake. Horrela jendea eguzki plaka jartzera animatuko litzateke. Eta aparkaleku plazei argi dago, erabateko porrota dagoela Getxon, bertakuntzako garajeetan. Batzuk itxiak, besteak alangon irikiko dira. €50 dinero, 50 euros pa un... 50 euro bizilagunentzat asko da. Ignacio Iriarte. Bueno, parece que sale un debate paralelo. Eztabaida paralelo bat sortzen ari dela dirudi eraginkortasunari dagokionez, eta etzen hori nire asmoa inondik ere. Batzuk derrigorrezkoak dira eta aurreikusita daude, eta aukerakoak direnetako batzuk ere bai. Santiagok ondo aipatu du, adibidez, utzi dauden etxe bizitzei buruz, edo etxe bidei lagatzen zaizkion etxe bizitzei buruz, alokatzeko, hortxe daude, horiek ere. Eta, karo, badakigu, horren eraginkortasuna mugatua dela, baina, bueno, naiz eta aukerakoak izan, obari horiek, guk beti defendatuko ditugu, ze guk uste dugu beharrezkoak direla, baina eraginkortasuna mugatua dute, ordaintzeko moduak berak ezartzen duelako muga. Ze, ibiren bitartez, aurrezki handi bat, egia da, ezin da lortu. Eta, bueno, baina gainera, badaude hainbat gai juridiko eta tekniko aztertu beharrikoak. Ez da bakarrik diru kontuak, etxebizitzarekin lotutakoa argi dago, baina etxebizitza politika zabal batez lagunduta etorri behar da. Eta poliki-poliki ari da forma hartzen, eta ari da babesak lortzen osoko bilkuran. Beraz, oso ondo lotzen da ideia horren barruan. Besteak lehen ere esan dut, asko zurrunago ezin da joan gaia. Txefolanda? Eskerrik asko. Cada vez que... Ibiz entzuten dudan bakoitzen, irudipena dut, nola baiteko, bestakit, printza txarra edo daukala ibionek, edo sormena bultzatzen duela hori, zuzenketak eta exentzioak eta horrelakoak modu, sortzailean bilatzen dituela jendeak. Gero beste zerga batzuk badaude, hainbesteko eztabaida pizten ez dutenak. Ni pixkat harritu egiten hau, kontu honek, ze hau behin eta berriz gertatzen da. Adibidez, Andradek eta Alderdi Popularreko jendeak zuzenketak proposatu ditu, baina Gasteizen Marotok 140 igotzea proposatu zuen, horrela, zuzenean. 140. Eta hemen berriz, azken 30-40 urtetako balio katastralak eguneratzea besterik ez da egin, ezta? Baina Inaxiok hau izan balu, ez dakit, fusilatu ingo zenuteken euskal ozen materialekin. Eta berak igoera hau planteatu zuenean, esan zuen, hiritarrek ordainduko dute urte hauetan aurreztu dutenak. Zenbait balio katastral barregarriak dira, eta esperientziaz, eskarmentuz dakit. Ni bizi naizen lekuan, bizitzeko kalitate egokiak dira, etxe bizitza zahar batean bizi naiz, baina reformatuta dago, etxe tresna guztiak ditu, baina balio katastrala 73.000 euro ingurukoa da. Eta Inaxiok esan du, kasu batzuetan jetxe ingo dira, balio katastralak, beste batzuetan igo. Gainera, irizpide hau, neurri batean, progresiboa da. Batzuk, muga 260.000 eurotan jarri dugu. Eta kasu hoietan, pixkatxo bat igoko diegu.
balio katastral honek 260.000ko balio katastrala dauka 300 metro karratuko etxe bizitzak edo handikoak. Edo bestela, Portu Zaharreko etxe bizitza monumentu erako horiek, ezta? Inaziok esan du, baita ere, Portu Zaharrean badagola 185ko obari bat. Kasu zehatz batzuetan. Baina gaur, bozkatzera dakargun arau honetan, aurrikusita daude exentziorako 12 arrazoi. Barneratuta. Arau horretan bertan. Beraz, 12 exentzio arrazoi dira. Jabetza publikoa, elkarteak, Eliza Katolikoa, Gurutze Gorria, EHU, eta horrelakoak. Eta gero badaude beste batzuk, esentzioak, baina eskabidez. Adibidez, monumento baldintza izatea, edo monumentu gune bateko parte izatea, eta horrelakoak. Hoiek esentzio osoak lirateke, baina gero obariak ezartzen dira 150ak, babes ofizialeko etxeetan, Santiago aipatu dituen kasuetan, eta gainera, orain dela hilabete batzuk onartutako aurrekontuan 150.000 euroko partida bat onartzen zen diru laguntzetarako. Onuradunak izango liteke familiak, pertsonak edo taldeak egoera ekonomiko zailean leudekenak ibi horri aurre egiteko. Zeguk obariak eta insekzioak onartzen jarraitzen bali badugu, hemen inork ez du ibia ordainduko. Ibon Rodríguez. Bai, laburrean, gure ideologiaren interpretazioa Andraderen esku utzi behar dugun egunean mesedez abizatu, ze beste zeregin batzuetarako dedikatuko gara. Laburrean, Portu Zaharrean hainbeste kezkatuta baldin bazaudete aukera izan zenuten arestian zuek hainbeste gaitzatzen duzuen akordio hori, eta Portu Zaharrerako hainbat obari eta hainbat hobekuntza sartu ziren horretan, hori babesteko, eta agian etorkizunean izango duzue, orain ja PNV-rekin ere zuek akordioak egiten dituzuenean, ja igual agian ez duzue bestea horren beste ikusiko, horren txartu ikusiko. Eta gauzak bai iruditzen zaigula oso garrantzitsua dela, eta da, eztabaida batean sartzen garenean, gezurretan ez ibiltzea. Portu Zaharreko ibiaren erreziboa, eta hori horrela da, ez da igoko 118. 118 igoko da katastroa. Baina tipua beste bat izango denez, ez da igoko 118. Beraz, esan dizagun gauzak diren moduan, eskerrik asko. Edo Andrade, azkenengo txanda. Azalpen txandan, beste azalpen batzuk emango ditut. Uste dut gauza batzuk ez direla ulertu. Txefo berriz esango dut. Araudiak aukerako obari batzuk finkatzen ditu. Guk ona ekartzen ditugun hiru horiek, hor txertatu daitezke, baina ez balima gaude ados, ez da zer gertatzen. Guk baiezkoan gaude, besteak ez ezkoan. Bakoitzak berea defendatuko du. Eta gauza batzuk diputazioak zehaztuta daude, baina guri utzi digun tarte horren barruan gauza batzuk aplikatu nahiko genituzke. Ona hiru ekarri ditugu. Bakoitzak egingo du zergatik ez dituen babesten guk etartekoak. Guk babesteko arrazoiak eskatuko ditugu. Ta uste dugu Portu Zaharrak merezi duela sekzio bat. Gune zabalago baten barruan sartu dagoela, bai, egia da, baina berdin da. Portu Zaharrari laguntzeko kreditu gehigarri guztiak babestu egin genituen. Guk kreditu gehigarri hoiek, kasu guztietan, babestu egin genituen Portu Zaharrari lotuta. Uste dugu jendeari lagundu beharra dagola leku horretan, eta energia probesteko berrikuntzak egitea garrantzitsua litzatekeela.
Batzar nagusietan ezarri zen, epe luzerako alokairuetan, kasu batzuetan, etzela ibia ordaindu behar. Eta guk ere hala uste dugu, garaje partzela baten jabe zarenean, bueno, etzara horren jabe alokairuan daukazu, naiz emakida hitzarekin azaldu kontu hori. Zergatik kasu horretan ibia ordaindu? Guk horrela ulertzen dugu. Ez zaudete ados? Bueno, ez da zer gertatzen. Atzera botako dituzte eta listo. Mi esker. Inork ez bali, bai, Santiago González. Bueno, no puedo... Ezin txanda hau erabili gabe utzi. Uriarte jaunak, EAJ-koak, esan du, bueno, ez dute esango ibiz ordaintzen dena asko edo gutxi dan. Baina gogoan izan behar litzateke orain dela 3 hilabete udal zerga eta tasa batzuk igo zirela. Eta honi gehituta, bueno, Getxoko biztanle guztien, bueno, bizkarrean zama astunago bat dela hori dena. Alderdi Popularrak ere ez ditu bere ordenantzan proposatutako tipuak aldatu eta seguraski babesak lortuko ditu. Inés Uriarte. Bueno, zenbakiak zehazteko 2,05 euneko 2,05 da urtean eta erreziboko. Hori da batez besteko igoera ibian. Eta zuk orain dela 2 osoko bilkuratan egindakoan, bueno, 12 zentimo, 12 euneko, 20 horrelako zerbait aipatzen zen. Nik esan nahi dut, bueno, 3 euro, azken fian hori izango litzateke gure proposamenean, 3 eurokoa ez da ikaragarria eta udalaren bueno, egoera ekonomikoa hobetzen lagunduko luke. Uste dut nahiko azalduta dagoela, horiek dira kantitateak. Beraz, Alderdi Popularrak osako zuzenketak bozketara bideratuko ditu. Jungo gara zuzenketaz, lehenengoa hain zuzen ere multzo historikoetan eta gune kulturaletan eta bar kokatuta dauden higiezinei aurkeztu nahi dute edo aplikatu nahi diote euneko obaria, horretaz bozkatuko dugu, hain zuzen ere 17.356 zenbaki duna, registroan aurkeztuako zenbaki dunarekin, beraz, zuzenketa honen alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos guk Getxo, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta guk Getxo beraz bertan behar geratzen da. Zuzenketa, bigarrena, EH Bildu, bai, zanur? Bai, ez da? Bigarrena, izango litzateke, iguzkitik datorren energiari buruzko instalazioetaz aurkeztuako mozioa, zuzenketa hain zuzen ere 17.300 eta 58 zenbakiarekin erregistratua izan dena, beraz, zuzenketa honen alde, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, guk Getxo, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu, beraz, bertan bera, geratzen da zuzenketa, eta azkenengoa, obari bat aurkezten edo proposatzen duten, Alderdi Popularren aldetik, euneko 50-koa, hain zuzen ere, udal aparkalekoei aplikatzeko, 17.300 eta 59 zenbakia daukala registratik pasauta. Zuzenketaren alde, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, guk Getxo, zuzenketaren kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu, beraz, bertan behera geratzen da zuzenketa hau ere. Eta, beraz, zuzenketekin jarraituko dugu, kasu honetan EH Bildu aurkeztutakoa, berari dagokio azaltzea eta defendatzea. Ibon Rodríguez. Bai, maiatzaren 18ko 4/2016 foru arauak 10.8 artikuluan aurreikusitako aurrekariari helduz Getxoko ondasun higiezinen gaineko araudian honako xedapenak barneratzeko eskakizuna egiten diogu udalbatzari.
8. puntua errekargoak atalean, 11. artikulua bat, ondazun higiezinek bizitegi erabilera dutenean eta subjektu pasiboaren edo 3. ohiko egoitza ez direnean 3. kasuan errentamenduz edo lagapenen bidez udalak 50% errekargoa ezarriko du zergaren kuota likidoaren gainean. Errekargoa, zerga honen subjektu pasiboa exigituko zaie haren sortzapena zerga sortzen den une berean gertatuko da eta urtero likidatuko da kuotarekin batera. 2. puntua, artikulu honen ondorioetarako bizitegi erabilia ez duten edo subjektu pasiboaren edo 3. ohiko egoitza ez direnak izango dira, getxoko esetxe bizitzan utzen erroldan jasotzen direnak. Eta zerapen iragankorra, araudi honen 11. artikuluan jasotako ondasun higiezinen gaineko errekargoa aplikatzen hasiko da, getxoko udalak etxe bizitza utzen errolda indarrean sartzen den unetik aurrera. Jakina da, aspaldi ari garela etxe bizitza utzen gaineko errekargoa jartzea. Egia esan behar dugu ere, arau foralak nahiko motz geratzen dela, guk batzar nagusitan errekargoa 150%koa izan barzela aldarrikatu bai genuen, baina behintzat ematen zaizkigun aukera horri heldu nahi diogu. Eta egia esateko ez dugu uste zuzenketa honek lehen une batean diru zarrera nabaria suposatuko dugunik, baina adierazgarria izan daiteke eredugarria eta hori da bilatzen duguna. Bestelako etxe bizitza politika egin behar da, etxe bizitzaren funtzio soziala aintzat hartzen duena eta etxe bizitza legeak egiten duen moduan. Etxe bizitza hutsa izateak gizartearen kalterako da, arrazoi asko egon daitezke haien atzean egia da, baina tartean espekulazioare egin daiteke. Batzuk jabego pribatuaren eskubidea aipatu dezakezue, eta aipatuko duzue, eta hala aipatu dituzte askotan. Baina ez gaude orain horren inguruan eztabaidatzeko, baina norbanakoen eskubideek muga izan behar dute besteen eskubideetan, eta zentzu horretan guretzako etxe duin bat izateko eskubideak lehentasuna izan behar du. Horregatik eskatzen dugu gainkarga hau ezartzea, jakin badakigu ere lehenengo momentu batean arazo tekniko batzuk sortu ditzakela, baina gure ustez garrantzitsua da oso gainkarga hau jartzea eta pausuak ematea bide horretan. Eskerrik asko. Esker. Beste norbaitek? Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, decir que... Guk taldea erabat ados gaude EH Bilduren proposamen honekin. Gainera, batzar nagusietan antzeko proposamen bat egin genuen. Eta badakigu, emaitza negatiboa izan zuela, baina, besteaz gain nahi genuke aintzat dadila etxe bizitza bat hutsik dagoen edo ez erabakitzeko faktore bakar bati etzaiola begiratu behar. Etxe bizitza gutz bat daukaten pertsonentzat behar bada, erroldatze kontuengatik baldin bada, bertan errolda dezaketen norbait eta errekargo hori itzuri egin. Orduan, pentsatu beharra dago, nola lortu hori ez gertatzea. Ez dezatela biderik aurkitu etxe bizitza hutsik izaten jarraitzeko. Eta horrela, etxe bizitza berriak egin ordez, dagoeneko eginda dauden eta utzi dauden hoiek aprobetxatzea lortu behar genuke. Beraz, erabat ados gaude proposamen honekin, baino nolabaiteko kontrol bat jartzea eskatuko genuke hutsik dauden etxe bizitza hoien gainean, eta nahi genuke neurria abian jartzen denean, kontrol horrekin jendeak itzuri egitea saiestea. Eduardo Andrade. Señor alcalde, gaur ona osoko bilkurara datorren katastro kolpe honek Bilduren propina bat ere badakar, tipua 0,75 igotzea. Eta gainera, orain beste errekargo bat. Eta guk honelako errekargurik ez dugu onartuko. Zer ulertzen dugu etxe bizitza hutsaz. Adibidez, udan
gure herrira datozen pertsona hoiei errekargo hori aplikatuko diegu? Adibidez, gazte bat Madrilera joan behar danean, lanera edo Europara, eta etxea utzi ikusten duenean, berari aplikatuko diogu errekargo hori? Edo erresidentzian ingresaturik dagoen adineko pertsona horri kobratuko diogu errekargoa? Bere etxe bizitzaren gainean? Edo duela gutxi hildako baten kasuan, edo, oinordekoak ez dituztelako gauzak garbitu, etxe bizitza horri errekargo aplikatuko diegu? Ehuneko 50% errekargo hau ez dago behar bezala justifikatuta, arrazoituta eta argituta, eta ezin dugu gaurko egunean horrela onartu. Kode Iturben. Bai, arratsalde on guztioi. Guk Bilduren zuzenketari kontrajarria bada ere ezetz erekitzailea eta konprometitua emango diogu. Egia da arau foralak etxebizitzan gaineko errekargo hori ezartzeko aukera ematen dietela udalei, eta gobernuko talde politiko hauen asmoa litzateke neurri hori ondo aztertzea eta adostasun batetara ailegatzea, beti kontutan harturik arau foralak ezartzen duen markoa. Hau da, tartea eta askatasuna dagoela errekargo horren portzentaia zehazteko beti 50%-aren topearen barruan. Arazoak arazo, etxebizitza politiken inguruan aurretik eman beharreko pausuak daude. Gure ustez, modu eraginkorrean neurri horrek behar duen emaitzak izan ditzan, eta batez segurtasun juridiko nahikorekin aritzeko besteak beste udal etxebizitzen errolda eta katastroaren erroldak ez datozelako bat gaur egun, eta aurretik egin beharreko lan bat dagoelako. Hau da, datu baseak gurutzatu eta oinarrizko datuak bateratuak izatea. Hortarako konpromiso hartzen du gobernu taldeak lan hori burutzeko. Eta bigarrenik, Bildurekin adostuta daukagun etxebizitza utzen errolda egitea. Nahi eta nahi eskoa ikusten dugu errolda hori izatea, modu egokian, etxebizitza utzen zerrenda izan eta horrela datu objektiboagoak erabiltzea. Honetarako, gobernu taldeak behar diren baliabideak martxan jarri ditu dagoeneko. Adibide bat jartzearen Donostian gertatutakoa aipatzekoa da, bere garaian etxebizitzen gainean 12.300 etxebizitza utz aurrekusi ziren, eta depurazio izan ondoren gaur egun 2.800 etxebizitz utzetan gelditu da errolda hori. Hau da, adibide gisa jakiteko depurazio hori egin ondoren zelako errealitetera jaisten garen. Horren ondoren, beste datu guztiak kontutan hartuta, hau da, ordenantza bere osotasunean berrikusita, progresibitatearen irizpidea horrean izan da, eta berden azterketa egin ondoren, 2018ko ibiaren ordenantzan ipatutako errekargoaren inguruko akordioaren emaitza sartzeko konpromisoa hartzen dugu gobernu talde bezala. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek. Ibon Rodríguez. Bai, argitasun batzuk bakarrik. Eskerrik asko gukeri eta egia esateko zalantza hori izan dugu, baina bai sartu dugu emendakinean, bai sartu dugu aipamen bat zuzena etxe hutsen erroldari buruz, eta etxe hutsen errolda adostuta daukagu egingo dala etxe bizitza legeak jarritako irizpideen arabera, beraz hor badagoela irizpide sartze batzuk. Eta egia da ere, iruzurra egitea ere hor dagoela, baina agian beste bide batzu bilatu beharko direla iruzurra egiteko. Bestetik, gobernu taldeari, hala bada, hartzen dugu egindako promesa hori eta horrekin egingo dugu lan, aurre egiteko hori argi dagoelako emendakin hau ez dalateako. Eta Alderdi Popularrari ere, egia esateko ez genuen espero beraien baietza inondik inora, ez dugu espero ezertan, baina aipatu dituen errekargoari egin daitezken obsesioen inguruan ere hitz egiteko prest gaude. Beraz, beraiek horren inguruan hitz egiteko prest daude eta gobernu taldeak esan baldin badu hori etorkizunean ezar daiteken zerbait edo datorren urtean ezartzeko konpromiso hartzen duela, ikus dezagun Alderdi Popularrak ere horretan lan egiten duen edo horretan orain aitzaki bila ibili denala ez. Eskerrik asko.
Santiago Sainz. Bueno, nosotros... Bueno, guk beti saiatu izan gara kudeaketan laguntzen. Hau da, bizigune planeko etxe bizitza hutsak hor kudeatzen lagundu nahi izan dugu beti. Duela hainbat osoko bilkuratan ikusten genituen azken zentsuarekiko 3.000 inguru ero daudela. Aurrekontuen ondoren adostu genuen egingo genuela lainketa berri bat eta zenbaketa berri bat jakiteko zenbat etxe bizitza huts dauden, eta guk ezin dugu zuzenketa hau babestu, EH Bilduren zuzenketa. Zergatik, iruditzen zaigulako modu egokia guk eskaini duguna zela. Hau da, bizigune plana hobetu udaletik, eta honela, bultzatu beharko genukela araudia eta Eusko Jaurlaritzaren plana. Gainera, iruditzen zaigu Foru Aldundiaren bitartez obaria hobetu beharko genukeela, OHZ-aren obaria, 150 ingurura mugatua gelditu da, eta guk 190 nahi genuen. Puntu honetaz gain, ni gainera harrituta nago, iruditzen zitzaidan hau aurrera aterako zela, EH Bilduren proposamena aurrera aterako zela, eta iruditzen zitzaidan guken babesa edukiko zuela osoko bilkuran, eta gainera EAJaren babesa ere edukiko zuela. Zergatik esaten dut hau? Arau foralaren proiektua daukat hemen, eta hemen aipatzen da gainkarga hori, eta arau foralean aipatzen da 150ko gainkarga hori, bai, eta ezin izan dut akta aurkitu, hau da, bozketak ezin izan ditut ikusi, hau da, Alderdi Sozialistaren eta EAJaren emendakina nola bozkatu zen ikusteko. Hemen, gainera, nola baiteko kaosa dago. Orrialde honetan, zer katearen orrialde honetan ikusten da, badagoela proposamen bat 150ko emendakinari dagokionez, eta oso harrigarria da ikustea oposizioaren gainerako alderdiak kasu hartan abstenitu egin zirela. Javier Ruizek garai hartan Alderdi Popularraren ordezkarizenak ere hala egin zuen, eta beraz uste nuen aurrera aterako zela, eta pozik gaude, beraz, eskerrik asko denoi, eta guk kontra botako dugu. Beste norbaitek? Beraz, bozketara pasatzen gara, zuzenketaren alde, EH Bildu eta guk getxo, abstentzioak, kontra, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz, bertan behera geratzen da zuzenketa. Eta pasatuko gineteke beste zuzenketei, zuzen ere, Ciudadanos Udal talde politiko taldeak aurkeztutako zuzenketei, eta Ciudadanoseri dagokio azalpenak ematea. Idazkari jauna, irakurtzea zuri dagokizu edo taldea berak irakurri beharko luke, ezta? Nik uste taldeak irakurtzen duela. Ez, lehengoan nik uste ez duela irakurri azaldu egin duela bakarrik, baina nahi balduzu irakurri zure eskubidea da, noski? Nahi duzu moduan. Enmienda a la ordenanza fiscal reguladora del impuesto. Ibiaren ordenantzarekiko zuzenketa, zioen azalpena. Emendakin honen bitartez, nahi dugu presio fiskala kendu saltzaile txikien gainetik eta herritarren gainetik. Krisiaren eraginak nozitzen ari baitira. Tokian tokiko merkatarien margena ere areagotu nahi dugu, eta kaleko herritarrek diru gehiago dukizetela hartara ondasun eta zerbitzuetan gastatzeko, eta honela getxoko ekonomia hobetzeko. Horretarako erabaki proposamen hau aurkezten dugu hemen. 5 minutu dituzu, Bakarrik? Dena irakurtzeko? Hori adostu dugu sartu baino lehen. Bale, eskezkat. 2 minutu dituzula... Ez que pentsatzen nuen emozioak bezala egingo zela esplikazioa. 5 minutu azaltzeko. Nahi baldin baduzu irakurri... No, entonces no. Baina nik azalduko nituzke eta... Sí, hobeto. Bueno, básicamente, como he ido adelantando... Aurreratu dudan moduan, gure
emendakien helburua da tokian tokiko merkataritza bultzatzea eta getxoko auzoki dei laguntzea. Iruditzen zaigu haiek ari direla krisiaren eraginak nozitzen, presio hori jasaten. Gainera, asko areagotu zaie, orain arte ere, udala honen aldetik, beste hainbat zerga igo egin direlako, joan dena udala aurrekontuetan halaxe egin zen, eta iruditzen zaigu ordua dela, presio fiskal hori nolabait lasaitzeko. Eta horregatik, aurkeztu dugu zuzenketa bat, zerga tasak hobetzeko, eta horrez gain, hobari batzuk aurkeztu ditugu, eta horietan zentratu nahi dut. Iruditzen zaigu, ondasuna, naiz eta pribatua izan, zaindu eta mantendu egin behar dela. Getxo, 12. mendean eratu zen, eta gauza gutxi gelditzen zaizkigu, orduz geroztik, ondarea mantentzeak dirua kostatzen du, eta hala ere, erraztasunak eman behar zaizkie jabei, hala egin dezaten. Eta belaunaldi ondare hori transmititu izan dadin. Gainera, toki askotan ikusten ari gara hori ez dela gertatzen ari. Gainera, guk hemen aipatu dugu beste hobekuntza bat, beste hobari potestatibo baten araudi foralean aukerako gisa agertzen zen beste hobari baten hobekuntza, hau da eguzkiaren aprobetxamenduarekin lotuta, iruditzen zaigu garrantzitsua dela, Getxoko hiritarrak honen onura jaso dezakete, eta gainera alor horretan duten zerga presio ere arindu egin dezakegu. Bestalde, udala parkalekuei dagokienez ere, beste beherapen bat proposatu dugu, ondasuni ezeinen zergan, iruditzen zaigu honela, gauzak hobetu ditzakegula, ez dugu dirua bildu beharrik, biltzearen bakarrik, baizik eta zerga presio hori arindu behar dugu hartara, hiritar horiek diru gehiago eduki dezaten, eta, hala, hori baliatu dezaten erosketetan, edo zerbitzuak, gure udalerriko zerbitzuak baliatzen, eskerrik asko. Ignacio Iriarte. Kaixo, arratsaldeon. Eduardo ya tiene relevo. Eduardok badu erreleboa, iruditzen zaite Santiagok bere diskursoa kopiatu egin diola, zerga presioa izugarria dela, eta bar. Nik ez dut errepikatuko zer areagotu den, eta zerrez, zifrak zehatzak dira, eta zurrak dira, eta hortxe daude, beraz. Hortxe geldituko naiz. Zuzenketa bat badago, hau da, zerga tasak aldatzeko zuzenketa bat, Getxoko zerga tasak, baina kritikatuko dut nola egin duzun, ez nago bat ere ados modu horrekin. Esaten duzu, beherapena egingo duzula, zuzenketa horrekin presio fiskala arinduko duzula, baina zer egingo dugu? Zer egingo duzu? Leku batean asko areagotu, asko arindu, eta beste askoren artean banatu. Eta guk proposatzen duguna da, batzuen gainetik presio hori kendu, eta nolabait banatu beste batzuen artean diru laguntzen bitartez, eta etxebizitza politikako emantzipaziorako diru laguntzak eskaini, ibirako diru laguntzak bideratu, zerbitzu sozialetarako diru laguntzak, eta hor, diru bilketa bat lortuko dugu tasa areagotu horiekin, eta hori nola bideratuko dugu? Honelako diru laguntzen iraunkortasuna bermatzeko erabiliko dugu, hau da, gehien behar dutenentzako diru laguntzak, eta ez denen artean banatzeko diru laguntza batzuetarako, hau da. Non areagotzen dugu? Presioa, behaldean daudenen presioa arintzera bideratu behar dugu. Honela dago egituratuta arauen esparru osoa, udalerrietan, eta hori diru laguntzen bitartez egiten da, eta honela xari gara gu hau artikulatzen. Hau da, tasak proposatzen duzu 40 bat areagotzea, okerrez baldin banago, ez da? Horrela da, edo ez da, iruditzen zait baietz. Eta hori nora bideratu oso banaketa generik orokor batera. Gu proposatzen duguna da, gure zuzenketan, hori baino gutxiago, asko zere gutxiago areagotzea, eta zertara bideratu, gehien behar dutenengana, eta udal honetako politika garatzera. Horrekin bakarrik ez bakarrik ordenantza. Hor daude aurrekontuak eta eremu desberdinetarako diru laguntzak. Hor, egitura hori orokorra da, ongi pentsatuta dago, eta babesa du gainera, osoko bilkura honetan horregatik ez nago ados. Iruditzen zait, proposatzen duzuna, bai, asmatu duzu, tasak eta ekarri dituzu, osoko bilkurara lan egin duzu, zorionak, baina zure proposamen politikoaren azpian dagoena,
iruditzen zait, guk proposatzen duguna gobernu gisa hobea da. Eta gainera aurrekontuetan akordioa dugu horretarako, hau da, gehiago, diru gehiago biltzea, eta ez dezagun hitz egin zergak areagotzeaz gain, eta hori demagogia da. Eta beraz, jasotzen duguna, diru laguntzen politika iraunkorra izan dadin bideratzea. Hori da gu proposatzen duguna, diru laguntzere funtzionatzen jarrai dezaten. Iruditzen zaigu, kasu konkretu horietara, beharra dagoen tokietara bideratu behar direla baliabideak. Etxebizitzara, politika komertziala, politika soziala, udal honetako ekonomia jarduera bultzatzeko politikak, besteak beste, turismoa, merkataritza, ostalaritza, zerbitzu profesionala aurreratuak, hori guztia estaltzen dugu diru laguntzen politika baten bitartez. Eta honela, erabakitzen dugu askoz ere hobeto nori lagundu nahi diogun. Eta beraz, politika soziala berdin jarraitzen du, etxebizitza politikak ere bai. Horixe da, gure helburua, hau da, tasa igotzearen helmuga nolabait horixe da. Horregatik azaltzen dut, zergatik ez gauden ados, eta zergatik bozkatuko dugun zure emendakinen aurka. Bai, Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, lo primero... Azteko Inaxiori eskerrik asko, azalpenengatik, baina iruditzen zait, hau posizionamendu politikoa dela, eta hemen udal talde bakoitzak bere posizionamendu politikoa edukiko duela, eta nola ez lana, hau da, talde bakoitzak egingo duen lana, balio etxin beharko dela, hau da, noiz den posizionamendu politiko bat, eta eskuartzeak ezingo du hori balio etxi, ezta? Gure proposamena gainera egokia zen arau foralerako, ez dugu lertzen zergatik ez dagoen gure proposamena osoko bilkera honetan, sentitzen du gainerako taldeengatik, iruditzen zait hau aurrekontuetan gertatu zena dela, baina guk ahalegin bat egin dugu taldeetan, iruditzen zait ez duela zertarako balio, EH Bilduren ahaleginak ere ez du balioko, ordenantzaren kontra ez dutelako bozkatuko azkenean, eta ez aielako utzi beren proposamen on hori sartzen, eta beraz, zalantza ditugu. Hau da, ez dakigu nola kudeatzen diren onelako ordenantzak, iruditzen zaizkigu gainera oso garrantzitsua direla, ezin da onartu informazioa honen denbora gutxirekin jasotzea, hau da, oso batzordea baino 2 edo 3 egun lehenago, ezin da onartu informazio gehiago eskatzea eta egunak tardatzea, informazio hori jasotzeko, informazio eskasa jasotzea gaina, eta ezin da onartu 3 ordu laurden gehiago deitzea gu azalpena jasotzeko, osoko bilkura baino lehenago, eta guk egin dugun lanaren azalpen horiek jasotzea, hau da guk ona proposamen bat ekarri behar genuen, beraz, nola ez gara ados egongo, gobernuarekin planteatzen dutenarekin, eta inondik ere, ez dugu egingarria ikusten, eta gure proposamenak ez dira kontuan hartu, ez dugu onartzen, oposizioan alderdi asko gaude, eta inoren proposamenak ez dira kontuan hartzen, berdin da posizionamendua arauaren barruan egon zeinez, edo gizarteko sektore jakin bati lagundu edo ez, berdin da talde horrek, edo ordenantza horrek onartzeak zer ekarriko duen, babesa baldin badu ordenantzak beste guztiak ez zaizue zer axola, ez dakiz zertarako gauden hemen gainerako taldeak, pena bat da denbora gehiago zuduketzea, gai honi buruz hitz egiteko, gai ordenan ikusten dugunez zuzenketa asko daude, ideia pila bat daude, deno dakigu zer gertatu den. Nik uste dut ari garela zuzenketa batzuei buruz hitz egiten. Egia da, badaukazuela aukera nolabait zeure balorazioa adierazteko, izatez aurreko zuzenketaen gogoetan utzi dizut, pixkat gogoeta hori botatzea, malgutasunez jokatzen dodalako eta beti horrela aritzen naizelako. Baina oraingoan zure azalpenak gehiegi luzatzen ari dira, ze azken batean ari gera Ciudadanos udal talde politiko taldeak aurkeztu dituen zuzenketak aztertzen eta horretaz eztabaidatzen, eta zu ezara horretaz hitz egiten ari. Beraz, nik eskatuko nizuke mesedez zuzenketei buruz hitz egitea. Lehenengoan onartu dizut malgotasunez jokatzen dodalako beti, baina orain eskatzen dizut mesedez finkatzeko zeure diskurtsoa zuzenketetan. Eta ez, zuei gertatu zaizuei buruz, badaukazue eta aukiduzue aukera esateko, baina eta badaukazu aukera hasiera batetan esateko zerbait, baina txanda guztia horretaz hitz egitea nik uste dut ez datorrela bat
barne araudiarekin, eta nik eskatuko nizuke alde horretatik zuzentzeko zeure hitzaldia eta juteko aztertzen ari garen gaiari. Eta gero bai, nik hartuko txanda txiki bat azaltzeko zer gertatu den zuen zuzenketarekin, denok jakin dezaten, noski. Vale, gracias. Precisamente iba a terminar diciendo que... Bueno, precisamente iba a finalizar diciendo que siento mucho el esfuerzo que ha hecho Ciudadanos, perdón. Por lo que le hemos... Bai, barkatu Ciudadanosi, iruditzen zait, bueno, gu ez gaude kontra jartzeko, baina, bueno, sentitzen dugu zuregatik, egin duzun lanagatik, baina nolabait ere ezingo dugu hau babestu. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Bueno, aparte me gustaría agradecer... Bueno, eskerrak eman dizkiot gobernu taldeak egin duen aipamenagatik eta gukeko lankidea gure lagunarekin, hau da, oso denbora gutxi dugu, lan asko egin behar izan dugu, emendakin hauek aurrera ateratzeko, zuzenketak aurrera ateratzeko, eta hortez aparte, gogora ekarri nahi dut, AJ-ko lagunari gogorarazi nahi diot, progresibitatea ez dudala inon ikusten, guk zer egin dugu, bueno, zuk esan duzuna da, zure oinarria zein izan den, beraz, hauxe da kontua, guk murriztu dugu, HZ edo IBI, hau da industriarako, merkataritzarako, eta etxebizitzen jabeentzako, eta areagotu dugu, aldiz, bizitoki ez diren erabileretarako eta beste erabileretarako, hau da, bizitoki direnentzako 260tik gorako balio katastrala duten kasuetarako. Honela konpentsatu dugu, bai. Bai, pixka gehiago da, bai hori. Hau da, gehien dutenek gehiago ordain dezatela eta gutxien dizkiezuen tasa horien presio osoa ordua da, zergen presio izugarri hori kaleko jende arruntaren gainetik kentzeko, eta arindu egin behar diegu, beraz. Horrez aparte gainera, asko sentitzen dut, ez dugulako ikuspegi bera, gainera balantzea oso orekatua da, hemen, eta gainera, esan behar dizuegu, diru laguntzetaz hitz egiten baduzue, bai, egia da, ematen dira eta eskertzen da. Baina horrez aparte, onartu behar dugu, aldez aurretik, pertsona horiei, zerga altuegiak ezartzen zaizkiela eta gero nolabait orekatu egiten saiatzen zarete, aldizkarien bitartez gainera argitaratuz eta bar, nolabait diru laguntzen bitartez ongi gelditzeko, baina guk ez dugu honela jokatzen, ez aigu gustatzen. Komunikabideetan nahi duzuen esango duzue, baina egiatan egiten ari zaretena da, zerga presioa are gehiago larritu, ez gaiztuzue engainatuko. Mila esker, beste norbaitek. Jeff Holanda. Eskerrik asko, Ignacio. Ignacio lo ha explicado antes y... Ignaciok azaldu digu lehen, eta zerga presioa areagotzea, zer da? 0,75 dago udalaren mende, besterik ez. Lehen nik aipatu dut, eta inork ez du kontrakorik esango, hau da, OHZ edo IBI berez, dauden zergen artean progresiboenetakoa, honela dator diseinatua. 121 zona inguru daude algortan, balio katastral hori dutenak. Duela urte batzuk 2 zona zeuden. Eta beraz, progresibitatea ona da zerga honetan. Iruditzen zait, guk indize horiek ezartzerakoan, ezin dugula progresiboagoak izan, ezin dugu progresistagoak izan. 2 tasa mantendu ditugu, eta Andraderi erantzunez ere lehen esan dut, balio katastralak barregarriak direla, adibidez, nirea adibidez, aipatu dizuet lehen, hori eguneratu egin behar dugu, errealitatearen pareko izan daitezen. Eta ez bakarrik merkatuko balioaren parekoak izan daitezen, baizik eta higiezin asko sortu direlako eta ez daudelako deklaratuta. Eta hori bada modu bat, zerga iruzurra egiteko, aukera hori kentzeko modu bat da. Ibin ere gertatzen da iruzurra, eta horrek udal aurrekontuaren 14% ekartzen digu ibi zerga honek gutxi gora bera. Beraz, bai, oso politia da, aipatu duzuna, diskurso hori, baina guk udal gobernuak datu ez hitz egiten dugu, datu neurgarri eta objektiboak, eta onartuta daude gainera aurrekontuak. Beraz, ez dut berriz esango, ikusten dut oso argi daudela hemen kontuak. Ignacio Uriarte.
Sí, bai, si está claro. Bai, argi dago, baina errepikatu egingo dut pixka gehiago. Izan ere, hemen entzuten duguna baina eta berriz da, diskurso bat, ez dakit nola azaldu. Proposatzen duzu, proposamenean agertzen denaren bikoitza areagotzea tasa. Nik berriz esaten dut, Ziurtatu behar dugu udal kontuen iraunkortasuna, baina ez dugu pasatu behar, ez dugu gehiegi egin behar, hau da, guretzat gehiegizkoa den zerbait proposatzen ari zara. Eta horregatik ez esaten dugu, gu ondo neurtzen ditugu gauzak, progresibitateak neurtu egiten dugu, 2,6 da, hau da, areagotzen duguna, eta etxebizitzen kasuan 6,4 da, hau da, 260.000 eurotik gorako katastrofalia duten kasuan. Hala ere, ez dago erregela finko bat hemen, baina hemengo kasuan oso balio altuak ditugu. Eta ez naiz nekatuko, behin eta berriz esango dut, honen helburua da batez ere iraunkortasuna bermatzea, hau da, guk dugun politika, hau da, gehien behar dutenei laguntzeko politika hori iraunkortasuna izan dadin zaintzea. Hori da gure osoko bilkuraren helburua, gure taldearen helburua, 3 taldek gutxienez hori babesten dugu. Politika soziala, etxebizitza, politika. Ekonomia bultzatzeko politika, hor alderdi gehiago ere baditugu alde. Eta hori ordaindu egin behar da. Hori iraunkorra izan behar da, hau da, iraunkor egin behar da. Hori gastuen eta dirusarraren bitartez egin behar dugu. Nik uste dut zure proposamena gehiegizkoa dela. Guk hobeto neurtzen ditugu gauzak, iruditzen zaigu honekin nahikoa dela, eta horregatik proposatzen dugu hori. Iruditzen zaigu hori dela aurreratea berrekoa. Santiago Sainz, azkenengo txanda. Ignacio, bai, ongi iruditzen zait esaten duzuna, baina dirubilketa ziurtatuko da, hau da, zure proposamenarekin, nirearekin, berdin. Zer egin dugu? Gu portzentajea ariagotu dugu 260.000 eurotik gorako jabeentzat. Hemen, gure lankidearenak balio txikiko etxebizitza bat du. Baina, imagina dezagun, 260.000 eurotik gorako etxebizitza horiek nolakoak izango diren, imagina dezagun. Beraz, zer proposatzen dugu? Gehien dutenak, hau da, katastrobalio handiagoa duten etxebizitza dituztenek gehiago ordain dezatela. Eta, adibidez, gure zinegotzi sozialista Txef Holandak duen bezalako etxebizitza dituztenek gutxiago ordaindu dezatela, hori xeari gara eskatzen. Eta askoz ere jende gehiago dago, getxon, adibidez, Algortan, Erromon bizi direnak, ez dutenak privilegio hori, hau da, ez direnak bizi onelako etxebizitzetan, hori da, funtsean, eta gero kontuak, kuadratu egingo dute, urtearen bukaeran, beraz, ez kezkatu. Horregatik daude hemen zuzenketak, horregatik daude zuzenketak osoko bilkuran, horregatik igaro dira ikerketa juridiko eta ekonomikoetatik, eta horregatik ari gara hauetaz hitz egiten hemen. Beraz, argiak izan gaitezen denok, hitz egin garbi mesedez, eta esan hemen atzean ez dagoenik estudiorik, hori ez da horrela. Ibon Rodríguez, zurea hitza. Bai, labur. Egiten dituzun 3 emendakinei ez dizut erantzungo aurretik PP-ri erantzun diot eta berdina direnez tipoa gora bera, portuzarrean agian igual gutxio nahi duzu, baina berdin zamarra, argudia berdina dira, orduan ez dute berdin emango duela. Gero, egia esateko ez genukan zure emendakinetan hitzeiteko asmorik, baina onartu behar dugu, badagoela diskurtso bat ez zaiguna bat ere gustatzen, egia ez dalako, zerga gora eta bera diskurtso hori. Progresibitate apur bat badauka ibiaren arau forala, apurra, baina oso gutxi. Hau da, zu proposatzen duzu da, Getxostarron 85 zerga jeistea. 85 hoien artean, egongo dira, euren etxebizitzaren balore katastrala 7.000koa dena, edo 255.000 dana. Biak egongo dira tarte horretan, eta hori ez da bat ere bidezkoa. Zentzu horretan, zintxok izaten dizugu, uste dugu, asko zobea dela gutxien daukatenei, euren egoera latzei eta
oinarrizko politikak aldatzen diren bitartean, eta hori onartu inbar dugu gaur eguneko pleno horretan eta azken hauteskundetako emaitzen ondorioz oso zaila edo urrun ikusten dugula, baina gutxien daukatenei benetan laguntzea, ez gutxien daukatenei laguntzeko aitzaki horrekin, hainbeste daukatenei ere laguntzea. Beraz, erantzuna guztie, osea, peperi eman diogun erantzun berdin izango da, eskerrik asko. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Bueno, eskerrik asko alkate jauna, ez nuen ezer izan behar, ez nuen aipatzeko asmorik Ciudadanosen enmendakinen aurrera, ia esan kopiatu egin dizkigute enmienda zuzenketa hauek, beraz, ez du merezi honetaz zeiteak, baina aipatu nahi dut, Inaxiok aipatu duen hori, ezta? Asko, barregura eman dit. Iruditzen zait, hitz egiterakoan errealitateak ies egiten diela, gotik, nolabait? Eta katastro kolpe bateaz ari gara gaur hemen, eta horrek esaten digute, diru bilketa ez duela horrek areagotuko, baina ies egin dio gauzatxo batek. Eta da, zuzen ere, nolabaiteko ustezko iraunkortasun bat dagoela hor. Nola egiten da hori? Diru sarrerak areagotuta. Eta harrapatu zaitugu, hau da, zein da kontua? Diru sarrerak areagotzea, zertarako? Ustezko iraunkortasuna hobetzeko aurrekontuetarako, eta barta, hau da, diru sarrerak areagotzea da kontea, hori da hemen atzean dagoen, hau da, auzokideek ordaintzen duten ibia areagotzea, eta honek ies egin dizu, hau da, diru bilketa areagotzea da kontua. Eta Getxoko udalak iaz 50 milioi euro soberakin eduki zuen, hau da, aurten ez badugu ibirik kobratzen, udalak berdin funtzionatzen jarraituko luke. Urtero dirua sobratzen zaigulako, aurten ez bakarrik, iaz ere bai, eta aurrekoan. Kreditu gehigarriak onartzen dira, eta badiru hor aurrezki hori gastatuko dugula. Baina ibiaren 14 milioiak oso berakinarekin oso ongi jasan ditzakegu. Eta beraz ez esan, areagotzea hau zerbitzu garantiz bermatzeko dela. Hori ez da horrela, ez da beharrezkoa. Baina harrapatu zaitugu, ies egin dizu. Hau da, tasak igotzea, zergak igotzea, horretarako xe da. Sentitzen dut. Txanda bat azkenengoa. Eduardo, en plan txiste, vale. Bueno, txisteak esatea ongi dago, baina osoko bilkura baten gaude, beraz hau, serioa da. Eta, bueno, iruditzen zait, hobeto izango litzatekela, itzen izan ez bazenu, ez da? Iruditzen zait, esaten duzun hori gezurra da. Ez dira sobratzen 50.000 euro, ez, ukatu egiten dut, eta esan duzunak gezurra da, ez naiz, ez da bai da horretan sartuko, baina hori horrela da. Ez dut esan, ibiarekin diru bilketa areagotuko etzenit. Esan dut, tasa areagotuko genuela, eta zertarako izango zen. Hau da, etxe bizitza politika iraunkorra izateko, udalerri honetako ekonomia bizi berritzeko politika bultzatzeko izango zela, politika soziala, hainbat aldiz esan dut, eta entzun nahi baduzu, eta bestela ez, baina ez dago besterik. Hau da, txanda hau motza da, ez dut gehiago sakonduko, baina aurrekontuetaz ere hitz egin dugu, eta zer esan duzu, soberakinari buruz, hori, dirua sobratzen dela, hori gezurra da, goitik berako gezurra. Hau da, batzuetan, zifra bat, botatzen duzu, baina ez duzu azaldu, hau da, ez diren gauzak esan dituzu. Hau da, diru horretatik asko hori lotuta dago gastu jakin batzuekin, aurrekontuetan sartutako gastuekin, beraz, ez dago erabilgarri, hori dago ordainketa batein zain, eta hori oso ongi dakizuzuk. Nik baino lehenago, aspalditik zarelako zinegotzi, beraz, txisteak esatea ongi dago, baina serioak izan gaitezen. Serioagoak izan gaitezen. Nik ez nuen nahi zuri honela hitz egiterik, baina behartu egin nahi duzu. Itzea gaina berriz aipatuko duzula hurrengo txandan, eta beraz, esaten dizut, ez da egia. Eduardo Andrade, zurea da hitza. Bai, no va a perder la oportunidad, claro. Nik ez dut aukera galduko, jakina. Iaz, 50 milioi sobratu ziren, eta 12 milioi daude afektatuta. Baina, zuk, hala ere, 18 milioi onartu zenituen lehengo egunean. Eta gasturokorreko soberakinak ere aipatu beharko genituke. Hoiek, leudek ez zuzenean eraginda, ze bestela horrekin zerbitzua amaituko genuke. 15.000 euro aurreztuko nituzke.
Eta zuk esandako guztiakin berdin egingo genuke, nik iritsi eta moztu egingo nuke. Diru hori, diru zaintzako soberakin moduan dago. 18 milioi ez, 14 milioi. Urte betez ibiak kobratu gabe egon gintezke. Baina zuk iraunkortasuna aipatu duzu, behin eta berriz. Zuek, ukatzen ari zarete hori zergak igotzea denik, eta hala da, eta ukatu egiten duzue. Eta getxo berrin ukatzen duzue, eta behin eta berriz ukatzen duzue, baina hori ez da horrela, zergak igotzea da hori, gero azalduko dugu. Paula Miba, zure da hitza. Bai, eskerrik asko, alkateiak. Bai, mila esker alkate jauna, gero azalduko didazu zergatik izan den gure zuzenketa baztertua, eta zergatik utzi diozu Alderdi Popularreko ordezkariari zuzendakinarekin, zuzenketekin zuzenean lotuta ez dagoen gai batez hitz egiten. Zuzenketa erantzu behar baldin bada, eta guk guri ez badiguzu uzten, adierazpen orokor bat egiten, gauza bera egintzazu mesedez beste taldeekin, bestela ez da bidezkoa. Mila esker. Nik sentitzen du, baina ez nator bat zure irakurketarekin. Nik uste dute Alderdi Popularreko bozeramaleak azken batean zuzenketa agian zuzenean Ciudadanosekoek aurkeztuako zuzenketekin ez dauka igual lotura zuzena, baina azken batean hasi da edo aritu da hitz egiten nolabait gaiari buruz. Hau da, zelako eragina daukan mahai gainean dagoen proposamena sarreretan, hortaz ere hitz egiten du Ciudadanoseko zuzenketak hitz egiten dute, baina zu joan zera gaietik kanpo. Joan zara gaietik kanpo. Ez da gauza bera. Eta lehen esan dizudan bezala, normalean malgutasun handirekin jokatzen dut. Eta izatez, bi txandetan horrelako gogoeta bat bota duzu. Lehenengoan ez dizut ezer esan. Baina bigarrenean ja, txanda guztia agortu duzu horretaz hitz egiten. Eta hori ez dator bat, azken batean tratatzen ari den gaiarekin. Horregaitik deitu dizut atentzioa. Nik ulertzen dut zure haserre. Ulertzen dut zure impotentzia nolabait esateko. Baina azaldu behar dira gauzak diren bezala. Eta ez, puntu honetan dagokionez, eta ez, aurrekontuen aprobaziotan ere, ez dut inungo taldeari entzun, erabaki politiko baten aurrean gaudela esaten zuek esan dozuen moduan. Eta aurrekontuetan gertatu ziren, zuzenketa aurkeztu zirela eta zirela onartuak izan teknikoki, tekniko-juridikoki ez zirelako onartu gure zerbitzu teknikoen aldetik. Baina inork ez du, kexatu indira, kolokan jarri dute eztabaida hori edo gogoeta hori, baina inork ez du esan zuek bakarrik erabaki politikoak direnik. Eta benetan, nire ustez hori da horrek adierazten du gure udal langileengan errespetu falta badat. Ze azken batean euren profesionaltasuna kolokan jartzen dituzue. Jartzen dozue. Egin duguna da azken batean osoko bilkura hasi baino lehen batzar bat konbokatu ikusita aurkeztu direla zuzenketako 24 ordutik aurrera eta denbora gutxi eduki dutela zerbitzu teknikoak txosten juridikoak egiteko. Amaitu dutenean txosten juridikoa nahi izan dut azaldu. Ze eragin zuzen auki du txosten juridiko hori zuzenketa batengan, zuzen ere zuen zuzenketarengan. Eta irizpide tekniko eta juridikoak aplikatuz ez da onartu. Baina irizpide tekniko eta juridiko eta erabaki horretan ez daude irizpide politikoek, daude irizpide tekniko eta juridikoak. Eta hori ez du inor kolokan jartzen zuek bakarrik. Eta nik ulertzen dut impotentzia, ze orain ezin izan dozue zuen proposamena azaldu eta aurkeztu. Nik eskatuko nizueke tekniko juridikoki gauzak hobeto egitea. Eta gauzak aurretik aurkeztea. Esan dizuet, aukera emateko azken batean, zuzenketari aukera ematea. Baina ez duzu egin, aurkeztuko duzue azkenengo momentuan. Eta nik dakidanez, proposamena mahai gainean dago komisio informatibatik eta aurretik ere. Beraz, denbora auki duzue ondo aztertzeko, ondo lantzeko eta ondo aurkezteko. Bueno,
Nik ulertzen duzuen azerre, nik ulertzen duzuen impotentzia, baina mesedez, erabaki politikorik ez. Erabaki juridiko teknikoak eta txarto aurkeztua izan den zuzenketa. Txarto aurkeztua, ez dator bat araudiarekin, ez dator bat legearekin, eta horregaitik ez da onartu. Eta hori, nik uste dut onartu behar dela, ze jokoa da, eta guk ez dakoa gogortan ezer esaterik. Eta talde guztiak onartu iten ditue, zuek izan ezik, nik eskatuko nizueke errespetatzea gure lankiei, eta euren profesionaltasuna ez jartzean kolokan mesedez. Bakarrik esaten dut hori. Beraz, Ciudadanosek aurkeztutako zuzenketak bozkatu behar ditugu. Jungo gara, zuzenketa parkatu, lehenengoa 17.450 zenbakiarekin izan da registratua registroan, hain zuzen ere tipo aldaketari buruzkoa zuzenketa, beraz, lehenengo zuzenketa horren alde, Ciudadanos, abstentzioak, Alderdi Popular eta guk getxo, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu. EH Bilduen aldetik idazkari jauna ez dago Arantxa Gutierrez, agertu daitela zenbakiei dagokionez. Bigarren zuzenketa, bigarren idazkien baten bitartez, hain zuzenen 17.451 zenbakia sartu izan den registroren bitartez, hor agertzen dira bat, bi, hiru zuzenketa, eta gainera horrela agertzen da idazkinean bertan. Beraz, lehenengoari dagokionez, hau da gune monumentalen inguruan aurkeztutako zuzenketaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, Alderdi Popularra eta guk getxo, kontra, EH Bildu, sozialistak eta jeltzaleak bertan behar geratzen da. Ciudadanoseko bigarren zuzenketa hau, idazkin honetan agertzen den bigarren zuzenketa, hain zuzen ere, eguzkitik datorren energiarien inguruko zuzenketa horren alde. Ciudadanos eta Alderdi Popularra, abstentzioak, guk getxo eta kontra, sozialistak, jeltzaleak eta EH Bildu, beraz bertan behar geratzen da zuzenketa. Eta azkenengoan, hirugarren mozioen zuzen ere, udala parkalekuen inguruaz aurkeztutako mozioa esparkatu zuzenketa. Horren alde, Ciudadanos, abstentzioak, Alderdi Popularra eta guk getxo kontra, sozialistak, jeltzaleak eta EH Bildu, beraz bertan behar geratzen da azkenengo zuzenketa hau. Eta zuzenketak aztertu eta erabaki eta bozkatu ondoren, hasierako proposamena bozkatu beharko genuke, oker ez baldin banago, idazkari jauna, bai, ezta, irakurria izan da, beraz bozketara pasatuko ginateke zuzenean. Proposamenari, parkatu? Ondo da, bale, badaukazu aukera, bai. Gracias, señor alcalde. Gracias, señor alcalde. Bai, zuzenketei buruz adostu dugunez, orain dela ordu bete esan bezala, katastro kolpea iritsi da getxora eta geratzeko gainera. Eta gainera oposizioko taldeek egindako zuzenketetatik bat bakarra ere ez dugu onartu. Baina geratzera etorri da Bilduk babesa eman dio udal taldeari. Eta horrek gauza txarrak ekarriko ditu gure herriarentzat. Gaur goizean bertan udal taldearekin akordio bat aurkeztu dugu eta gero luze eta zabal hitz egingo dugu. Eta akordio hori ona izango da. Eta akordio hori defendatzen dugun indar berarekin katastro kolpe honen etorrera baztertu nahi dugu. Gure taldeak arduraz jokatzen du eta proposamen onak babesten ditu eta txarrak baztertu edo kontra egin. Gaurko hau, katastro kolpe hau txarra da, esaten ez duten arren zerga igoera bat dakar berekin. Balio ponentzioak batzar nagusietan onartzea ere txarra izan zen, azken 40 urteetan eginetzen igoera egin baitzen katastro balioetan. Alderdi politikoek ez zuten nahi izan hori behar bezala egin.
Ni batzar nagusietan nengoen, gai hori landu zenean, baina ezein alderdi politikok etzion babesa eman katastro balioen berraztertze kontu honekin. Horregatik artxibatuta geratu zen gaia. Baina, orain katastro kolpe honek igoera handiak ekarriko ditu Bizkaira. Gaur plenora ekarri den honek gure herriko katastro balio guztien 0,9% igoera ekarriko du. Batez beste, igoera hori izango da. Gure herriko etxebizitza guztiek balio hori igo dute. Eta balio hori, propina bat erantzi diote, Bilduk proposatutako tipoari 0,75 gehitze hori. Beraz, orain dela 15 egun egindako bileran azaldu bezala, 0,87tik gora gelditzen direnek gehiago ordaindu beharko dute. Hala azaldu ziguten guri, eta hementxe dator kontua nagusia. 0,87tik gorako balio igoera izan dutenek, gehiago ordaindu beharra izango dute. Baina gero, Portu Zaharrean, balio igoera hori 12,80koa da. Jende honek 12,80 gehiago ordainduko ditu zergetan. Eman diguzuen balioetan bezala. Konportekoek beriz 2,piko ordainduko dute. Portu Zaharreko etxeak 17 egingo dute gora. Eta azkenean, Portu Zaharrean 12 gehiago ordaindu beharko dute. Konporten berriz 2,87. Saratxagan 3,13. Bihotze santuak 2,80. Beraz, errekaudazioak gora egingo du. Gutxi iruditzen zaizue, hala esaten duzue, behin eta berriz. 20, 30, 50 euro gutxi iruditzen zaizue, baina familientzat hori dirua da. Beti esaten duzue gauza bera, ez, hilabetean euro bat, 2 euro, baina zerga eta tasa igoera onartu duzue orain dela gutxi, argindarrak ere gora egin du, baita gutxi asko dakarte azken finean. Gauza bakotza bai, euro bat, 2 euro, kafe bat, bai, klaro, kafe hartzen duenarentzat, batzuek ez dute kaferik hartzen, ezin dute. Bai, gutxi azkenean asko egiten dute. Gainera, arau berriak kendu egiten du familia ugarientzako diru laguntza. Hori batzar nagusietan onartu zuten. Guk ezan genuen hemen familia ugarientzako laguntza bat. Getxon, 17 familiak bakarrik eskuratu ala izan zituzten, gaizki planteatuta zeudelako. Gero diru laguntzak emango dituzue etxebizitzarentzat, langabetuentzat, bai, hitz egin asko, baina gero non daude neurri horiek egiaz? Esan zen ezaketen, bueno, hau konpentsatuko dugu neurri hauekin eta paper gainean jarri. Gero, berriz ere, gauza bera gertatuko da, inork ezin dituela hartu. Ze kasu askotan, baldintzak ez dira betetzen, gero baldintzak aldatu egintzen dituzten, kasuren batean, eta azken finean, dena, gero hori, zuen eltxetxurako. Beraz, katastro kolpearen kontra bozkatuko dugu, zerga igoera bat dakarrelako gure herriarentzat, eta guk kontra egingo dugu indar guztiz. Mila esker. Mila esker, Ignacio Uriarte. Bai, Andrade jauna, nik ulertzen dut katastro balioen igoerak eta diputazioak egiten duen lan juridiko tekniko hori zaila izatea azaltzen. Eta zuk azaltzen dituzun portzentaje horiek egia esan ez ditut oso ondo ulertzen eta ez naiz hor gehiegi sartuko. Baina gauza bat bai azpimarratu nahi nuke.
eta errepikatu lehen ere esan baitut. 2017an, egingo diren IBI errezibo guztietan erdia gutxi gora bera igoko da. 48an zerbait igoko da eta gainetzako 52an jaitsi egingo da. Eta hori katastro balioarekin lotuta bakarrik, hor desajuste bat zegoen eta doitu egin dugu, ezta? Diputazioak jakinaraziko ditu gure herrian irekiko duen bulego baten bidez katastro balio hoien igoera eta jabeek joan beharko dute notifikazio hori jasotzera. Eta hor esango zaie zein den euren etxebizitzaren balio katastral berria. Eta aldi berean, IBI kuota zein den ere notifikatuko da. Eta hor, 2007an IBIaren erreziboa ordaindu behar dutenek aldez aurretik jakingo dute kuota zenbatekoa duten eta denbora izango dute esan behar dituztenak esateko. Eta hori dena diputazioak kudeatuko du, berari baitago gio. Eta hor datuak argi eta garbi ikusiko dira. Eta berriz diot, logikaz gutxi gora erdiek gora egingo dute eta beste erdiak bera. Eta, ezinbestean hori gertatuko da, ze igiezinen erre valorizazio tekniko baten ondorio da. Egin beharra zegoen, goizago edo berandoago. Eta Getxoko udalak, hain zuzen ere, egingo duena da, zerga tipoa banatu katastro balioak egingo duen igoeraren proportzio berean. Errealitatearekin are gehiago bat etor dadin. Eta guk proposatzen ari garena, nahiko arau simple bat egitea da, ezta? Katastroen teknikak egiten duena nolabait modu egokian trasladatzeko. Gainontzekoa, hitz egin daiteke, baina berriz diot, osoko bilkuran onartu ostean, diputazioari jakinaraziko dizkiogu behin-behineko tipoak zein diren, eta gero udazkenean propio Getxon horretarako zabalduko duen bulegoan jakinaraziko die herritarrei bakoitzari zer tokatzen zaion ordaintzea. Azken batean 2007ako. Hori ere lortzen dugu hemen behar bezala eta dagokion garaian onartzean. Eta hori garrantzitsua da, ze informazioa da 2007 baino lehen izango dute herritarrek behar duten informazio hori. Eskartu behar diogu Andraderi behintzat, hor hainbeste igotzen diren zergauiek aipatu dituenean ere, argindarraena ere aipatu duela, eta hori beraiek igotzen dutela Madridetik, baina ondo dago. Ez da guk nahi genuken ordenantza, hori zalantzari gabe. Ez genukela horrelakorik egingo eta onartu behar dugu ordenantzak, lehen esan bezala, keinu txiki bat egiten diola progresibitateari, baina oso modu apalean eta oso era apalean esan bezala. Ordenantza jatorriz mugatua dator, hori ere egia da, ez da hemen bertan udalean mugatzen, baizik eta Batzar Nagusitan onartu zen arau forala oso mugatua da. Bertan, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak babestu zutenak aukera asko utzi zituen bazterrean. Gutxien daukatenei obaria jartzeko aukera baztertu zuen, etxe utxei jartzeko horrekusten zen gainkarga eskaza geratu zen eta beste hainbat aukera bidean geratu ziren. Eta ez da beraz guk egingo genukena, hiri ondasun gaineko zerga ordenantza, bai ordea, guk egin dugun akordio baten zati bat. Aurrekontuetan, Getxoztarrentzat zenbait hobekuntza erdietzi ziren, IBI ordaintzeko diru laguntzak, gazteen emantzipaziorako diru laguntzak, etxe utxen errolda egitea, elkartetarako diru laguntzen igoera, eta abar luze bat. Eta Alderdi Popularrekoak oraindik ikusi ezarren, ikusiko dugu gero zer esaten duten. Baina akordiotik haratago, idatzita dagoenatik haratago, Euskal jendartean Euskaldunon hitzari balioa eman zaio. Euskaldunon hitzak ez du paperri behar, horiek gordetzeko baino ez baitira. Emandako hitza bete egin behar da, eta abar luze bat. Horrelako iruditegia sortu da behintzat Euskal hitza darman guztian.
Eta atxotxik batzuek ere horren berri eman izan digute, Euskaldunaren hitza ez da urgaineko bitxa. Ibi edagoz eredu hau gurea ez dela argi azaldu dugu, baina oraingoan askok bere egiten duten eta arestian aipatutako konsigna hori ekarriko dugu. Eta naiz eta tradizioaren jarratzaile sutsuak inoiz ez izan, oraingoan berriz ere Euskal Herria Bilduk bere hitza beteko du. Eskerrik asko. Mila esker, beste norbaitek. Santiago Zain. Bueno, eskertzekoa da, oraingoan EAJaren bozeramaileak ez duela jo, bueno, ohikoa duen justifikazio horrena, ez da, de norbaitek, getxoztarren batek deitu diola ze ondo egiten dituztela zerga igoerak, ze gustora dagoen zerga gehiago ordainduta. Guk zentzuzko proposamen bat ekarri dugu osoko bilkurara. Eta sentitzen dugu alderdi politikoek ez onartu izana. Alderdi popularrak besteen zuzenketak aipatu ditu, baina eskatuko genioke errespetu pixka bat gehiago izateko, ze bereak lausoak dira, eta zehazki kopiatzen dituzte foru arauan agertzen diren zuzenketetatik, eta gainera ez daude ondo eginak, ze paragrafo pare bat kopiatzen ditu, eta horrekin zuzenketa perfektu bat ekarri nahi digu, eta pentsarazi nahi du sekulako lana egin duela. Eta lotza ematen dit, ze aurrekontuetan ez ziren kabaz izan legezkotasun txostena gainditzeko, eta aurrekontuei zuzenketarik ezin izan zizkioten aurkeztu ez zutelako legea betetzen. Eta oraingoan ere zuzenketa hauek oso lausoak ziren, eta lotsagarria da, ze bi kontzejal dituzte liberatuta, badute abokatuen aholkularitza, eta iruditzen zait errespetu falta handia beraiek egiten duten lana. Horrez gainera, sentitzen dut bozeramaileen nagusiak sinatzea eta gero ordezko bozeramaileak defendatzea. Hori ere ez dut ulertzen, baina beste alderdi bada, beste arau batzuk izango dituzte. Beste alde batetik, asko sentitzen dut, udal taldeak ez duela jakin gure lana baloratzen, eta guk gure zuzenketa nagusian jasotzen genuen progresibitatea. Guk ezin dugu zerga ordenantza hau babestu, eta ezezko bozka emango diegula iragartzen dut. Beste norbaitek, bestela, bai, Eduardo Andrade. Azkeneko txanda. Mila esker, alkate jauna. Ez da inbesterako, ez zaitez inbestea zerratu. Inazio, zuk azaldu dizkiguzun irizpideak aplikatuta, diputazioak aplikatu dituen balio igoerak aintzat hartuta, zuek 4,72ko igoera bat aplikatu duzue eta zerga tipua banatu duzue. Eta zer gertatu da? Zerga tipo hori, esan zen eguten, 4,85etik gora dauden guztiek zerga gehiago ordainduko dute. Gutxiengoa ere, diputazioak ezartzen duen gutxiengoa ere aplikazitekeen, baina handiagoa aplikatu duzu eta gainera EH Bilduren 0,75 hori gehitu diozue. Zuko esaten duzu, batez besteko 4,7koa dela, baina hemen gehien implikatuta daudenak dira etxe zaharrenak. Haiek dauzkate katastro baliorik zaharrenak. Orduan, zer gertatzen da? Galera handiena jasango dutena zuek aplikatutako irizpide horien ondorioz, ze oso erresa izan zitekeen, baina
Horrek zer ekarriko du, Portu Zaharra, Saltzidu, Olue, Konporte eta leku hoietako bizilaguneek gure herriko zonalde zaharragoetakoek eta gehienek diru sarrera mugatua dituztenak hoiek jasango dute igoera batez ere. Erreziboak iritsiko dira etxeetara, segurazki urrian ez dira iritsiko, hauteskunden ondoren iritsiko dira segurazki. Eta orduan, errezibo irakurtzen dutenean ikusiko dute getxostarrek zenbat igo zaien ibia. Bai, zuek progresibitatea, hobekuntza eta horrelakoak aipatzen dituzue, baina gehien galduko dutenak herriko auzunek zaharrenetakoak izango dira. Esker. Bosketara pastzen gara. Beraz, hasieratik mahai gainean zegon puntu hau tratatzeko egon proposamenari, hain zuzen ere askerak irakurritako proposamenari harri buruz boska egingo dugu. Proposamenaren alde, sozialistak eta jeltzaleak, abstentzioak, EH Bildu kontra, guk Getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos kontutan harturik idazkari jauna Alderdi Popularraren aldetik pertsona bat faltatzen dela, zinegotzi bat faltatzen dela. Beraz, honetsita geratzen da proposamena eta urrengo puntura pasatzen gera. Kasu honetan hirigintza obrak eta zerbitzuak eta ingurumenaren esparru zabal horretan, eta 57. puntua, aporen xedapenari egindako aldaketa, behin-behinean onartzeko proposamena, Zarriko Baso, 31.3, egikaritze, unitatean eta Zarriko Baso kaleko 19 zenbakian, 56 katea izeneko banaketa area berria sortuz. Dezkari jauna. Batzordaren proposamen hau da. Lehenengoa, hasiera batean onetsiko da Getxoko antolaketako plan orokorrera aldaketa puntuala sarrera erregistroan 9.428.015 zenbaki duena Maria Jesus Hermoso Mendez Andreak eta beste batzue proposatuta Zarriko Baso kaleko 7/11 eta 19 zenbakitarako kontuan izan beharko dituzte azpiegitura eta zerbitzu sailak adierazitako baldintzak, beraien berri emango da. Aldaketaren ondorioz, 56 katea banaketa aldea mugatu da. Alde horretan egikaritze unitate bakarra definitu da, banaketa aldearekin bat datorrena, eta 2 bloke diseinatu dira, egitako bat alurzatia deritzonaren gainean, 1.757,02 metro karratukoa etxe bizitza kolektibo librerako eta lokal komertzietarako erabiltzen dena. Etxe bizitzarako 3.158,01 metro karratuko eraikigarritasun geometrikoa daukana, eta komertziorako 3.4 metro karratuko eraikigarritasun geometrikoa daukana, beko solairuan. Eta beste bat, belurzatearen gainean, 3.3,7 metro karratukoa araubide orokorreko udal etxe bizitza kolektibo tasatura eta araubide orokorreko babes ofizialeko etxe bizitza kolektibora bideratuta. 2.105,4 metro karratuko eraikigarritasun geometrikoarekin, hori guzti gora bera etxe bizitzari buruzko ekainaren 18ko 2005 legea indarrean sartzen denean, bertan ezarritako egoitzako esku hartze babestuen mota konturadan izan behar dira. Erabileren eta dominioen errekimena izeneko 11. zenbakidun planoan 6, 7 eta 8 zenbakiak dituzten eremuak zestran eta lurpean edota egalkinen bata bestearen gaineko dauden azalerak dira, eraikinak egiteko edota erabilera pribaturako eta dominio publikorako dira. Lurzoruaren legeko testu bategina honesten duen ekainaren 20ko 2008 errege dekretu lege gileko 17. artikuloko 4. atalean adierazatiko terminoetan. Euskadiko Autonomia Elkarteko lurralde antolaketako batzordaren txostenarekin erabiki beharko da desegitearen ondorio zukitutako azalerak toki sistemen sareari dagozkion estandarren ondoritarako kontuan izan aldiren. Berariaz adierazten da hasierako onespen egiteko aurkeztu den agiria berekin duela herritarrek parte hartzeko programa. Euskal Autonomia Erkidegoko hotz kutsadurari buruzko urriaren 16ko 2012 dekretuko 17. artikuluak aipatzen duen eragin akustikoaren azterketa egin beharko da eta azterketa hori Bizkaiko Garraio Partzuergora bidaliko da. Dagokion txostenaren bidez balidatu dezan. Tramite horren ondorioz, oinarrizko aldaketak egonez gero onetzi nahi den agirian, uda honek hasierako beste onespen bat adostuko du eta jende aurrean jarriko da berriko behin-behinean onetzi horretik.
Aldaketa puntualeko dokumentuan finkatzen den etxebizitza kopurua gutxi gora berekoa baina ez da. Bestalde, dokumentu honetan jasotzen diren ibilgailuen aparkalekuaren gaiko aurreikuspenak 123/2012 dekretuaren irigintzako estandarra betetzearen justifikoazioari dagozkionak bazter utzita, orientaziozkoa baino ez direla ulertu behar daia. Izan ere, hiri antolaketa plan orokorrak gai honetan ematen dituen aurreikuspenak bete behar dira. Etorkizunean egiten diren eraikuntza proiektuak aurkeztu eta gero egiaztatu beharrekoak. Hori guztira udal arkitektuaren txostenetan terminoetan, horren berri emango da. Bigarrena, erabaki hau eta bere jatorrizko espedientea jende horren erakusteko nahita esko tramitea beteko da. Bizkaiko aldizkari ofizialean eta ruraldean gehien irakurtzen diren egunkaritako bitan argitaratuz, azken argitaralditik hilabeteko epean. Hirugarrena, hasierako onespen erabakiarren akordioa jakinaraziko zaie sektorean eskumenak dituzten administrazio publikoei jakin dezaten. Laugarrena, hau eta bere espedienteak etxeko udal plangintzako aholku batzordera bidaltzea dagokion txosten egin dadin. Bosgarrena, berariaz adierazten da, Euskal Autonomiko Elkarteko lurzorari eta irigintzari buruzko ekainaren 30/2006 legeko 95.3 artikuluan aurrek ikusitakoaren arabera, onespen erabaki honek esan nahi duela gehienez ere 2 urteko epean aldaketaren sede den eremuan ez dela inolako onespenik, baimenik eta lizentziarik emango, aurreikusitako zehaztapen berriek indarrean dagoen irigintzako araudia aldatze batakarte. Seigarrena, berariaz adierazten da, berriro partzelatzeari buruzko edukien inguruko referentziak gutxi gora beherakoak direla, eta kudeaketa prozesuan esarriko liratekeela behin betiko. Zazpigarrena, alkatetza udalburutzari gaitasun ematen zaio erabaki hauek burutzeko eman beharreko ebazpen oro agintzeko. Akordio horretatzeko 13 boto behar ditu. Joseba Arregi. Arratsaldean. Bueno, traemos hoy aquí... Bueno, gaur proposamen bat ekarri duguna, honekin, unean uneko moldaketa baten espedientea jartzen dugu martxan, Algortako erdigunean dagoen ingurune bat, sarriko baso, kaleko hainbat zenbakiren inguruko moldaketa bat jarri nahi dugu martxan, eta honela, bera berritze bat. Honen bitartez, etxe bizitzak ere ekin nahi ditugu, merkataritzarako espazioak, eta aire libreko eta isialdirako espazioak ere bai. Aurreko plan orokarrean beste erabilera bat agertzen zen, aparkalekuetarako zen, baina lurzoru haiek ez zituzten horretarako aldintza betetzen, beraz aldatu egin behar esan dugu. Espediente hasiera hori egiten dugu gainera jabetzaren eskariz, ia oso osorik, eta nola landu dugu, zerbitzu teknikoekin batera 2 bloke diseinatu ditugu, esan bezala, oinarrian hor izango dira etxebizitza libreak eta pribatuak, espazio komertzialak eta aire libreko edo aisialdiko espazioak. Zehazkiago, eraikin nahi ditugu bloke batean etxebizitza libreak 37 eta etxebizitza babestuen kasuan beste bloke bat 28 etxebizitza inguru, datu estimatuak dira. Eraikigarritasunaren arabera egongo dira eta hor zehaztuko dira aurrerago. Beno, honek puntu garrantzitsu bat ekarriko du, hau da, eraberritze gune garrantzitsu bat Algorta erdigunean, denbora askoan saiatu gara hau egiten, eta lortu dugun hori denon artean adostasun batera iristea moldaketa hau abian jartzeko, izapidetze prozesua luzea eta konplexua izango da. Eskerrik asko, beste norbaitek, Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna, eta arratsalde on denoi. Beno, deno dakigu puntu hau babestuko duela Alderdi Popularrak, zergatik? Beno, uste dugu espediente unean uneko moldaketa baterako espediente bat abian jartzea da kontua, espedientea oso konplexua da, eta zenbakien atzean gainera pertsonak daude. Eta zehazkiago, sarriko basoren kasuan deno dakigu Algortako zentroan dago, eta hor, nolabait, diskordantzia bat gertatzen da, hor daude alde batetik, oso egoera txarrean dauden etxebizitzak, beste batzuk ez, eta horrek familia horien bizitza baldintzai eta bizikalitateari eragiten die horrek. Ez da, egia, kontua da, 2016 urtean, Algorta erdigunea horrela dagoela, eta ezin dugu hori onartu.
Baina esan bezala zenbakien atzean pertsona daude, eta pertsona horiek esan digute talde politikoek alde batera utzi behar ditugula alde desberdintasunak, batu egin behar dugula, eta batzutan arduragabe batzuk garela, ez garelako ados jartzen, eta gauza batzuek egunerokotasunean kalte egiten diela, eta nola ez, batzuetan ezin dugu gauza guztietan ados egon, adibidez, duela gutxi, katastroaren kontuan ez gara ados egon. Baina bai, iruditzen zaigu garrantzitsua dela, hau da, pertsonei eragiten dieten kontuetan guk ahalegin bat egin behar dugula borondateak batzeko. Eta hor, guk proposatu dugu, denbora bat daramagu aurten lanean, eta proposamen bat egin genuen legegintzaldiaren hasieran, esan genuen nolabait desblokeatu egin behar genuela, bunean uneko moldaketa hau, eta auzokideek ere, martxan egon dira urte batzuetan, gurdioni tiraka nolabait, eta beraz, aztertu dugu nola egin. Bere garaian, aipatu genuen, parkaleku bat, zegoela aurre ikusita, eta Alderdi Popularraren programaren arabera, beharrek ditugula parkalekuak, eta ez zela sinesgarria moldaketa hau babestea parkalekuen kontua nola kudeatu gabe. Guk akordio bat lortu dugu gobernu taldearekin, eta beraz, honi esker, aparkaleku bat eraikiko dugu gure hauteskunde programan adostu edo agindu genuen bezala, Manuel Gaintza plazan, baina ez dut hau, aipatu nahi, sareko basori buruz hitz egiten ari gara, baina kontua da, batek bestea konpensatzen duela, beraz, iruditzen zaigu, babestu egin behar dugula moldaketa hau, espediente abiarazte hau, nolabait, eta gainera, iruditzen zaigu auzokideentzako onuragarri izango dela, eta horrez gain, herriarentzako onuragarri izango dela, hainbat arrazoigatik guztiontzat, azken batean, eta hemendik eskatzen diet gainerako taldei honekin, moldaketa honekin bat egin dezatela. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Arantxa Gutierrez. Kaixo, arrastion. Gaur, kazetari bate galdetu dit, ze aldea ikusten duen unibertsitatearen eta udaletxearen artean. Eta esan diot, aldea da, unibertsitatean pertsona ezberdinek, ideologia ezberdinekin, proiektu amankomunak bultzatzen ditugula. Udaletxean berriz, horiek egin beharrean, batzuetan bai, beste batzuetan egiten dira olako aldaketak. Iñaki, gustatuko litzaidake, sinistea egiten duzula pertsonengatik. Gustatuko litzaidake, baina proiektu hau zegoen aurretik eta nolabait zuen zerbait lortu arte, eta legitimoa da, zilegia da, lortu arte, ez duzue aurrera pausoa egin. Eta aurreko batean, duela hilabete eta piko honetaz hitz egin genuenean, hirigintzako arduradunarekin esan zigun, peperekin akordio batera heldu gara, baina hauteskundeak ondoren esango zerbait egingo da. Claro, hauteskundea aurretik ezin zela olako akordioak agertu. Hori da aldea, politikeria eta beste gauzen artean. Eta hori gaur ekotopatu dugu Sarriko Basorena nolabait apoiatzen duzue hor egingo den aparkalekoarekin. Eta segurazki, bai Sarriko Basoan egingo dena eta bai aparkaleku hori izango da zerbait ona getxorako, segurazki. Eta egia da, Sarriko Baso dagoen, zonalde hori, orain dagoen moduan gaizki dagoela. Eta egia da, bertako jabeek eskatu digutela mesedez desblokeatzeko arazoa. Hori guztia egia da, eta hori ez dugu ukatuko. Eta guk horregatik abstenituko gara. Ikusten dugulako beharrezkoa dela zerbait egitea. Eta abstenituko gara, ze orain arte esan dugu PGU edo APO ezela holan partzialki mugitu behar edo aldatu behar, baizik eta egin behar genuela APO edo PGU berria. Aurreko legislaturan jarri zen PGU edo APO hori martxan. Lantaldea jarri zen, auzotarrek izan zuten aukera zerbait esateko, eta horretan egon beharko zen, orain egiten ari garena, horretan egon beharko zen aldaketa hori. Baina 2001-etik daukagu APO edo PGU hori, eta bitartean olako aldaketa partzialak egiten ari gara. Ez da helako egon inolako
ausardia plangintza hori egiteko. Ez delako ausardia izan, eta ez delako egongo legislatura honetan segurazki, ikusten delako gobernu taldeak duen getxoaren ikuspegia, planifikazioaren aldetik, ez datorrela bat auzotar batzuekin. Gero esango dute, bueno, pues 14.000 boska eta ez daki zerroi abalatzen dutela, baina kaleak esaten du askotan ez dela nahi PGU hori, eta egia da, aldatu behar dela. Baina atzerapenaz egiten ari da, atzerapenaz, ikusi dugu atzerapena, azkenengo irigintza batzordean aurkeztu digute, pliegoak egiteko, jarraitzeko hori idazten, PGU edo APO berri hori idazten. Jakinda, iraian amaitzen zela aurreko kontratua. Jakinda, hauteskunde batzuk zirela maiatzan, 2015ko maiatzan, baina ez zuten aurre ikusi. Hori bazekiten, baina ez zuten aurre ikusi. Eta utzi dute, urtebeteko epea, nolabait hori ere kontratatzeko. Hau da, daukagu atzerapen bat, PGU berria egiteko. Orduan, abstenituko gara, baina oso argi daukagu, excepzionala dela nolabait bide berdea ematea aldaketa honi, pentsatzen dugulako sarriko baso zerbait hobea merezi dutela, eta naiz eta proiektuan dauden gauza batzuk ez eskigu gustatzen, eta hori ja komentatu dugu jabeekin eta proiektua aurrera eramango duten promotorekin. Esaterako, babes ofizialeko etxeek ez dutela izango garajerik, joan beharko dutela libreak dauden tokian. Esan digute, azalpen tekniko eman digute, baina ze kasualitatea, beti arazoak daude babesteko edo babestutako etxeak daudenean. Inoiz ez, libre saltzen diren hoietan. Hori guztia kontuen hartuta, eta modu, esaten dugu salbuespen moduan, honetan abstenituko gara, sarriko baso hori, zonalde hori, nolabait ondo gera dadin. Eskerrik asko. Kiki Prada. Eskerrik asko. Bueno, en primer lugar... Lehenik eta behin, ulertzen dugu egoera, hau da, inguru horretako auzokideen eta jabeen beharrak eta egoerak zein diren, hau da, toki horretan zerbait egitea beharrezkoa da, guk, orain arte ez da ezer egin, baina ez da izan guk egatik egon da denbora, Eta gainera, iruditzen zaiguna dela, pertsonen arazoak konpontzen hastea, baina gure politikoki getxoko PGU aldatzearen alde ezin dugu bozkatu eta kontra botako dugu. Zergatik, gukek koherentziagatik ezin dugu PGU-ren aldaketen alde bozkatu. PGU hori, APO hori berrikusi egin behar dugu eta horrari gara gainera. Beraz, prozesu horretan lan egiteko indarrean dagoen eta guztiz iraungita dagoen plan zaharrarekin ezin dugu lan egin. Hori egiten badugu berrikuspen prozesua kaltetu egingo dugu. Eta plan orokorra gainera getxoko espazio osoaren balorazioa eginda egiten da. Eta beraz, egiten ari garena hemen da iruzur bat, hau da berrikuspen prozesu hori iruzurra egiten ari gara. Eta beraz, gaur egun egiten gari garen berrikuspen prozesua eta parte hartze prozesua gainera garen espirituari iruzurra egiten ari gara. Beraz, zer esan da honen aurrean, zer esan du alkate jaunak. Ez zaigu ongi iruditzen gaur indarrean dagoen plan hori garatzeko lan egitea, aldi berean beste prozesu batean ari baldin bagara, hau da berrikuspen prozesu hori egiten ari baldin bagara, aurreratua dago gainera, eta egoera berrikusten ari gara, nola proiektatuko dugu herri honen egoera oinarria ezagutzen ez badugu, zer nolako espazioak nahi dugu, espazioan berdean nahi ditugu sarriko basorako edo ez, hau da hemen aurrera egiten dugu honela, hau da, sukaldean egindako lan hauekin, ezta? Eta berrikuspen plana desbirtuatu egiten dugu honela. Eta jabeen eskubideak ulertzen ditugu, baina gobernu taldearen lan inkoherentea ez dugu ulertzen. Eta nola ez bitartean,
erosotasun gutxiagorekin ari gara berrikuspen prozesua bultzatzen. Batzuk esaten dute behin eta berriz hau denon kontua dela, baina ez da horrela. Ikusten dugu lan hori bulegoetan eta sukaldeetan egiten ari dela, baina talde batzun bizkarretara egiten da, eta pertsonen bizkarretara parte hartza zitza egiten digute. Baina badira kontu garrantzitsuak, proiektu garrantzitsuak, eta adibidez parkin bat eraikiko da, ez dugu eztabaidatuko hori onugarri den edo kaltegarri den, baina beste erreforma batzuk egitea aurreikusten da, eta ez da inolako parte hartzerik egon, baina aurreko plenoan ere esan genuen, hor talde bakoitzak parte hartze eredu jakin bat du, eta hor badirudik gauzak oso argi daudela, eta guk aldez aurretik esaten dugu moldatza honen aurka bozkatuko dugula. Zuri, beste norbaitek, Joseba Arregi. Bueno, por empezar, Bueno, azteko, egia zan, tristezia handia ematen du ikustea parte hartu duten bi taldeen planteamendu eta posizioa. Denborak nahasten dituzte, kontzeptuak, aukerak nahasten dituzte, ez dute ezertxo ere proposatu azken 8 urte hauetan, ni hemen nagoenetik, hau da, sail honen arduraduna izenetik behintzat, eta hemen duguna zer da? Parte hartze eta kolaborazio prozesu oso landu baten emaitza da. Sozializatu egin dugu talde politikoekin aspalditik, eta aukera politikoaren zain egon gara, hau osoko bilkurara ekartzeko, 3 talderen aldeko botoa edukitzeko, eta nola ez, harridura. Bozeramaleetako batek iritzi aldatu du, ezta? Baina, harri eta zur gelditzen naiz. Baina nola ez, gobernatzen duenak soluzioak proposatu behar ditu, eta indarrean dagoen plan orokorra moldatzen denean, epe laburreko irtenbideak bilatzeko da. Eta plan orokorraren berrikuspena egiten denean, etorkizuneko hiria diseinatzen ari gara, da 10-15 urte barruz nahi dugun hiria diseinatzen, baina hori nola ez, oinarrizkoa da. Getxoko plan orokorra, norekin egin behar dugu? Gukek oraindik ez digu esan zer nahi duen Getxorako, berriz esango du, behin eta berriz ez esaten digute. Ormaza proiektuarekin berdina. Baina zein da zuen proiektua? Erantzunak orain eman behar dira, beharrak orain daude. Hemendik 20 urtera ez dakigun nor egongo den hemen. Eta nola ez? Kontuan hartu ditugu berrikuste prozesuaren irizpideak eraberritzea, ez bakarrik lantaldean, Europako irizpideak erartu ditugu, iraunkorren euskal aitorpeneko irizpideak ere bai, baina non zaudete, mesedez, jaso printzipio horiek entzun guri, behin eta berriz hitz egiten ari zarete, baina ez duzu zer esaten. Hemen jendea hemen ari da entzuten, eta espediente honen atzean dagoen pertsona bat ari da izketan. Eta arazo bat da, ezin duela itxaroin berrikuspen egin arte. Beraz, berriz ere, algortako erdigunean arazo bat konpontzea gaurko arazo bat da. Eta ez da berrikuspen egitearen kontua. Sarriko basoko zenbaki jakin batzuetako arazoak konpontzea da kontua. Joseba, ez dut ulertzen zergatik zauden haserre. Hasiera-hasieratik esan genuen, hasiera-hasieratik abstenutuko ginela, honetan. Eta esan dugu hasiera-hasieratik. Beti, are gehiago, desblokeatu dugun tema, eta hasiera batean, bazenekien EH Bilduren jarrera zela kontrakoa. Eta kontrakoa zergatik, guk uste dugulako momentu honetan, ezin direla aldaketa puntualak egin 2001ko PGU edo APO horretan. Por cierto, zuk esaten duzu 8 urte, batzuek ezin genuen egon aurreko legislaturan, aurrekoan hori 2007-2011 batzuk ez daki gogoratzen zaren, baina ezin genuen hemen egon. Beraz, bueno, pues, guri leporatu 2011tik orain arte egindakoa. Eta hasieran esan genuen ezetz. Pentsatu dugu eta ikusi dugunez eta badakigunez hor dagoen arazoa eta hitzegin bertako jabeekin, bertako auzotarrekin hitzegin eta gero, eta gaia desblokeatzeko asmoz, eta ikusten dugulako Sarriko Bason egin behar direla
zerbait egin behar dela, oso gaizki dagoela zonaldea, abstenituko garela. Baina gu hasieran beti esan dugun esan da gehienez abstenituko ginela. Ze Kikek esaten duen moduan, egia da, APO, PGU, berrikusten ari da, eta horretan sartu behar dira aldaketa guztiak, eta guztion artean definitu behar dugu ze getxo nahi dugun, ze planifikazioa nahi dugun. Eta hori luzatzen ari da. 2001koa da daukagun indarrean daukagun PGU edo APO. Pasatu dira 15 urte. Ez du balio, eta bagaude partzea jartzen. Bueno, bagoaz egitea bestera eta ea askar egiten dugun, baina ikusten da ez dagoela inolako presarik gobernuaren partetik hori aurrera egiteko. Behar bada lortzen du, ez dakit, orain akordio honekin lortzen du PPren babesa PGU hori bultzatzeko eta eraikitzeko beste leku batzuetan, hor daudela, ez dakigu behar bada akordio horretan sartzen dira beste zonalde batzuk, guretzat, urbanizagarriak ez direnak, baina bueno, zuek dakingo duzue eta azkar jokatzen duzuen, baina bitartean, dakizuenez zer uste duen herriak edo parte handi batek Andramarin, Martiturrin, Zubiletan eta beste zerari buruz, pues ez duzue aurrera jo nahi APO edo PGUrekin. Eta bera esaten duguna, badakigu gauza ezberdinak direla, esaten duguna da ez duzuela inolako presarik APO, PGU aurrera eramateko. Esker. Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, emozio aurrera aterako da, eta beraz, espediente hau hemen abian jarriko dugunez, ni pozik nago, pozten naiz. Eta horregatik, EH Bilduri esaten diogu, ez duzu ezer desblokeatzen abstentzioarekin. Hau da, ez da ezer desblokeatzen abstentzioarekin. Hemen busti egin beharra dago, Ez da balio, ez du balio esateak. Bai, ulertzen dugu, ez. Ezin da esan, bai, ulertzen dugu, baina abstenitu egiten gara desblokeatzeko. Ez, hemen gaudenok badakigu, auzokideek eta jabeek esan digute askotan, ezta? Iruditzen zait gut denokin bildu direla, eta denok ulertzen dugu egoera. Beraz, Arantxa, EH Bildun esaten diguzue hilabete atzeratu garela, eta akordio hau aurreko plenoan ez ohiko bilkurara ekarri genezakela. Eta esaten zidaten, bueno, hau hauteskundegatik zela, eta bar, eta guk horixe esan genuen, eta elektoralistatzat hartuko zela, eta horixe egin genuen. Eta orain leporatu egiten diguzu hau atzeratu izanaz. Gero argumentatzen duzu gainera itxaron egin behar dugula PGU berrikusi arte. Asko iruditzen zaizu hilabeteko atzerapena, baina aldi berean eskatzen duzu hau onartzea PGU berrikusi ondoren. Beno, pertsonetaz ari gara hitz egiten ez dezagun, ahaztu. Guk datu batzu ditugu hemen, jabeek eta auzokideek, hau da, 7. bizi direnak adibidez, egoera kritiko batean daude. Eta bestela, behartuta daude erreformak egitera. Eta askok ez dute aukerarik. Gainera, ez dakite zein egoera juridikotan egongo diren berrikuspenaren ondoren. Eta hori gure erruz, hau da, gure plan orokorra berrikusteko ezintasunagatik. Beraz, hemen gaude bat egiteko, ahaleginak elkartzeko, iruditzen zaigu gauza batzuetan ados jarri gaitezkela. 9. zenbakiko etxebizitzekin gauza bera gertatzen da, eta 11. zenbakikoekin, erabat utzita daude etxe horiek, eta 15 jabe dira. 17. etxebizitzak, eraitxita daude. Eta ni ez daiz ausartzen esatera bez, auzokide hauei zain egon daitezela berrikuspenan egin arte. PGUren berrikuspenerako batzordea aspaldi urteak daramatza, eta orain beste plegu bat kontratatuko da talde idazleak jarraitu dezan, baina lotxa egin da galditzen naiz, naiz ausartzen, auzokide hauei hau esatera, itxaron dezaten eskatzera, ez naiz ausartzen, eta honela esaten dut. Nola ez, lantaldearen lana errespetatzen dugu, eta guk fiskalizatuko dugu berrikuspena goitik behera. Baina iruditzen zait, herritarrek ez dutela administrazioaren mantxotasun hori ordaindu behar. Ez nuen aserretu nahi, baina postu egiten nahi esaten nuen bezala, hau aurrera aterako delako. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Eskerrik asko, alkate jauna. Beno, hasteko,
eskerrik asko, zure hitzaldiagatik Iñaki, plazerra da, hau gaur arratsaldean zu entzutea, lehen aldiz arratsalde honetan, eta bai, grazia egiten dut, entzutea zenbakien atzetik pertsonala duela, bai, egia da, baina ezin dugu ahaztu, gai honekin iaztik ari garela, iazko udal amaieratik, eta beraz, berriak garenok garen gainera, arrezkero hemen gaude, eta ezin dugu ahaztu, honez gain, benetan, inporta bazaizkizue pertsona horiek askoz ere lehenago albidetu zenezaketela akordio hau, beraz, orain ez esan hau denon onuragatik egiten duzuela. Gainera, horrez gain, zorionak ematen dizkizuet, tasunera iritsi zaretelelako, getxo hobetu duzuelako, bai, nola ez, aspaldi egin behar zenuten hau, 4 urte daramatzagu aurrekontu luzatuekin, baina nola nahi ere lehenago egin behar zenuten, baina zorionak ala ere. Bestalde, aurrekontuen diskursoari dagokionez, leporatu diozue Bilduri adibidez, ez babestu izana edo ez behartu izana negoziatzera nolabait edo nagusien etxeko bazkideak nagusien etxe berrira eramateko prozesu horretan ez negoziatu izana edo ez behartu izana ezertara. Eta hor, zuek ere orain lehen esten ari zarete zuen interes partidistak pertsonen gainetik. Beti ari zarete esaten erromoko pertsonak gora eta bera, baina gero akordiorako garaia iristen denean ez duzu zer egiten. Beraz, zuentzat lehentasuna da alderdiaren interesa eta ez pertsonena. Eta beraz, ez gaituzue engainatuko. Eta horrez aparte, guk beti izan dugu, beti garbi eduki dugu, Sarriko Basoko akordio honen aurka ez gara egongo kontuan hartuta egoerak eta kontuan hartuta auzokideek ere beren kezkak agertu dizkigutela. Nola ez, Sarriko Basoko egoera osongi ezagutzen dugulako gainera. Horrez aparte, eskerrik asko denoi, eta amaitu dut. Zuri. Parkatu, Kike, txefok eskatu hitza lehenengo ronda amaitzeko. Bale. Txefo landa. Lehenengo ronda? Ez, bai, guztiok hitzartzeko. Bai. No, una aclaración. Bueno. Kontua ez du urte bete Santiago esaten zuen bezala, Hemen geldialdi luze bat dago, ataskatuta dago kontua hau, eta askoz zaharragoa da kontua, 45 urtekoa da, aurreko legegintzalditik. Aurreko legegintzaldian gobernua, gutxiengoko gobernu bat zen, eta proposamenak egiten zituen, eta hor adostu zen lurzoru urbano batean etxebizitzak egitea, besteak beste, eta horrek ez zuen baldintzatzen lantaldea eta berrikuspena. Lurzoru hori urbanoa delako, hiri lurzoru bat delako. Eta hor teknikoki gauza asko lortu daitezke nola ez, baina hor badirudi ezin dela zalantzan jarri lurzoru urbanoa delako hain zuzen ere oso gaur onartuko dugun aukera ezbaldin bada antzeko bat izan beharko da. Horrek ez du inola ere baldintzatzen irtenbidea. Pertsonak dira lehenengo gauza, bai, denok esaten dugu hori. Nik matute duela 50 urtetik hona ezagutzen du, eta beste asko ere, bai. Eta prozesuak egin dituzte, ia, denokin hitz egin dute, talde guztiekin, torri dira, proposamenak egin, erregutu egin digute, gauzak azaldu, iruditzen zait, duela gutxi arte, oposizioko gainerako taldeak, oso modu libreen jokatu dute, baina axola batzuk izan dira, eta bigarren eskutik baldin bada ere, nahi izan dute ikusi nola babestu gobernu taldea. Hau da, gobernu taldea geri ezin zaizkio honelako gauzak aurrera atara, hori da beren buruan dagoena. Eta horren bestez, lantaldea kontuan hartu beharko dugu, nola ez, 3. aldiz esango dut, baina gauza hauek ez dute inola ere baldintzatuko etorkizuneko plan orokorra, ez lantaldearen lana, ez beste zer, beraz, aipatzen diren gauzak garbi gera daitezela, auzokidentzat, eta Sarriko Bason gora eta bera dabiltzan guztientzat. Iruditzen zait oso negargarria dela handagoena, iruditzen zait gauzak geldiarazita egon direla, baina ez energia faltagatik edo gobernu talde honegatik edo EAJak energiarik jarri ez duelako, baizik eta naita gainerako alderdiek posizioak ez duelako hau babestu nahi izan.
Quique Prada. Sí, es que... Bai, lehenik eta behin, txefo, esatea, jarrera zentzu gabez, edo ardura gabez, hitz egin da, baina ni ez noa hain urrun, ze gure ikuspegitik, kontrakoa da. Bai, koherentzia faltaz. Ez gaude ados formarekin ez bidearekin. Herrian egiten den edozein aldaketak, ez dakit nola esan behar dugun, ze hitz egin dugu, jaun Andreok, etxe bizitza planaz, bilera bat izan genuen, 12 puntuko proposamen bat aurkeztu genuen, eta hemen airea egiteko bestetarako etzen erabili. Mesedez, lurralde ordenaziorako irizpideak irakurtzeko gomendatzen dizuet. Baina guk esaten duguna da edozein erreforma berrikuspen prozesuari lotuta egin behar dela, eta ez dakigu nola azaldu, ez dugu lortzen ulertaraztea. Planteamendu globalean txertatu behar da hemen. Egia da guk planteamendu politikoak egiteko gaudela eman, gero teknikoek emango diogu forma guk hemen onartzen dugunari. Baina ez zot esan posible, adibidez, permuta bat planteatzea. Bai, posible da. Posible izango zen, baina planteamendu orokor baten barruan, horretaz ari gara hitz egiten. Eta herrian egiten den edozein jarduketak planteamendu orokor horri eragingo dio. Lurzoruak kentzen goaz, urbanizatzen, ia zerrekin geratuko garen. Guretzat ez da argi geratzen, udal talde honen helburua oraingo plana sendotzea denik. Jabeek, promotorek eta horrelakoak dituzten eskubideak bermatze hori. Udal talde honen jarduera ez da koherentea. Hori da guri ematen digun irudipena. Eta, hirigintza komisioa zertarako den hori ere azter genezake. Denekin hitz egitea eta adostasun orokorra eta hori bai oso ondo dago, baina lortu nahi balin badugu akordio hori kalik eta zabalena, beste zerbait ez hitz egin behar genuke. Ez talde jakin batekin akordiotxo bat lortzea, behar dudan gehiengoa lortu eta kito. Gure planteamentua hori da. Getxoko lurzoruan egindako edozein jarduketa berrikuspen prozesuari lotuta egon behar da. Orain, ez balin badezue modua bilatu nahi, ez zuen inoiz egingo. Eta badirudi ala izango dela, ezta? Eta lehen esan dudana errepikatuz. Beti, ez dugula ezer esaten eta ez dakiz zer. Bai, berriz diot, bildu ginen, lehenengo puntua hori zen aporen berrikuspena eta etxebizitza plana. Eta ez dugu ulertzen. Eta gero, gainera diozue, hau da guk egin duna. Yo creo que ha quedado clara. O sea, lo que ha hecho el equipo de gobierno es poco menos que mofar de las propuestas de aquella reunión. Gracias. Gutiérrez. Txefo, niogo naiz irigintza batzordetan honetaz hitz egiten, eta aurreko legislaturan, PSeren bozeramalea zenak, ez zuen bat egiten proiektu honekin, eta esaten zuen momentu batean hemen oztopo asko jarri zituen eztabaidetan gutxienez honekin, eta egon zenbat pisu eta ez dakiz zer. Behar bada gero baiezkoa esateko, baina gutxienez hor proiektua zitzaion batzuetan agertzen zen ez zitzaiola gehiagik gustatzen. Eta guk esan genuen hasieratik esan genuen proiektua ezin genuela onartu, ez proiektuagatik, eta hori hitz egin dugu jabekin, baizik eta ikusten dugu genuelako olako aldaketak ezin zirela onartu. Eta zu Iñaki, esan duzu pertsonengan pentsatu duzuela, ez da egia. Lortu duzuenean, gaintzan zuek zure kentzea zuen programan zegoen gauza bat, gaintzan dagoen aparkalekua, lortu duzue hori eta babesa eman duzue. Guk aurretik esan genuen abstenitzeko prest geundela, musutruk, nolabait ikusten genuelako getxo sarriko bazon beharrezkoa zela aldaketa hori, baina ezen nahikoa izan, eta zilegia da, baina kik esaten duen moduan,
gero lortzen denean majoria batekin, aurrera jotzen da, eta batzuekin aldaketa zerbait horren truke beste batzuetan ez, eta kasu honetan, zuekin, eta zuek pertsonengan, eta ez dakiz zer pentsatu duzuela. Ea beti pentsatzen duzuen pertsonengan. Imaginatzen dut ere pertsonengan pentsatuko duzuela ormazan ere PGUren aldaketa onartuko duzuenean, edo San Joseren onartuko duzuenean, luzuzko etxeak egiteko. Azken finean, zuen planifikazioaren ideia eta PNV-rena badatoz. Zuek nolabait disimulatu behar duzu batzuetan, Andramarin eta mugitu gauza batzuekin, baina egia esan, ia gauza gehienetan, biak eskumakoak zareten ez, nolabait bazatoztere planifikazioan, eta nabetzen da horietan ez. Oso ondo zarriko baso hobetuko da, eta posten gara, baina kik esaten duen moduan. Aldaketa guztiak orain egin beharrean, egin behar duguna da, azkartu eaporen berrikusketa, hori da egin behar duguna. Eta ez da ikusten inolako asmorik hori egiteko. Ez da ikusten. Lehen esan dugunez, urtebeteko atzerapena daramagu. Eta gainera, inolako justifikazioari gabe. Teknikoak ez daudela, ez dakiz inolako justifikazioari gabe, urtebeteko atzerapen badaukagu. Joseba Arregi. Yo creo que, vuelvo a repetir. Berriz esango dut. Unean uneko arazoa konpontzeko hirigintza eta etorkizuneko hiria diseinatzera bideratutako hirigintza, hirigintza antolamendua nola egiten den ez jakitea da. Baina hori ez diot nik, eskatuko nizueke zuen adituei galdetzea. Ze haiek azalduko dizuete nola egiten den gauza bat eta bestea, ze prozesuak desberdinak dira. Eta berriz diot, guk argi daukagu, arazo bat dagoenean, lurzoru puntu batean, zonalde endekatu bat dagoenean, ezin da itxaron aporen berrikuspen horretara. Zenbat itxaron behar da arazo puntual hoiek konpontzeko. Zuk ikusten badezu norbait kalean botata dagola ez diozu laguntzen? Zonalde zehatzetan dauden pertsonetaz ari gara hitz egiten. Dagoeneko plan bat daukazunean, hobea daukerragoa izan daiteke, baina dagoeneko behartuta zaude. Nik esan harritu egiten naiz, bai, guk planteamendua entzun dugu, eta plan orokorraren planteamendua. Ez dakit lortuko duen Madrilen, Valentzian edo Bartzelonan ikusiko dugu. Ze han dauka agintea. Hiriaren garapena plenoaren eskumena da, eta akordio politikoen bidez lortzen da, 13tik gora edo abstentziotik. Hori zuekin lortzen da, hori erreza da. Arazo zehatz bat dago, esaten dugu, bai, asko sentitzen dugu arazoetan balin badaude, baina hor konpon. Udal taldeak bilatu dezala laguntza talde politikoekin hori konpontzeko. Eta bestela, errua ere udal taldearena. Alderdi Popularreko ordezkariak esan duen bezala, hemen busti beharra dago. Eta ikusi beharra dago nola konpondu etxe bizitza arazoa. Eta hori demagogiarek egin gabe konpontzen. Jeki Prada, azkenengo txan. Bi esker. Betikora goaz. Berriak gara, ez dakigu, gure planteamentuak ez dute balio. Baina, esan behar da, gauza teknikotara jo nahi dugunen ez dugu bat ere erraztasunik lortzen. Azkeneko hirigintza batzordera joan ginenean, iaia agarra jo ziguten, eta badirudi hemen plenoan gauza bera gertatzen ari da, nahiko desatsegina da, baina ez dut hortik joko. Ezin da zain egon, egia da, ezin da zuek luzatzen ari zaten zerbaiten zai egon. EAJ-ari gogorarazi nahi diot, herri honen hirigintza arazoak baldin badaude, ez dakit zuek sortuak dire, baina behintzat azken erantzulea EAJ da. Ze azken finean gu iritsi berriak gara, eta berrikuspen prozesu batean murgilduta daude, aurreratuta dago prozesu hori, berriz diogu.
herri hontako lurzoruaren aldaketa guztiak osotasun baten barruan egin behar dira. Zergatik ezin da hori egin? Politikaz hitz egiten ari gara. Hemen edo zer planteatu daiteke, baita disparateak ere, guk egiten dugun bezala, ez da? Ze bitxia. Baina berriz esango dut. Hurrengoan ere, gure planteamendua antzekoa izango da. Non eta ez garen esertzen eta ikuspegi orokor eta bateratu horretatik gauzatxoak sukaldean edo txoko itxian egin ordez, azter ditzagun batzorde batean denon ekarpenak hartuta. Baina ez, hori ez da EAJaren bidea. Sukaldetxoetan eta txiringoetoetan lortutako akordioak hori da EAJaren bidea. Ea ikusten dugun akordio borondate hori. Ea batzordean aurkezten diren horrelako gauzak. Baina, ea, badirudi ikasten ari garela. Zuri. Iñaki Gamero, bai, azkeneko txanda. Perdón, señor alcalde, no iba a intervenir, pero... Ez nuen parte hartzeko asmorik, baina bukatzeko, edo norbaitek bukatu nahi badu nire ondoren, gogorarazi nahi nuke, Sarriko Basoren behin-behineko aldaketa espedientea. Ez gera berrikuspenaz hitz egiten. Nik ulertzen dute gukek zer esaten duen, baina ardura ariketa bera eskatu nioke, ze bizilagunek indarrak batzeko eskatu digutenez, ikusi dugu zer egin dugun puntu honetan, elkarri kolpeak ematen jardun. Eta, modifikazio honek eragingo dituen bizilagunek esango dute bai edo ez, ados egon naiteke edo ez. Baina zergatik ari dira berrikuspenaz hitz egiten, aldaketa espediente batez hitz egiten ari bagara, algortako zonalde bati eragingo diona, lehengoratu egingo dena, eta han bizi direnen bizikalitatea hobetuko duena, eta nolabait duintasuna berreskuratzen lagunduko diena han bizi direnei. Eta urte luzetan geratuta dagoen egoera bat mugiarazten edo lagunduko du espediente honek. Eta udalak aprobetxamendu eta zerga batzuk lortuko ditu, bide batez, eman diezaiogun zonalde horri duintasun bat, berez ere badu, baina luzaroan utzita izan dugu. Ardura gaitza zen, han bizi direnei buruz, eta ez gure artean zipoka ibiltzeaz. Ginateke, proposamen honen alde, sozialistak, jeltzaleak, alderdi popularra, abstentzioak, EH Bildu eta Ciudadanos kontra guk getxo. Beraz, honetxita, geratzen da proposamena behar den gehiengo horrekin, eta beraz, urrengo puntura pasatzen gara, 158 garren puntuan, aukerako berrestertzeko errekurtsoaren gainean, ebasteko proposamena, Getxoko Azoka Merkado de Getxo S.A. delakoak, zeuren eta 88/2014 dekretuaren aurka sartutako rekurtsoa da, zeren xeratu difinkatu izan duen egindako inbertsioaren zenbatekoa eta kanona Getxoko Merkatuaren administrazio makida lizitatzeko baldintza agerietan ageri diren zehaztapenak ikusitakoan. Idazkari jauna. Batzordearen proposamena alde erabakikorrean honela dino, lehenengoa. Aurrekariak eta horrez aipatutako zuzenbideko oinarrak ikusita, bai eta espedientean jasotako txostenak ere, gabealdia azteko eguna aldatzeari buruzko eskararen zati bat baiestea, 1989ko maiatzaren 21ean finkatuko dena. Egindako inbertsioaren esku hartzeak berrikusteko eskaeraren zati bat saiestea, hala, zergen aurretik Getxoko Azoka, Merkado Getxo S.A. enpresan, ikaritze materialean egindako inbertsioaren zifra egiaztatutzat jotzen da. Hau da, 284.824.543 peseta. Eta bezaren kontzeptuari dagozkion zenbatekoak ez dira inbertsioaren balio gisa hartzen. Horren ondorioz, egindako inbertsioaren kalkularen arabera, emakidaren kanona ordaintzeko hasierako data aldatzeko eskararen zati bat baiestea, 2016ko maiatzaren 28 izango dena. Uri guztia, gabealdirako egindako kalkularen emaitza modura eta ura 17
17,0 urte izango zen, edo gauza bera dena 6.000.017,17 egun. Aurreko ikusita, 2006 urtean, ordaindu beharreko kanona, 87.678,28 euro dela kalkulatzen da. 2006an behin betiko aplikatuko den kontsumoko prezioaren indizearen hazkundea zein den jakiteko zain. 2006aren ondorengo ekitaldietarako ekain bakoitzean emakidaren urte natural bakoitzari urtarriletik abendura dagokion urteko kanonaren likidazioa igorri eta jakinarazi beharko da, behar bezala berrikusita. Kanon hori urte bakoitzaren ekainean eguneratutako urteko kanon modura behin betiko kuantifikatutakoa izango da, eta Euskal Autonomi Erkidegoko maiatzeko kontsumoko prezioen indizaren urte arteko hazkunde indizarekin berrikusita gainera. Hasieran finkatutako kanonaren zenbateko aldatzeko eskaera ezestea. Azkenik, interesdunaren defentza gabeziaren alegazioari dagokionez administrazioko espedientea izapidekoatzeko orduan ez dela defentza gabeziarik izena ondoraztutu da. Bigarrena, ebazpen hau naiz aurrekaritan aipatutako txostenak honako egin dutenak interesdunei helaraztea. Hirugarrena, udaleko kontu hartzailetza eta aholkularitza juridikoko sailari helaraztea. Inaz Uriarte. Kaixo arratsaldeon berriro. Atzo bertan puntua prestatzen nintzela, zelan aurkeztu, zelan azaldu, eta uste dute laburpen, egoera hau argitzeko laburpen bat egin duala, eta bazako naiz irakurtzera ea lortu dudan. Nahiko luzea baita, eta zehatu naiz hitz gutxi batzuekin hau dana azaltzen. El año 1999, el Ayuntamiento... 89an Getxoko udalak 50 urtez Getxoko azokari eman zion elizitazioa. Inbertsio batzuk egin ziren. Eta konpentsatu arte urtean ordaindu beharreko kanoraren kontura egin ziren. Udalak zehaztu zituen kanon horren zenbatekoa eta ordainketa. Eta 15 urtez luzatuko zela erabaki zen. Hori dena jasota dago agirian. Getxoko azokak errekurso bat jarri zuen, eta errekurso hori igotzen da gaur plenora ebatzi dadin. Eta badago proposamen tekniko juridiko bat, eta aldez behintzat Getxoko azokak eskatzen duena onartzen du. Bi urtez eta 3 hilabetez atzeratu da. Orduan, 2016ko maiatzetik aurrera ordainduko litzateke kanon hori. Enpresa hori lizitazioa daukanak merkatariak berak dira. Kontzesioa emaki da abiatu zenetik, esan da, baldintzak ez direla egokiak epe ertain eta luzera begira merkatua martxan edukitzeko. Udalak eta Getxoko azokako bazkideak denbora luzea daramite hainbat aukera aztertzen. Gaur osoko bilkuran akordio hau onartzeak aurrera urrats garrantzitsua litzateke, baina ez da hor bukatzen, beste urrats batzuk eman behar dira merkatuak etorkizun bat izan dezan. Iraunkorra izan dadin epe luzera, eta hori ahalik eta azkarren lortu beharra nuke. Mila esker. Beste norbaitek? Ibon Rodríguez. Bai, arratsaldeon. Hona ekartzen den ebazpen proposamen horren inguruko argudio teknikoak izan dira nagusi, eta gehien erabildi izan diren argudioak ere horiek dira, baina egia esateko ez da hori guk eskatzen gaituena. Benetako kezka, gure benetako kezka da, zein da udal merkatuaren etorkizuna, eta zer eren nahi dugu udal merkatuan. Areetan merkatua bagenuen, hori desagertu zen, eta galdera da, ia algortan benetan merkatua nahi dugun. Guk argi daukagu hori, udal merkatua nahi dugu algortan, nahi dugu inguruko produktuak erosteko, nahi dugu
agroekologia bultzatzeko, Algorta komertzialki dinamizatzeko, eta baita ere nahi dugu gure historiaren galdu ezineko zati bat direlako, beraz bultzatu beharreko zerbait. Eta hala ere, uste dugu, nahiz hori gure nahia izan, nahi hori edo merkatuaren etorkizuna ez dagokigula guri bakarrik, eta eredua ez dugu guk bakarrik erabaki behar, baizik eta gutxienez udaltaldeek zein merkatariek, eta agian esango nukeni, Algortako biztanle guztiek ere bai. Ezin begibistatik kendu merkatuan 40 lagunetik gorako lanpostua daudela eta horiek bermatzea eta babestea udalaren lana ere badela. Baina ebazpenera itzulita, udal gobernu taldeak arazo teknikoei maigaineratu ditu eta horiek ez ditu oraingo eztabaidai jarriko. Hala ere, bai uste dugu, erabili direla irizpide tekniko batzuk, baina beste batzuk erabiltzitezkela, eta hori aldez aurretik erantzuten dut. Ez da zalantzan jartzean udal langileen trebezia edo profesionaltasuna, baizik eta irizpide tekniko desberdinak dagozela. Baina baita ere esan behar dugu espedientean ikusi ditugula gustatu zaizkigun hitzak eta gustatu zaizkigun prozedura batzuk. Hala ere udal gobernu taldeak borondate ona aipatzen du eta begionez ikusita ez dugu borondate ona zalantzan jarriko, nahiz ere batzutan iruditu zaigula dirua kobratzen presa handia daukatela, baina ez dugu borondate hori zalantzan jarriko. Baina ezin ditu udal gobernu taldeak ardurak izkutatu. Ze ebazpen honen jatorria ez dago merkatariek eginiko errekurtso batean. Ebazpen honen jatorria da 1988 edo 1989 urtean hartutako erabakian eta aukeratutako ereduan. Une hartan, Eusko Alderdi Jeltzaleak oso jarrera eroso hartu zuen, bere ardurak beste batzuei pasatzea. Merkatua, merkatariek konpondu zuten, eta udalak proposatutako irtenbidea onartu ez zuen merkataria merkatutik kanpo geratu zen. Gauzak horrela, ze arrisku hartu zuen udalak, bat ere ez. Eta ondoren, 17 urte hauetan, udalak ez du sosik ere sartu udal merkatuan, dena joan da merkatarien bizkarrera. Hau guztia kontutan hartu gabe udalak ere lepotik enduziztuen merkatuari lotuta zeuden hainbat gastu. Orain udalak zalantzan jartzen ditu merkatariek eginiko inbertsioak batzutan, ez ditu guztiak onartzen, eta askotak zalantzan jartzen ditu eta ere merkatarien barneko funtzionamendua. Eta garai hartako Eusko Alderdi Jeltzalea ez da garai hontako Eusko Alderdi Jeltzalea. Ez dira pertsona berdinak, baina Eusko Alderdi Jeltzalea bada. Beraz, zentzu horretan uste dugu udal gobernu taldeak aukeratutako eredu horrek eman dituen akatzengatik arazoren bat edo arduraren bat ere badaukala. Merkatua kudeatzeko eredua guretzako eta horretan ados gaude agortuta dago. Agortuta dago ez duelako etorkizunean merkatuaren etorkizuna bermatzen, agortuta dago baitxare ez duelako merkatuen edo merkatarien lanpostua bermatzen, eta agortuta dago agerian utzi duelako agortuta dagoela. Beraz, ebazpena onartuko da gure abstentzioarekin, esan behar dugu ere sentitu izan dugu bidetik ezetzaren ondoren mehatxu bat egondala denbora osoan, hau da, ebazpen hau ez bada onartzen, merkatariek diru gehiago ordaindu beharko lukete, baina ebazpena zaratago guretzako esan bezala garrantzitsuena da merkatuaren etorkizuna bermatzea eta merkatuaren etorkizunaren inguruan eta merkatuaren ereduaren inguruan adostasuna bilatzea, beraz, jargaitezen horretan lanean eta ea egia bada ebazpen hau konponbidearen lehenengo urratsa dela. Eskerrik asko. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Mila esker, alkate jauna. Puntu honek, gustuko hasi goztua uzten digu. Gustatuko litzaiguke, udal merkatuaren proposamena bestea. Gaur, 2014an alkateak egindako ebazpen baten gainean ebatziko dugu. Inaziok esan bezala, merkatariek diru kantitate bat ordaindu behar zuten epe batetik aurrera. Alkatetzako dekretu horren kontra errekurso bat jarri zuten Getxoko azokaren erabiltzaileen aldetik eta aldez behintzat onartu eginda. Hasieran onartutakoa baino inbertsio handiagoa onartu da eta epeak aldatu dira. Karentzia epe luzeago bat utzi zaie.
2016ko maiatzetik aurrera hasi behar dira, beraz, merkatariak ordaintzen. Eta uste dut arazoa hor dagoela, ezta? Guk ulertzen dugu ebazpen horretan, gaur osoko bilkurara ekartzen den honetan, txarretiko okerrera goazela. Ez baldin badegu ebazpen hau onartzen, naiz eta ados ez egon, azokaren erabiltzaileek 2014an onartutakoa eta ordutik ordaindu behar dute. Eta onartzen baldin badute, gutxiago ordaindu behar dute eta beranduago. Baina guk aldez behintzat ez gaude ados merkatariek egindako alegazioekin. Ze, udal teknikariek estimatutakoa baino inbertsio handiagoa egin dutela esaten dute, eta inbertsio, karentzia epea beranduago hasi behar dela kontatzen. Hoiekin ados gaude bai. Eta esan behar dugu, ez daukagula gure aldetik txosten teknikorik, etxe hontako teknikoen kontrako informazioa emango lukeenik, ez da? Baina kezkatzen gaituena da, edo, udal taldearen ulermen eza. Ze denbora luzean, hasierako planteamendu horretatik ez zarete mugitu. Ez da izpi bat ere, hainbat bilera egin ditugu gai honen inguruan. Eta zuek tematu egin zarete hasierako posizio horretan. Argudio teknikoak erabili dituzue, baina gure ustez modu positiboagoan konpontzitekeen aldez behintzat erabiltzaileei arrazoi emanez. Zenik uste dut, zuzen daudela. Naiz eta, txosten teknikorek ez dudan hori babesteko. Kontua da, hau ez bada onartzen, erabiltzaiek gehiago ordaindu beharko dutela. Eta azken finean gertatzen dena da, hobea dela hau onartzea, ez onartzea baino. Horregatik abstentziora joko dugu. Baina, nahiago izango genuen, merkatuaren soluzio batekin etorri izan bagina. Ideiak ekarrita etorri behar genuen. Nik badakitu dal taldeak, data bat itxi nahi zuela eta kantitate bat, eta, hortik aurrera hitz egiten hasi, ezta? Baina guk nahiago izango genuen proposamen batekin etorri izan bagina, proposamen bat denon artean adostua, eta hala aldeko bozka emateko moduan egongo ginateke. Baina ez, ona ekarri den jarrera oso bestelakoa izango da. Egin zitekeen ahalegin bat, hilabete hauetan, merkatuarentzat zer nahi dugun definitzen saia gintezken. Hori falta izan zaigu. Eta guk horregatik abstentziora joko dugu. Iñaki Amorortu. Eskerrik asko, arratsaldeon. Guken kezkatuta gaude Getxoko azokaren etorkizunagatik. Iruditzen zaigu udalean ez dela arazoa behar bezala tratatu, eta zain egon dira gainera kontratua amaitzeko merkatariei jakinaren gainean urtzeko, eta gainera orain plenoan ari garen eztabaidatzen jakinarazteko. 40 lanpostu daude eta hemen aurreikuspen handiagoa behar da. Ez dugu kontra bozkatuko, merkatari kalterik ez diegu egin nahi, baina iruditzen zaigu irtenbide partzial bat, eta ez da nahikoa. Hau gehiago eztabaidatu behar zen, berme gehiagorekin eztabaidatu behar genuke gaur hemen, eta kaltetutakoekin hitz egin beharko genuke. Espero dugu gobernu taldeak negoziatzen jarraituko duela Getxoko azokako kideekin, eta espero dugu akordio bat lortuko dutela guztiontzako onuragarri izango dela. Getxoko azokako kideek proposatu dituzte irtenbideak, eta iruditzen zaigu urratsak eman behar direla orain udaletik. Adibidez, ordainketa portzentajeak berriz esleitzea, postu hutsak esleitzea, adibidez, gastuak arintzeko, hainbat proposamen egon dira haien aldetik, eta merkataritzako dinamizazio hori, Uriarte jaunak aipatu duena, ea lehenbaileen egiten den, guztiok ere lasaiago gelditu gaitezen arazo honekin. Ignacio Uriarte. Kaixo, arratsaldeon berriro. Usteak todo esto
Bueno, gustatuko litzaidake hau dena objektiboagoa izatea eztabaida hau. Hasteko erantzun gaudut, EH Bilduri erantzungo diot, EAJ PSerekin ari da koalizioan lanean eta gobernuan momentu honetan, eta emakida hori egin zenean ere hala zegoen, baina EA ere hortxe zegoen tarteko zen, eta gaur egun EH Bilduren barruan dago. Beraz, emakida hartan akatzen bat egon bazen, EH Bilduk horrekin lotura dauka. Baina xehetasun gehiago ere eman dezakegu. Izan ere, kolaborazioaz ari gara lanean, lanaz, eta ni oso lasai nago, Bildu egiten gara, merkatuko kideekin ezagutzen ditugu denak, pertsona horiek guztiak, eta proposamen batzuk, ideia batzuk, hain zuzen ere elkarrizketa horietatik sortu dira. Eta gainera lanean jarraitzen dugulako. Gaur Getxolanek badu esleituta dagoeneko aholkularia, hau da, prozesu horretan, barne berrantolaketarako prozesu horretan aholkulari izango dena, pertsonal teknikoa ere bai. Eta gaur bertan ere, bildu naiz aholkulari horrekin, azaldu diot aldez aurreko informazioa, eta uste dut, ostiral honetan bilduko dela merkatuko jendearekin, eta uste dut lan ordu asko dituela, honi bideratzeko. Merkatuko kidei zer gustatuko litzaieke? Seguru nago. Osoko bilkura hau gai izatea adibidez honen alde guztiok bozkatzeko, eta ez abstenitzea edo ez jarrera epeletan gelditzea, handik alamendik batzuk eta beste batzuk. Eskatzen digutena da seriotasuna eta konpromisoa. Hau da, haiek eman behar duten hori bera, eta hori badakite. Eta gainera adierazten dute hori egingo dutela, hala jokatuko dutela. Behar bada, denborarekin, beste emakida bat egongo da, osoko bilkurak akordio bat lortu beharko du, eta nik espero dut, borondate onak entzun ditugu gaur hemen, eta abstentzioak eta badaude, baina espero dut hori gauzatuko direla beste nolabait, eta akordio bat lortuko dugula denok, udalerriarentzat ona izango dena, merkatuarentzat ona izango dena. Eta bai, entzuten zaituztet, baina azkenean abstentzioak entzuten ditut hemen, nigu lankidetzan ari gara lanean, oso lasainago, denok bakoitzak nahi duena esan dezake, baina aspaldi daramagu lanean, hilabeteak daramatzagu, edo behar bada are gehiago urteak ere bai. Eta beraz, gaurko urratsa zer dan? Egiazko arazoei, egiazko irtenbideak ematea, ezta? Eta espero dut, hemendik aurrera ere osoko bilkura hau serioa izatea, hemendik aurrera, merkatuaren inguruan lan egiteko. Actúe con seriedad. Mila esker. Txefo laneri emango diotitza, zeperak ez du aurretik hartu. Un detalle, Iñazio... Bueno, Iñaziok esan du nahiko hau, ez da irtenbidea, hau da, balizko irtenbide baten hasiera. Ez dakit, merkatari guztiek, Getxo azokako merkatari guztiak ados daude honekin. Hau da, ez da imposizio bat, ez dagoen mehatxurik, hemen norbaitek esan duen bezala, ez da gutxiago ere. Denok ados daude bide honekin. Bai, Bon Rodríguez, zure daitza. Bai, laburrago itxegin nahi nuen, baina oin txefo itxegin zen duenarekin, eztabaidagarria izango da. Lehenengo Inaziori, egia da, ea bazegoen gobernuan, baina herri batasunare bazegoen, eta herri batasuna ezeskoa eman zion horri. Beraz, hori ere, batzutan, beti bezala historia kontatzen denean, ona da historia osoa kontatzea. Seriotasuna aipatzen dugunean, batzutan ematen du besteok seriotasuna serio ez garela izan. Andrade jaunak esan duen bezala, merkatuaren inguruan hainbat eta hainbat bilera izan ditugu, eta bilera guztietan saiatu izan gara ez akordioa izan da, baizik eta gutxienez, akordio edo irtenbide horretara heltzeko gida horria, mapa bat jarrita izatea, eta hori ez dugu lortu, eta hori egia da. Borondate honak dauzkagu, borondate honak esan dugu gure helburu bi dira, batetik merkatuaren eredu baten inguruko adostasuna lortzea zeinak merkatuaren etorkizuna bermatzen duen, eta bestetik lanpostuak bermatzea eta bertan dauden merkatarien egoera bermatzea. Baina horrek ez du esan nahi, eta argi geratu da dila, ze askotan honen inguruan hitz egiten dugunean beti agertzen da, tendremos que llegar a una nueva concesión, horrek ez du esan nahi guk ahalbidetuko dugula eta horretarako prest gaudenik, kudeaketa ez zuzena ahalbidetzeko.
kudeaketa zuzenaren alde egongo gara gaude, eta printzipioz horren alde egingo dugu, kontrakoa ez badiguzue demostratzen hobea dela. Eta azkenik, merkatari guztiak ados daudela, bueno, merkatari guztiak ados daude, merkatariek ere eskatu dute kontzezioa bertan bera uztea, eta merkatariek ere esan dute ados daudela, ze bestela gehiago ordaindu behar dutela. Orduan, adostasun hori nahiko eztabaidagarria izan daiteke. Eskerrik asko. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Sí, como dice... Bai, Ibonek esaten duen bezala, denok ados daude, bainik esaten duen bezala, bai noski hori gauza txarra da, edo beste bat txarragoa, bai. Beraz, gauza txarra edo txarrago baten aurrean, bat txarra aukeratzen dugu. Besterik ez, horregatik daude ados. Ez dutelako beste remediorik, eta etorkizuna iluna da, azokako merkatarientzat. Guk babestuko dugu proposamena, baldin eta proposatzen den proposamena ona baldin bada, eta gure oinarri politikoak eta irizpideak partegatzen baditu. Lehen esan duguna, gerrikobasograko esan duguna, gauza bat ona baldin bada guk babestuko dugu. Erantzunkizuna eskatzen zaigu, bai, guk nahi izango genuke baiezkoa botatzea, baina malgutasuna edo, bueno, gaitasun gehiago egon izan balitz, adostasun batera iritsi ahal izango ginateken, eta ez da egin, horregatik abstenitzen gara. Esker, beraz bosketara pasatzen gara, barkatu. Iñaki Morrotu. Eskerrik asko. Bueno, aclarar que el motivo de nuestra... Beno, gure abstentzioaren arrazoia argitu nahi nuen. Alde batetik, pozik gaude eta ados gaude, hau da, getxolaneko teknikari bat esleitu izanarekin, lan honekin jarraitzeko, baina bestalde, ziurgabetasuna dago. Ez dakigu zer gertatuko den ondoren, horregatik abstenituko gara, eskerrik asko. Orain bai orduan, bosketara pasatzen gara. Proposamenaren alde, sozialistak eta jeltzaleak, abstentzioak, guk etxo, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz, onetsita geratzen da proposamena. Eta mozio eta interpelazioen esparruan sartu baino lehen, hasieran azaldu da moduan, astelenean, ekainak 27an onetsitako adierazpen instituzionala LGTB arrotasun nazioarteko egunaren inguruan sartu nahiko genuke eta honen berri ematea nahiko genuke, baina horretarako lehenengo premiazkotasuna onetsi behar dugu eta sartu azken batean berri emateko modu bezala. Beraz, denok adierazpen instituzional honen edukina badeko zue, hau batez onetsita izan zen. Beraz, lehenengo okerez banago, iraskari jauna, premiazkotasunari buruz bozkatu beharko genuke, bai premiazkotasunaren alde, hau batez onetsita, eta sartuko litzateke azkenengo puntu bezala honen berri emateko kontua. Jarraitzen dugu beraz, 150. puntuan PP udal taldeak aurkeztutako mozioa eta OOTA ibilgailuen araupeko aparkamenduaren udal zerbitzuari buruzko ordenantza erreformatzea. Alderdi Popularrak dauka hitza, Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Moción que presentamos al pleno. Eskerrik asko, alkate jauna. Gaur, mozio bat aurkezten dugu TAO sistemaren inguruan. 10 urte baino gehiago igaro dira, Getxo udalerrian TAO jarri zenetik. Onura asko ekarri ditu erren, zenbait arazo eta kalte sortu ditu Getxoko beste bizilagun batzuentzat, eta gure ustez horiek konpontzeko unea iritsi da. Arazo horien artean TAO eremuen inguruko aparkalekuen okupazioa dago, izan ere, jendeak TAO guneetatik ihes egiten du, eta horren auzoetan TAO edukitzeko zortea izan ez duten bizilagun aparkalekuak betetzen ditu. Bestalde, gure udalerriko hondartza inguruetako aparkalekuekin ere hainbat arazora daude. Horri, erantsi behar zaio, inguruko udalerri guztietan kobratu egiten dutela hondartzan aparkatzeagatik bizilagune izan ezik. Ordaintzen den diru apur horrek hondartza mantentzeko zerbitzuak ordaintzen lagundu aldigu. Era berean, uste dugu bizilagunek zergak udalerrian ordaintzen dituzten ez gero, zirkulazioaren zerga barne, bizilagun guztiei aukera eman behar zaiela zerga ordaintzen duten ibilgailu adina txartel eskuratzeko. Etxe bizitza bakoitzeko 2 txarteleko muga kenduz. Horregatik, uste dugu komenigarria dela TAOren ordenantza reformatzea, eta horren bestez lantalde bat sortzeko eskaera egiten dugu, behar izan hori konpartitu ahal izateko edo ez, eta arauketa berri bat adosteko edo ez.
baldin eta gehiengoak beharrezkotzat jotzen badu. Horregatik guztiagatik, Popular Udaltaldeak ondorengo erabaki proposamen aurkezten du. Lehenengoa, lantalde bat eratzea, TAO arautzen duen ordenantza berrikusteko eta beharrezko aldaketak egiteko, baldin eta gehiengoak berrikuspena egin behar dela uste badu. Bigarrena, mozio hau udaleko hedabideetan jakinaraztea. Ikusten duzuen moduan, mozio honekin eta beste aurkeztu ditugun beste batzuekin gauza bat egin nahi dugu. Egiten daukagun arazo baten berri eman nahi dugu, hau da ez dugu esaten zein den eredua edo ez dugu eredu jakin bat inposatu nahi, eta horren alorrean eskatzen duguna da denon artean ikertzea, aztertzea, horrela beharrezkotzat jotzen baduzu emintzat, berrikusi dira sistema hau, nola berrikusi, bereziki batez ere non aparka daitekeen aztertzea, denbora asko igaro da, eta bizilagun asko arazoa ditu, aparkatzeko ezintasunak ditu, horrek bizikalitateare egiten dio, eta komertzioari, merkataritzari ere kalte egiten dio. Iruditzen zaigu gainera ez dagoela nahikoa espazio toki guztietan, gu nahi dugun toki guztietan aparkatu izateko. Baina iruditzen zaigu kontu honi buelta bat eman behar diogula. Adibidez, Santanako, Romoko bizilagunak, kale partikularretan, Satistegi, Arene kaletan adibidez, arazo handiak dituzte. Eta horregatik hemendik eskatzen dugu, besterik ez, gauza bat baino ez. Hau da, lanaren hasiera honi babesa ematea eskatzen dugu, TAO hau moldatzen hasi ahal izateko. Joseba Arregi. Bueno, como... Azken batzordean aipatu dugu bezala, lan batzuk hasi dira martxan, edo martxan jartzen ari dira, mugikortasun plana egiteko, 2017-2030 urteko mugikortasun iraunkorrerako plan bat da. Hor barruan, sartzen da, estazionamendurako kontrolaren hainbat alderdi garatzea. Hor, diagnostiko bat egingo da lehenbizi, eta gero proposamen zehatzak egingo dira eta erregulatzeko neurriak hartuko dira. Besteak beste, errotaziozko aparkalekua, egoiliarrentzako aparkalekua, eta beste hainbat kontu. Gure ideia, zein da? Astapenean behintzat, diagnostiko bat egitea, proposamenak egitea, jasotzea, partekatzea, eta pixkanaka erabakiak hastea. Baina ez dugu inolako arazorik, honekin. Ze oso gauza zehatzak lotu dituzu hemen, hasteko. TAO funtzionatzen ari da, jarraitzen du funtzionatzen, nahiko ongi ari da erregulatzen merkataritza eremuetan, eta hori dakigu plaza okupatuak eta plaza libreak ikusita. Bestalde, duela 3 urte estudio bat egin zen, ikerketa bat egin zen, eta horrein bat gomendio lortu genituen, ikusteko egoiliarrentzako TAO berezi bat egitea komendiote zen auzo jakin batzuetan, baina zen akordio politikorik egon indarrean zegoen TAO hori gainditu ahal izateko. Inorketzuen gehiegi insistitu dena den, Alderdi Popularrarekin partekatu dugu bereziki Ereagako arazoa. Hor ikerketa espezifikoa egin dugu eta ez geunden ados doako txartelaren inguruan gomendagarria zen bizi lagunentzat, baina txartel kopuruarekin etzen bidegarria Ereagako TAO hori. Nola nahi ere egin daitekela uste dugu, lehen esan duguna, hau da, PEMUS planak epe ertain edo luzeko ikuspegia du, mugikortasunaren alorrean izan ere, egokitzat jotzen badugu eta akordioa baldin badaude, TAO horiek egokitu ditzakegu. Gabeziak tarifarekin lotuta daude, adibidez Bilborekin konparatzen badugu ez dago egokituta gure tarifa, lurrazpiko aparkalekuarekin alderatuta, hori gauza ezaguna da, teknikariek ere idatzi dute horren berri, horren bestez elkarrizketa prozesu bat martxan jartzeko arazorik ez dugu, eta epe laburrera gainera neurriak hartzeko arazorik ez dugu. Beste norbaitek? Iñaki Morortu. Eskerrik asko. En Getxo no vamos a votar a favor de mociones que gu Getxon ez dugu dirubilkataren aldeko mozioen alde bozkatuko, ikerketa orokorren alde, bai, Andrade jaunari gogorarazten diogu lehen esan duena. Pepe orain zer nahi du? Pepek zer nahi du? Ondartzetan ota jartzea, hau da,
ondartzara datorren jendea 2 ordu baino ez da edila egon, eta gero alde egin beharra, bere egunean kirol portuan zergatik etzen egin behar bezalako aparkaleku bat, ikuspegi global hori falta delako. Diseinua etzen egokia izan, eta orain, gurutze ontzietako jende hartzen duten autobusek ere arazoak dituzte ateratzeko. Hemen esaten zaigu ondartzetako kostuak ordaintzeko lagunduko lukela, baina diputazioarekin badugu hitzarmen bat horretarako, ezta? Eta gainera, zertarako nahi dugu diru gehiago, getxo antzokian gastatzeko? Guretzat, aparkalekuaren arazoan planteamendu estrategiko bat egin behar dugu hor gauzak egiteko. Gobernu taldeari eskatzen diogu, PGU-ri lehenbailen, APO plana lehenbailen berrikusi dezan, modu orokor batean arazo hauei aurre egiteko. Arantxa Gutierrez. Iñaki, baietz esango diogu mozioni. Zepozik, Honetan baietz esango dugu, pentsatzen dugulako ordenantza aldatu behar dela. Baina ez dugu pentsatzen ordenantza honen helburua izan behar dela dirua jasotzea, baizik eta ordenantza hauek jaio baldin baziren zen trafikoa arautzeko eta gure erdiguneak ez betetzeko trafikoz eta ez betetzeko kotxez. Eta beraz, baiezkoa esango diogu ordenantza honen aldaketari, baina ez pentsatzen dugulako beste Iñakik esan duen moduan, Iñaki Amorortuk esan duen moduan, etortzen baldin badira gura ondartzetara, kobratzen dugu sopelakoek egiten duten bezala eta diru ateratzen dugula, ez horregatik. Baizik eta pentsatzen dugulako, otak batzuetan lortzen duena da, gure erdiguneak trafikoa arintzea. Eta horregatik, pentsatzen dugu, ordenantza hori oso lotuta egon behar dela mugikortasun plan orokor batekin. Baina mugikortasun plan horretan, ibiltaria pertsonak egon behar direla zentroan, eta ez ibilgailuak. Eta pertsonak baldin badaude eta pertsonen neurrira egiten baldin badira, eta horrekin batera garraio publikoa bultzatzen baldin bada, txirringen erabilera bultzatzen baldin bada, segurazki ez dugu hainbeste diru aterako, ze gertatuko da jendeak benetan ez duela kotxea hartuko gauza leku guztietara joateko. Beraz, ordenantzaren berrikusketa bai, baina mugikortasun plan osoaren barruan. Eta gogoratu nahi ditugu, ona ekarri ditugun beste planteamendu batzuk mugikortasun plan horren barruan. Eta bata da, momentu honetan, pertsonak ezin duten pertsonek eta daukatela karne, diskapazitate baten bat daukatela eta karneta daukatenak badaukatela non aparkatu. Eta guk ona ekarri genuen, batzuetan gertatzen zaigula, apurtzen dugula, txirringaz ibiltzeagatik apurtzen dugula oina edo beste gauzengatik, edo momentu batzuetan ezin dugula nolabait aparkatu goazen lekuetarik oso urruti, eta pentsatzen genuen egon behar direla ere aukera aparkaleku horiek erabiltzeko momentu konkretu batzuetan. Hau da, zerbait behar denean, ez bakarrik, baldin badaukazu diskapazitate bat izateko edo ezgaitasun bat izatearen txartela daukasunean, beste momentu batzuetan, hori adibidez pentsatu genuen. Gero, otaren inguruan ere, aurre ikusi esan genuen, ona ekarri genuen beste proposamen bat, esanez, ez jendea lan egiten duena getxon, baina bizi ez denak, hemen erresidenteentzako txartelak daude, baina ez daude hemen lan egiten dutenentzako, edo enpresentzako, eta batzuetan hoiek ere arazoak dituzte eta olako txartel bat behar bada aurrikusi beharko zen ordenantza horren barruan. Beraz, baiezkoa esango diogu ordenantza berrikusketari, baina berrikusketa horretan, berrikusketa hori lotuko dugu mugikortasun plan horrekin eta mugikortasun plan horretan aurreko legislaturan aurkeztutako hainbat hobekuntza ere aurkeztuko ditugu. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek? Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, eskerrik asko Arantxa, zuen jarreragatik, eskerrik asko.
Eskerrik asko, eta eskerrak ematen dizkizut korporazio hau utziko duzun egunean bertan. Baina bai, eskerrik asko. Iñaki, gukeko Iñaki esan nahi diot, berba ez dut ondo azaldu, ezta? Ez dugu ezer inposatu nahi, ez dugu ezer dirurik bildu nahi, ez ezer. Hau da, ondartzen adibidea jarri dugu, adibidea jartzearen, hori da adibidez arazo bat kezkatzen gaituena. Ondartzetan tao jartzen bagenuen, edo tao jartzen bagenuen, behar bada errotazioa bultzatuko genuen, ezta? Aurten gauza bitxi bat ari da gertatzen, areetako ondartzak arrakasta handia du. Ereagako ondartzara joaten diren asko, ezin izaten dute aparkatu eta azkenean areetara joaten dira, ezta? Bai, ez dugu eredu jakin bat aipatu nahi, gu nahi duguna da lantalde bat sortzea, eta bai, ondartzetan dirua bildu behar dela, erabaki dezakegu, edo ez. Edo txartel bat eman behar dela familia bakoitzeko, edo beste tarifa batzuk ezarri behar direla bakoitzaren errenten arabera, gu irekita gaude, ez dugu ezer inposatu nahi. Eta ez dugu inongo batera ezintasunik ikusten, hiri mugikortasuneko plana egitearekin, baina beste plan horrek, beste alderdi asko landu behar ditu, eta hor, eta horren inguruko erabakiak hartu behar dira, plan horren barruan, baina nola ez? Etorkizunera begira egingo litzateke, ez? Hau luzatu egingo litzateke. Beraz, egin dezagun diagnosia lehen bizi, gu eta horren inguruko mozioak ari gara aurkezten 2008-tik ustut urtero. Baina ez dugu ezer lortu horregatik, ez dugu eredu jakin bat proposatzen. Proposatzen duguna da, denon artean lor dezagula. Eskerrik asko. Joseba Arregi. Gure proposamena, gure proposamena da lanerako berezko eremuan lan egitea, hirigintzako batzordean lan egitea. Hor iruditzen zaigu eztabaidatu behar dugula, horregatik abstenituko gara, esaten diguzue, oso ados zaudetela, eta bar, baina noski lantalde osatu ondoren entzuten ditu diskursoak, eta erabat ezberdinak dira. Ni ados nago kasu honetan EH Bildurekin, hau da, pertsona erdian jartzen badugu, emaitza bat emango dugu, eta ibilgailua jartzen badugu, beste bat, horren bestez, argi utzi ditzagun oinarriak, bestela ondorioetara iristerakoan, azken 6 urte hauetan gertatu zaiguna, gertatuko zaigua da, ez dugu ezer aldatuko, eta duela hainbat urtetako eta berberakin jarraituko dugu, beraz eztabaida irekiko dugu, ikusiko dugu epe laburrera, konpartitutako neurriak dauden ala ez, eta nik esango nizuke, gaur egun pertsona oinezko jarri behar dugula planaren erdigunean. Bozketara pasatzen gara, inork ez baldin badu itxaskatzen. Proposamenaren alde, moziaren alde, Alderdi Popularra, EH Bildu, abstentzioak, Ciudadanos alde, abstentzioak, Ciudadanos, Sozialistak, Jeltzaleak, kontra, guk getxo, beraz, honetxita geratzen da mozioa, eta urrengora pasatzen gara, guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa, osoko bilkurako gaiak ulertzeko erraz. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. No vamos a negar que poco a poco se están dando pasos para... Ez dugu ukatuko. Apurka aurrera pasuak ematen ari direla osoko bilkurako eztabaidak eta erabakiak etxotar guztiei hurbiltzeko. Horrela, udaleko taldeen ekiteari esker, udalbatza zuzenean ematea eta jendeak bere etxean ikusi ahal izatea lortu da. Halaber, gure taldearen mozio baten bitartez, osoko bilkura bakoitzean hartutako erabakien laburpenak udaleko webgunean herritarren esku jartzea lortu da. Hala ere, aurrekontu gaietan hizkuntzarekin lortu nahi denaren ildoan, beste pauso bat gehiago emateko unea iritsi da. Era berean, osoko bilkuran jorratzen ditugun gaiak getxotar guztientzat ulergarri eta irukurterrazak izatea lortu behar da. Argi dago, arau juridikoei, teknizismoei eta administrazioaren egintzei referentzia egiteak, naiz forma impersonalak eta pasiboak erabiltzeak, ez dietela herritarrei osoko bilkuran jorratuko diren gaiak jakitea albidetzen. Halaber, hori ikustera animatzen badira, ezin izango dute udaleko talde ezberdinen jarreren garapena ezagutu, batez ere gobernu talde osatzen dutenena. Izan ere, beren proposamenez hitz egiterakoan, ohikoa da txosten tekniko juridikoak erabiltzea, eta horrek administrazioko hizkuntzara ohituta ez dauden pertsonentzako izan ditzaken ondorioekin.
Administrazioko hizkuntza erabiltzeak edo gehiegi erabiltzeak ondorio negatiboak eragiten ditu. Bi deskribatu ditu dagoeneko. Gure hartzaile nagusiak ez izatea gai osoko bilkuran jorratuko diren gaia jakiteko eta hartutako erabakiak ez ulertzea. Baina hirugarren eragin bat badago, aurreko bien ondorioa dena, getxotarrek udaleko politikarekiko duten interesa galtzea. Inork ere ez du bere denbora galtzen ulertzen ez duen osoko bilkura bat ikusten. Hori dela eta, gure behar politikoa da, herritarren parte hartzea bermatu eta sustatzea. Gure ustetan, nahitaezkoa da gobernu taldeak esfortzu bat egitea gai zerrendek eta osoko bilkuran ematen diren eztabaidek alden neurrian administrazioko hizkuntza, forma inpersonalak eta pasiboak saietz ditzaten. Getxotarrek udaleko politikarekiko duten interesa zein euren parte hartzea areagotzeko modu bakarra hizkuntza arrunta erabiltzea edo testua da hitzaldea egokitzea da. Ez du bukatuko gure helburu nagusia gure udalean erabiltzen den lengoaia modernizatzea lortzea dela, baina mota horretako helburu batek une honetan lehentasunik ez duen azterketa eta analisi behar dute. Hala baina, gai honen inguruan aurrera pauso bat eman dezakegu talagin beharko genuke ezartzeko errazak diren neurrien bitartez. Hori dela eta honako erabaki proposamena aurkezten diogu osoko bilkura honi. Bat, osoko bilkura bakoitzerako getxotarrentzat berariazko gai zerrenda bat egitea, udaleko webgunean eskuragarri jarriko dena eta sare sozialen bidez zabalduko dena. Bertan, jorratuko diren gaiak azalduko dira hizkuntza garrunt eta simplean. Eta bi, informazio batzordeetan, arduradunak diren zinegotziek erabaki proposamenak aurkeztea osoko bilkurari, udaleko idazkariaren esku hartzearen ondoren eta laburki eta hizkuntza ulergarrian azal dezaten proposatzen den erabakia. Hau osatzeko esan nahi nuen, badakigula eremu batzuetan egiten dela. Adibidez, gaur bertan Inazio Irarte zinegotziak labur azaldu ditu gai zerrendako puntu batzuk. Baina zalantza dugu kontu ematei buruz hitz egiten dugunean, adibidez, gai konplexuei buruz, eta hainbatetan erabiltzen dugun lengoaia ez dagoelako etxean ikusten gaituzten pertsonentzako egokituta. Ni egon naiz hemen entzule gisa, eta oso astuna da, batzutan gai jakin batzuen eta hitz egiten denean. Oso astuna eta oso ulerkaitza da. Beraz, jendea ona etorrita edo etxetik ikusten bagaituzte ere, lortu behar dugu interesgarria izan dadila hau beraientzat eta uler dezatela hemen aipatzen duguna, hemen azaltzen duguna. Nik hori nik neuk bizi izan dut eta beste batzuek ere esan didate hori gauza bera gertatzen zaiela. Horregatik proposamen hau ekarri dugu. Badakigu gai zerrenda ofiziala jartzen dela, gu geuk hemen duguna, eta web horrian jartzen dela badakigu, baina iruditzen zaigu gauza asko ez direla ulertzen. Zergatik? Web horrian hori zintzilikatuta ikusten dutenek ez dute udalean lan egiten, ez ditute lehen eskutik ezagutzen espedienteak zer diren, ez dute batzordeetako informazioa jasotzen. Horregatik iruditzen zaigu hori osatu egin behar dela. Nola egin hori? Iruditzen zaigu simplifikatu egin daitekela gai zerrenda, esan behar da zer den kontu emate bat adibidez, edo dekretu jakin baten zenbaki bat zergatik den horrela, hori ez dute zertan ulertu etxetik ikusten gaituztenek adibidez, gauza konplexuak dira, horren bestez, hiritarren parte hartzea ez dadila gauza huts bat izan, gauza ulergarri eta irisgarri bat izan behar da, hemen guk egiten dugun lana, eskatzen dugu hemen ahalegin bat egitea, batzuetan egin izan da, labur puntu batzuk azaldu izan dira, baina iruditzen zaigu hau edatu egin behar dela, eta ohiko jarduera bat izan behar dela, hau da gure proposamena, eskerrik asko. Esker. Amaia Agirre, zurea ditza. Arratsaldeon. Zuen mozioaren erantzuna emateko, gobernu irekiaren plana oinarritzat hartuko dut. Hain zuzen ere gardentasunari dagokion atala. Ongi gogoratzen baduzue, martxoan gobernu irekiaren hau da partaidetza gardentasuna eta Open Dataren 2015 urteko memoria eta ekintzen plana aurkeztu zen. Martxoan, gardentasunari buruzko mozio bat aurkeztu zenuten ere, badaezpada erantzuna birgogoratzea komenigarria iduritzen zait. Behar bada mozioaren erantzunean edukian ez bainuen ongi adierazi. Birgogoratzeko, getxo estatuko udalerri gardenen artean dago, eta nazioarteko gardentasun adierazlearen arabera. Hala ere, gardentasuna eta partaidetzaren arloko helburuetako bat etengabe hobetzea da. Jakina baita, arlo hau berria izateaz gain, erabat dinamikoa dela, etengabe aldatzen doa, pertsonak bai dira bere protagonistak.
Martxoan aipatu genuen bezala, gobernu irekiaren plana aurkezterakoan 3 ataletan banatzen ziren 16 ekintza azaldu genizkizuen. Eta gardentasunaren atalaren barnean agertzen zen ekintzetako bat, honako hau izan zen. Webgunean eskegitzen den informazioaren hobekuntza egitea. Biztanlearen gertutasuna bilatuz, errazagoa, ulergarriagoa eta eskuragarriagoa eginez. Ekintza honen gauzatzeak zera suposatzen du. Gobernu irekiaren portal berria elementu grafiko eta bideoak erabiliz egitea, hau da informazioa atseginagoa izateko, eta hizkuntza erraza eta ulergarria erabiltzea. Ezaugarri hauek kontutan izan da, gardentasunari dagozkion item asko birpasatzen ari gara eta aldatzen. Baina mozio honi erantzuteko kontutan izan behar dugu ezaugarri edo elementu nagusiena aldaketa kulturalarena dela. Udaleko arlo guztiekin etengabe lantzen ari den lan bat da, baina ulertu beharra dago konpromezu honek udala osatzen dugun pertsona guztientzat aldaketa handia dakarrela eta arlo tekniko, administratibo eta antolakuntzatik erronka ikaragarri bat suposatzen duela. Hau ez da egun batetik bestera egiten. Esan beharra dago ere, proiektu honi aurreko legealdian eman zitzaiola hasiera. Aprobetxatu nahiko nuke, biztanleariaren ulermenak herri baten hezkuntza mailarekin bat egiten duenez, ez dut mozio honek ematen didan aukera galdu nahi, BBC-en atera den Euskadiko hezkuntza sistemari buruzko artikulu bat aipatzeko. Atal batzuk literalki irakurriko dizkizuet gaizki ulertuak ez egoteko. Erderaz egingo dut. La BBC Británica BBC-ek goraipatu egiten du Euskal hezkuntza sistemak eta Europan jarraitu beharreko eredutzat jotzen du. Erreportaian Euskal Jaurlaritzak hezkuntzan egiten duen inbertsioa goraipatzen du. Euskadi herrialde modur hartuta, Dinamarkak eta besteren batek bakarri dauka inbertsio handiagoa. Erakundeen ahaleginak dio kazetariak populazioaren 48%ak unibertsitate titulu bat izatea bermatzen du, Norvegian eta Finlandian bezalako portzentajea. Ikerkuntza eta garapenarea bideratutako portzentajeak Eskandinaviar herrialdeen parean jartzen du. Getxoko biztanleriak hezkuntza maila altua duela enbatean. Según Guillermo Dorronsoro, decano de la Escuela de Negocios de la Guillermo Dorronsoro Deustuko Unibertsitatekoak dio BBC egindako elkarrizketa honetan esaten du Euskadin badaudela hainbat faktore gako hezkuntza sistemaren arrakasta esplikatzeko. Besteak beste identitate zentzu altua, konpromesu orokor zentzu bat ematen duena. Dorronsororen arabera, estrategia hori hezkuntzan ez bagenu barneratuko gaur egun Euskadi askoz leku okerragoa zateken. Hori atera da BBC-en ekainaren 16an. Hau kontutan izanik, uste dut pleno baten agenda irakurtzeko arazo gitxi egon daitezkela biztanleriaren aldetik. Baina, bueno, artikulu honen harira eskari bat egingo nizueke. Hizkuntzaren erabileran hain preokupatuak edo agertzen zaretenez, eta jakin dezakezuenez hemen bi hizkuntza hitz egiten diranez, gustatuko litzaidake edo eskertuko nizueke zuen mozioak ere beste errespetuagatik euskeraz egingo bazen dituzte. Eskerrik asko. Mi esker, beste norbaitek, Miguel Ibabe. Buenas tardes a todos. Arratsaldeon guztioi, mi esker, alkate jauna. Lehengo astean, guk Getxo koalizioak aurkeztutako mozioa irakurri nuenean, Podemosekin koalizioan egindakoan, bi aldiz irakurri behar izan nuen. Harrituta nengoen, nola eskatzen zuten beraiek egiten ez duten zerbait eskatzea.
Ez ditut errepasatuko, areto honetan eztabaidatu ditu gai guztiak eta guk getxok aurkeztutakoak hor ikusten da garbi eskatzen dutenak ez duela zerikusirik egiten dutenarekin. Lehengo ostiralean mozioa hau behin eta berriz eta mozioak irakurri ondoren, getxon Podemosek dituen, Podemosei bozka ematen diten artean banatu nuen mozioa. Erantzun nabarmenak jaso nituen, baina bat azpimarratuko nuke Unidos Podemosi bozka ematen dioten noietako batzuek zer iritzi duten azaltzen baitu oso ondo. Kaixo Miguel, eskertzen dizut udalean egiten duzuena azaltzea. Irakurri dut bidali dezun mozioa eta harrituta gelditu naiz. Zer uste dute ez jakinak garela? Ez dute udal politika jarraitzen, baina bilatu egiten dut eta informatu egiten naiz. Norentzat nahi dute egin ulergarri? Esaiezu, nire partez jakingo dudala nortzu diren eta jarrera horrekin ez diot inoiz bozkarik emango, ez dezatela gure adimena zalantzan jarri. Bueno, mezu honek oso garbi adierazten du Unidos Podemoseko bozka haiei ematen dien batek zer iritzi duen. Beste mozio bat ekarri nahi dut ona, guk getxo ekarria. Sigla mordo bat aipatzen da mozio horretan. Arbitraje batzordeak aipatzen ditu, beti ere, hainbat neurri ezartzen badira, adibidez ingurumenaren babeserako neurriak, konpainiaren onurak murrizten baditu ere, estatuak kontra egin dezake, baina kostu prozesalak altuak izan daitezke. Baina erabakiak sendoak dira eta ezin da apelaziorik egin. Hau da, mozio bat, edozein, aliritzira hartua, baina beste edozein arnezakeen. Eta akordio proposamenean, oso ulerterraza hori ere, dio, ISDS mekanismoak eta halakoak ez daitezela tratatu honetan sartu. UE eta beste tratatuetan ez dadila eskumen galerarik sartu eta bar eta bar. Ikusten ari garena, eta adeitasunez esaten dut, nahasten ari gara behin eta berriz open data, gardentasuna, gobernu irekia, herritarren parte hartzea, dena nahastu eta bola handi bat egiten dugu. Eta azkenean populismo huts moduan saltzen dugu, eta hori baita. Uz dezagun populismoa diputatuen kongresurako lagunentzat, eta hemen egin dezagun lana benaz pertsonen alde. Baitek, Paula Mieba. Eskerrik asko. Miguel, uste dut ez dizudala erantzungo zentzugabea, iruditzen zait zure erantzuna. Nahiago izango nuken entzutea, zuk ez zenukela bozkatuko, baina zure taldearen iritzia ulertu nezaken, baina guri bozkatzen digun batek esan dizuna hona ekartzea, bueno, batek iritzi bat izango du eta beste batek beste bat. Nik zuen iritzia nahi nuke ezagutu. Nik ez dut inor ergeltzat. Eta are gutxiago uste dut jendea ez ikasia denik edo hemen hitz egiten duguna ulertzen ez dutenik. Are gutxiago eta gainera ez da populista. Besterik gabe esaten ari naiz puntu batzuk ulerterrazagoak egin behar genituzkela. Karrerak eta masterrak dituen jendearekin hitz egin dut nik eta mesedez etzazue barririk egin ona ekartzen diren proposamenen gainean. Zuek ere askotan ekartzen dituzue udal esparrutik kanpoko proposamenak eta beraz ez dizaiozue parrik egin besteen proposamenei eta berriz esango dut ez zait esanguratsua iruditzen e-mail bat ekartzea pertsonaren batena
Ez dut zure borondate ona auzitan jartzen, baina egia ere baute da. Ulertzen dut pertsona horrek guri ematen digula bozka, baina zuk ona ekarri duzula kontu horretaz dakien bakarra balitz bezala. Uste balin baduzu, gauzak horrela direla, ez dago arazorik, emantzazu kontrako bozka, ez dizut horratik populista deituko. Baina populista esatea gauzak informazioaren ulermena erraztean ari den batek, benetan, Amaiari, mila esker, Open Datari buruz eta gobernu irekiari buruz eman dizkidazun datu guztiei. Hortik hezkuntzaz hitz egiten pasatzera, Euskal Herriko hezkuntza mailaz hitz egitea, nik neuk ere karrera bat eta master bat eginak ditut. Ez naiz ezer arraroz hitz egiten ari, beste planeta batekoa balitz bezala, ez da hain zaila ametitzea, gauzak hobeto egin daitezke. Open Data egiten ari den bezala eta gauzak modu errazagoan jartzeak eukunean ere oso ondo dago. Gukona ekarri genuen eta azaldu zitzaigun bazegoela asmoa hori egiteko. Hobetzeko proposamenak ekartzen ditugu gukona eta ez dut uste hain zaila denik eta ez da beharrezkoa hezkuntza hitz egiten hastea, jendea ez dela ergela eta gu populistak garela eta horrelakoak. Guk hori egingo bagenu sekulakoak entzun behar izaten ditugu. Mesedez, proposamenari lotu behar dugu, lotu behar gatzaizkio. Eta alderdi popularrak mesedez errespetuaz arditzala besteen proposamenak eta eman dezala bere iritzia. Ez dago zertan beste norbaiten iritzia ona ekarri. Hori bakarrik. Miguel Ibabe. Kontrako bozka emango dugu jakina. Ez gaudelako bat ere ados mozioanekin. Eta adibide txiki bat ekarri dugu ona. Zuen koalizioari bozka eman zion pertsona baten adibidea ekarri dugu. Mozio honekin erabat desadostasunean dagoen norbaiten adibide gisa. Ze, klaro, gu kastakoak gara, baina zuen ideologia bereko norbaiten iritzia ona ekartzea esanguratsua dela pentsatu izan dugu. Badaukazu zure txanda, noski? Vale, eskerrik asko. Brevemente decir, a vosotros seguramente os pasará. Bai, segurazki, zuen proposamen askorekin ere, zuen jendea gerta daiteke ados ez egotea. Eta nik ez zaituzet kasta deitu, eta mesedez, ez ekarri ona proposamenarekin bat ez datuzen gauzak. Oier Iturralde? Ondoroi, lehenik eta behin gukako kidei, ulertzen dugu honek sortu duen ezin hona batean, alako ezin egona sorraraztea alako mozio batek, benetan ez dugu ulertzen. Alde batetik alderdi popularrak bota duen speech hori, beste alde batetik udal gobernu taldetik bota diguten lesioa, ze ondo egiten ditugun hemen gauzak eta bar. Mozioa askoz ere simpleagoa da hori baino, hizkuntza erraztea eskatzen da, eta hori baino ez. Horregatik, Euskal Herria Bilduren baiezko bozka duka, mozio honek, argi eta garbi. Eta gaineratu nahi genuke beste puntu labur bat, eta hori da hain zuzen ere hizkuntza ez sexistaren erabilera bermatu beharko litzatekeela, bai plenoetan, bai batzordetan, eta bai instituzio gisa egiten diren adierazpen guztietan. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Ciudadanos alderditik proposamenaren alde egingo dugu, ze aurretik ere aurkeztu genuen horrelako mozioren bat. Eta ikusten dugu, onartu izan arren ez dela gauzatu. Eta, irisgarritasuna eta ulergarritasuna errazteko asmoa da, besterik ez du. Foranda. Nik uste eta Amaiak oso ondo azaldu duela mozioaren muina. Udala zer egiten ari dan, Open Dataren gainean. Hala balitz, bat nator, baina ez dut uste hezkuntza erraztea denik. Eta zergatik dino,
A ver, betik hasita laugarren parrafoan, hor dino, por ello, nuestro deber político de asegurar y fomentar la participación ciudadana, eta gero jarretzen du. Los debates plenarios eviten, en la medida de lo posible, el uso del lenguaje administrativo. Hablas de los debates plenarios, del debate, lo que estamos manteniendo aquí y tal, ¿no? Soko bilkuraz ari zara. Eta gero bai, harrigarria iruditu zait, eta nire ikasle izandakoak gogorakarri dizkit. Pasiboak eta inpertsonalak ez erabiltzea. Hala dio, inpertsonalak eta pasiboak ez erabiltzea alden neurrian. Hori niretzat ez da lengoaia erraztea, baizik eta adierazkortasuna galtzea. Orduan ezin dute bigarren zentzurik edo ironiarik edo horrelakorik erabiltzea. Aditzaren inpersonalak eta pasibak ez erabiltzean hasten bagara, maila jeisten ari gara, hizkuntzaren aberastasuna galtzea. Berdin da, hori da, esatekoa, neukana. Bosketara pasatzen gara, mozioa. Guk Getxo, EH Bildu eta Ciudadanos, mozioaren kontra, Alderdi Popularra, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak, behaz, onetsita geratzen da, mozioa eta hurrengora pasatzen gera, 152. puntuan, guk udaltaldeak orzako mozioa aurrez ondatzeko eremuetan eraikitzerik ez. Kike Prada. Eskerrik asko. Zurea hitza. Mozioa irakurtzen hasi aurretik sarrera txiki bat egin nahi nuke. Eta mozio honetan batez ere arriskuaz hitz egingo dugula, baina baita ere ingurumenaren alderdiaz. Ez naiz gehiegi luzatuko Getxaren egoerari buruz, uholde arriskuari dagokionez eta hirigintzari dagokionez. Baina modu batean edo bestean, Getxoren garapenari lotuta dago, dituen baldintzagatik, eta egin den moduarekin. Baina, jartuketa onak ere egin direla azpimarratu nahi dut, azpimarratu behar da Erromon eta areetan uholdetatik salbu geratu dela, egin diren jarduketagatik, eta gaur egun ere, tamaina handiko jarduketak egiten ari direla, eta dudarik gabe ondorio positiboak izango dituztela. Uholde arrisku horri lotuta, esan behar dugu, panorama, klima aldaketarekin lotuta, etorkizun beltza daukagula, azterlanei kaso inezkero, klimak okerrera egingo baitu, eta guk ulertzen du beharrezkoa dela jarduketa konbinatu bat egitea. Alderdi hidraulikoarekin hirigintzan ere egin behar dira eta gaiari aurre egin. Egin daiteke udaletik badago jarduketa bat egiteko esparrua arau bidez, eta guk ikuste du hala egin behar dela, eta zorrotz aplikatu behar direla neurri kolektibo horiek. Aldi berean uste dugu Getxok zorrotz aplikatu behar ditula baita ere jarduketa, ingurumenari lotutako jarduketak. Ez eraiki uholde arriskuan dauden zonaldetan, egungo araudiarekin bat dator, eta berriz diot, araudiak eskumena ematen dio udalari jarduketak egiteko esparru horretan. Eta orain mozioa irakurriko dut. Getxo bezalako herri batean udalerri honek dituen ezaugarriak direla eta zoritxarrez guztiok dakigu zertaz ari garen eta zer ondorio eragiten duen. Bai logikak, bai sen onak egokia dena adierazten digute, baina ez da beti hori aintzat harturik jokatzen. Gogoratzen saiatuz gero, uste dut guztiok daukagula gogoan, 83ko zorigaiztoko uholdeak inflexio punto bat izan zirela. Bereziki, gure segurtasunari buruzko eztabaidari dagokionez eta orokorrean hirigintzari dagokionez. Uholde horiek ondorio larriak izan zituzten, bizia galdu zuten pertsonak eta kalte materiala kontuan hartuz gero.
ziurtatzen dizuet zori gaizotiko sogertu egon ginela, zortea izan genuen. 80ko hamarkadan egon ziren uholdeen ondorioz, uholdeak saiesteko plan integrala idatzi zen 83an. Bertan, jarraibide eta jarduketak ezarri ziren hainbat alorretan EAEn horren ohikoak diren uholdeak eragindako kaldeak saiestu eta murrizteko. Plan horren ostean, arau berriak sortu dira bakoitzaren murriztaileagoa hirigintzako garapenari zen jarduerei dagokionez, pertsonen eta ondasunen segurtasuna areagotze aldera. Zoritxarrez, antolamentu juridikoa ez da bikaina. Eta beti utzi ohi du zirrikitu edo zuloren bat gai honetan huts egiteari ustea ekidin ezina izatea eragiten duena. Guk etxoko kideok argi daukagu gai honetan eduzkoak eta zorrotzak izan behar dugula, baita dagokion araudia ezartzeari dagokionez ere. Ez bakarrik bere testua oinarri hartuta baizik eta bere arima ere, izan ere pertsonen segurtasunak diru interes horien gainetik egon behar du. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamen hau aurkezten diogu osoko bilkura honi. Getxon uraren agintaritzak zehaztutako uholde arriskuko guneetan ez eraikitzea. Eta horretan, hori azpimarratu nahi nuke berriz, mozio honekin akordio politiko bat bilatzen dugu, alde berean orientazio bat ezarriko duena. Gure asmoa mozio honekin da orientazio hori aplikagarria izatea, aplikazio bat izatea, baita berrikuspen plan berrian eta aldela oraingo planean ere. Uste dugu egin daitekela. Eta mozionen bidez hori egiteko borondatea eskatu nahi dugu. Udal taldeari batez ere eskatzen diogu mozio hau serioski azter dezala, planteamendu hau serioski azter dezala. Eta praktikan etorkizun hurbil batean gauzatu dadila. Mila esker. Mila esker. Joseba Arregi. Bueno, cuando uno lee esta moción... Mozioa birakurtzen denean, bazer esan daiteke. Baina, nabardurak jarri behar zaizkio. Ur agintaritzak zehaztutako uholde arriskuan dauden zonaldetan. Hori araudietan jasota dago, indarrean dagoen eta gaiari dagokion araudietan. Hori da legea, hori da araua eta hor daude planak, ez da? Argi dagona da, indarrean dagoen legediak uholde arriskuan dauden zonaldetan eraikitzea debekatuta dagoela. Baina nik ez dute esan mozioak dioena. Norbaitek inork ulertu du desberdintasuna? Ez da erraza, ez da? Baina gaur egun arroa guztiak oso aztertuta daude, gurea bintzat bai, badituzte bere kudeaketa planak, uholde arriskua kudeatzeko planak, aurtengo urtarrilean onartu zen, 20/2016 dekretuan jasota dago hori. Beraz, guri gertatzen zaigu ez duguna oso ondo ulertzen zer esan nahi diguzuen. Baina bai, esango dugu zer egin dugun. Begibistakoa da, uraren inguruan egin direla hiriak. Ura bizia da. Eta horregatik, milurtekoak daramatzagu uraren ondoan hiriak egiten. Hiri batzuk ur gainean ere badaude, eta gaur egun bisitan joaten gara, eta asko gustatzen zaizkigu. Hori, zorionez, gaur egun ez da egiten. Hirigintzak ez du baimentzen hori. Gaur egun, bisitan joaten gara leku horietara, baina gaur egun hori ez da iraunkorra. Eta udal honek bere osotasunean 8 urte daramatza tinko lanean, batez ere hemen gauden hori buruz etzegitearren, Getxon uholde arriskuak bera egin dezan, eta egoerak hobetu eginda, eta hori aldez behintzat osoko bilkura honen ondorioz izan da. Getxok uholde arrisku askoz txikiagoa du, orain 20 urteko egoerarekin alderatuta, baina gauzak aldatzen dira leku batetik bestera edo ze bareumo aplikatzen duzun. Orduan, udal honek ez du utziko uholde arriskuan dauden zonaldetan eraiki dadin. Arantxa Gutiérrez. Hombre, Joseba, faltaría más. Txeko baseruten, horregongo ginetek.
enkadenatuta. Claro, ze sufritu dugunok, oaldeak sufritu ditugunak, hori entzutea udal honek utziko zituela, ez dakit, oso grabe izango zen, ez? Guretzat, mozio hau motz geratu da, oso motz. Izan ere, urak, ja, dagoeneko begiratzen du eta ezin du uholde zonaldetan eraikitzen. Eta Inigo Antzola zuzendariak esan zuenez, batzuetan arazoak dituzte. Ze haiek esaute, uholde zonaldetan ezin dela eraiki eta batzuek nahi dute, ez? Eta oso restriktiboa iruditzen zaie batzuetan lege hori eraikin nahi dutenei. Berriz, eta kasu honetan lehenengo pertsonan hitz egingo dut, uholdeak sufritu ditugunei iruditzen zaigu, legea ondo dagoela eta uholde zonaldetan ez duela usten. Baina badaudela beste zonalde batzuetan non ez lukete eraiki behar. Ez dira uholde zonalde moduan, ez daude ikusita. Baina badakigu eragina daukala uholde zonaldetan eta baita aurretik beste leku batzuetan. Eta behin baino gehiagotan ekarri dugu kezka hori. Zerbait eraikitzen denean, zerbait urbanizatzen denean, ez da ikusten da ea zonalde hori uholdeak sufritu aldituen, begiratzen da ze eragina izan alduen urbanizazio horrek edo eraikitze horrek, baina inoiz ez da begiratzen ze eragin daukan ja eraikita dagoenen gainean. Eta egia da, Joseba, egin da gobelako proiektua aurrera doa. Segurazki ez da egingo batzuek nahi dugun bezala. Eta ez da helduko batzuek uste dugun lekuraino. Baina hobeto gaude. Baina bitartean ere beste zonalde batzuk urbanizatzen dira, urbanizatzeko proiektuak daude, eta ni ez naiz aditua, eta ez dut esango horrek kaltetuko duenik. Idearik ez. Eta aitortu behar dut, batzuetan ere sinesten dugula zuek esaten duzuena eskorrentia ez dela aldatzen, eta hori guztia. Baina gustatuko litzaiguke hori egiten denean benetan adituek esatea beitu, lasai. Ez da kalterik izango. Ez du eraginik izango. Eta hori, oraindik ez dugu ikusi. Ze bale, uholde zonaldetan ezin da eraiki, beste leku batzuetan bai, eta behar bada beldurragatik batzuek pentsatzen dugu horrek kaltetuko gaituela. Segurazki ez, edo behar bada tamalez bai, baina ez dago inolako txostenik esateko ea eraikita dagoen horretan ze eragina duen. Orduan, gobelako proiektua badago eta itxaron beharko dugu babes zibileko tekniko batek esan zidan moduan. Bueno, itxaron behar dugu 2008ko maiatzaren 31 ekainaren batera egon ziren euriteak berriz errepikatu arte jakiteko hau guztiak balio izan duen ala ez. Eta egia esan, eta lehen esan duela daitort, sinesten dudala baietz, eta espero dudala baietz. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Raquel González. Gracias, alcalde, buenas tardes. Arratsaldeon. Alderdi Popularra abstenitu egingo da. Ez ados ez gaudelako, nola ez? Eraiki ezin den lekuetan ezin da eraiki, nola ez? Mozioa begibistakoa da, iaia kontra botatzearre egon gara, hau sustraitik moztearren uholdeak oso gorrak izan ziren, eta ni gogoratzen naiz hasieran batzorde hartan izan ginenok,
hartaz hitz egin genuela, eta, bueno, badirudi, mozioa beste nolabaiteko izan beharko litzatekela, ez? Iruditzen zait, hau dela esatea bezala, getxon debekatuta dagoela gorriz dauden semaforoak saltatzea, hau da, antzerakoa da. Beraz, beno gu, aste ditu egingo gara, ez dugun nahi, gero, hemendik 7 pleno barru inork guri esatea hemen hasten dituen garela, guri hori leporatzea, hau da, ez olako lekuetan ezin da eraiki debekatuta dagoelako, ez mozioa aurkeztu delako. Esker, Txiki Prada. Eskerrik asko. Es una lástima. Beno, bai, pena bat da, mozioa ez ulertu izana oso erreza zen, eta erreza zen akordio batera iristea, oker zaudete. Bai, eraikitzen ari dira, uholdeak izan ditzaketen lekuetan, bai jauna, araudia ikusita, badakizuen bezala, ibaiaren gaia lantzen duen elkarte batetik nator, eta gai hau oso ongi ezagutzen dugu. 93. urtean izan zen txosten bat, eta esaten zuen ezin zela egon asentamendurik horrelako lekuetan, eta 98ko beste txosten baten gauza bera esaten zen, eta beste hainbat araudietan, baina ez da egia halako tokietan ezin denik eraiki, bai, egin daiteke. Araudietan ikusten baduzue, ikusten dudanez ez duzue araudia ongi ezagutzen. Hemen, eskatzen den gauza bakarra da edifikazioko kota eta egoiliarren kota jakin baterik gora egotea. 2001 urtean, araudi hori indarrean zegoenean. Eraiki ziren 10 metro, ibilgutik 10 metro baino gutxiago zeuden etxe bizitzak. Adibidez, etxe zurin, beraz, 2008an asko dardara baten egon ziren etxean, baina ez hori bakarrik. Gaur egun, proiektatuak ditugu etxe bizitza batzuk, adibidez Iturribarrin. Hor uholdeak egon daitezke. Katalogazio berezi bat dago, zona uholdeak izan ditzaketen zona bezala daude, baina gainerako, hau da, 10, 20 edo 100 edo 500 urtetarako begira uholdeak izan ditzaketen lekuetan, baimenak ari dira lortzen. Adibidez, Arteatik hurbil, hor 3 metroko kota jarri da, baina hor eraikitzen ari dira. Hor uholdeak egon daitezke. Beraz, hemen ez dago ziurtasunik, Beraz, gure mozioa ez da horren tuntuna, ezta? Nik hau planteatzen dut errealitate bat delako, bestela ez nuke egingo. Hau da, eraikitzen ari gara oraindik ere, jarraitzen dugu halako tokietan eraikitzen, eta baimenak ematen jarraitzen dugu. Badago toki bat, nolabait ere preferentea edo, baina atzera egingo dut, 2008an urtarrilean domeinu publikoko araudia moldatu zen. Eta hor, polizia eremua nolabait hainbat metrotan ezarri zen, eta horretarako baimen batzuk behar dira. Baimena lor daiteke. Orain, segurtasun eremua areagotu da, eta hor metro bateko sakonera lor dezake urak hemendik eta 100 urteko epean, eta horren beste zor araudia aldatu eginda, baina 2008ko urtarrilean aipatu dugun araudiaren aldaketa bat egon zen, eta horregatik udalei aukera eman zitzaien ikerketak eskatzeko bizilagunen segurtasuna hobetzeko polizia eremu hori areagotzeko. Horrek zer esan nahi du? Gaur egun dauden mapak nolabait ere aldatu egin daitezkela, eta eremu horiek areagotu egin daitezkela. Zer gertatu zen 2008an? Uholde handiak etorri ziren. Eta urte hartako uztailean zer gertatu zen? Beno, udalak ez zuen hau guztia buruan, baina polizia eremu horren eremua handitzea eskatu zezakeen, eta babestutako eremua handitzea eskatu zezakeen. El plan de Iturribarri. 2008an Iturribarriko urbanizazio plana onartu zen, eta babes ofizialeko etxeak sartzen ziren uholdeak egon daitezken eremuetan. Gaur egun urak eluke baimenik emango hor eraikitzeko. Beraz, ez esan niri horrelakorik, ez da horren gauza erraza, ez da emozio tuntun bat, eta hemen asko ere gauza gehiago daude hemen atzean. 2 minutu zen euskan eta ia 3-4 daramatzazu. Badaukazu aukera urrengo txandaren denbora gortzeko, nahi baldin baduzu. Es decir, tienes la posibilidad de agotar el siguiente turno, porque tenías 2 minutos y casi ya... Beraz, azken txanda erabil dezakezu. 2 minutu zen dituen, ia 4 daramatzazu. Gustatzen zaigu dena esatea, egia da, baina, beste txanda bat eskatu behar duzu. Jarraitzen dugu. Evidentemente... Nola ez? Nik ez dut esan hau simplea zenik, esaten nuen, bai, zerbait atzean zegoela, eta hori esan duzu, beraz, argi dago. Hau da, gauza zehat bati buruz ari gara hemen.
baina zure interpretazioa ez da interpretazio bakarra, hau da, interpretazio bat da. Eta legea bete egin behar da, bai? Beraz, esan duzunaren zati bat, bai, horrela da. Eta hau baino askoz ere sakonagoa da, hau da, duela 500 urteko aipatu duzu. Gaur egun ez da erreferentzia on bat. Fluxu preferentean nolabait, horrek ez dio eragiten Iturribarriko eremuari. Eta lerro horiek daude eginda, gobela osoan egindako obrak egin aurretik ezarri ziren, lerro horiek, beraz, zorionez gauzak ez dira horrela gaur egun. Eta plan partzial hori onartu zenean, indarrean zegoen legediaren azpian onartu zen, nola ez, mundua lehenagotik existitzen da, hau da, gaur egun mundu hau bat dugu ere, beraz gauza asko, konpondu behar ditugu, lehen ez dire ezagutzen, baina gaur ezagutzen ditugu, eta gaur beste modu batera jokatzen dugu, beraz, mezua, hau da, ez dugu utziko eraikitzen uholdeak egon daitezken tokietan. Ez dugu utziko, ez zaio inori utziko. Gainerakoak xehetasunak dira. Bai, nik gaur Iturribarriko planoa ekarri dut. Hau, ez dago ezer eskutatzeko, hau webean dago zintzilikatuta. Eta webean agertzen da, hau dagoela eginda, lehenago, hau da, gobelako hobekuntza hidraulikorako eskuartzea egin aurretik, eguneratu egin behar da, nola ez? Eta legeak zer esaten dugu, eguneratze automatikoa dela, ikerketak egiten diren neurrian egiten dena. Erreferentzia ofiziala zein da, Eusko Jaurlaritzaren web horria, bera. Ura agentziaren kasu honetan. Beno, eta besterik gabe, argitu nahi dut, polizia eremuaren kontua oso gai konplexua esan duzun bezala, eta bermatu behar da, hain zuzen ere, egiten den guztia, planaren arabera egiten bada ere, ez da dila egon uholdeen menpe, eta neurriak har daitezela, baina ez duela 500ekoaren erreferentzia horrekin. Bestalde, plana, duela 500 urteko erreferentzia duen plana, neurriak hartzeko erreferentzia da. Gainera, getxon, eraiki da, uholdeak izan ditzakeen eremuetan, batez ere frankismo garaian. Hau da, esan egin nahi dut, badirudi, demokrazian hori egin dela. Demokrazian akatsak egin dira, bai, baina udal demokratikoak daudenetik, sistemaz behintzat ez dira halako tokietan eraikinak egin. 2008an uholdeak izan zituzten etxeak, batzuk duela 100 urtekoak dira. Adibidez, Larraina zubikoak, baina gainerakoak frankismo garaian eraikitakoak dira, edo frankismo garai inguru horietan egindakoak, Eskerrik asko. A ber, el mapa... Bueno, indarrean dagoen uholdeen mapa, dena da, hau da, horixe dugu. 4. partzela Iturribarri, hemen dut, gorria, fluxu preferenteko eremua da gaur egun. Eta nahi da hor, babes ofizialeko etxeak egin. Bai, hemen dut. Honek, eragiten du hemen, erdian. Bai, ez gauzak horrela dira, Gaur egun, hemen, udalak edifikabilidade baimena eskatzen badu partzela horretarako, urak ez dio emango termino horietan, bai? Udalak eskumena du alako inguruetako hirigintzako baimenak murrizteko. Eta guk esaten dugu konpromisoa nahi dugu, esateko ez dugu baimenduko alakorik. Asko egiten ari dira getxon, alako nolabaitiko orban hori murrizteko, eta gainera garapen honek ez luke kaltetuko getxoren garapena. Gainera, azkenik, beste hausnarketa bat. Uholdeen batzordean 8 urte egon gara, Arantxa gure lagunarekin, eta hor gauza adierazgarri gertatu da, duela urte asko, daramatzagu esaten, ubidearen inguruko eraikuntza, eta drenajearen, drainatze lanen murrizketa horrek, kalte egiten duela, eskorrentia maila galdatzen du, areagotu egiten du. Hori ez dugu guk esaten? Adituek esaten dute. Eta urteak daramatzagu entzuten, ura ari da esan eta esan, horrek ez duela axola. Hemen dugu 2013ko PTS-aren azken moldaketa, esaten du, zonalde urbanizagarrietako drainatze berriei buruz hitz egiten du. Horrek esaten du kaltetutako eremu hau nolait murriztu egin behar dela. Guk eskatzen dugu getxon konpromisoa hartzea halako tokietan eraiki ez dadin. Ez da asko eskatzea. Gainera udalak badu eskumena horretarako. Beraz,
ikusten badugu zer uzten diguten eta zer ez, tira, baina guk getxon autonomoa gara honetarako. Zergatik ez dugu esango, ez dugu halako tokietan eraikin nahi. Hori eskatzen dugu guk. Bai, eraikitzen da, eta baimena ematen da halako tokietan eraikitzeko. Esker. Arantxa Gutierrez. Bai, lehen ez du komentatu guk baiezkoa emango digula mozio honi. Eta naiz eta esan dugun bezala motz geratzen da. Ze berriro esan du Josebak. Ikusten da, ea ze eragina eta ze kalteak egongo diren, eraikiko diren tonaldetan. Eta inoiz ez eraikita daudenean. Eta egia da, frankismoren garikoak dira etxe batzuk, nire abarne, nire etxe bizitza frankismoan egin zel, eta horregatik, auzotarro geratu ginen, inolako babesi gabe, babes legala, eta errekursori gabe, hori aurreko udaletxe bat, udal ez demokratiko batek egin zuelako, zebide hori ere jorratu genuen. Baina orain, Kikek esaten duen bezala, bilatzen duena da akordio politiko bat nolabait legearen testuaren gainean doana eta egin daitekena. Eta urak berak esan zuen bere garaian nola haiek arazoak dituzte legeak esaten duena eta interpretatzen duena aplikatzeko. Bueno, akordio politiko balego, haratago joateko, sikiera zerbait horren aurrean, autuazioen aurrean, pues bueno, gutxienez izango genuke zerbait gure alde. Eta, claro, gero ez du balio esatea, bueno, pues ez du eraginik izaten, eta esaten duana, nik ez dut esaten dagoen egiten duenik, ni ez naiz aditua, eta ez dakit ez dut ikusi txostenik horren inguruan. Horrelakoetan, txostenak aurkezten baldin badira, eta esote ez lasai, ez dago kalterik. Baina ere bai, badakit, ez bada horrek eraikuntza horiek edo urbanizazio horiek eragiten baldin badute eta kaltetzen baldin badute eta ikusten baldin badugu udal honek jakinda ez duela inolako neurririk hartu, ez duela zera politikorik hartu, akordio politikorik hartu horren inguruan, gero gure etxetara edo gure auzoetara etorriko zaretenean ez zarete ongiotarreak. Eskerrik asko. Joseba Arregi. Bueno, yo creo que aquí... Bueno, hemen dagokiguna zer da? Esaten duzuen hori sinesten baduzue, proposamen zehatzak aurkeztu. Zehatzak, onargarriak, eta lehenbizi ikertu daitezkenak. Gaur ekarri duzuena, Rakelek esaten zuen bezala, bueno, ez dira ausartzen ezetz bozkatzera. Guk baietz bozkatu behar dugu, gobernuko ardura dugulako, hau mozio trampa bat da. Bai, mozio trampa bat da. Hori da, atzean ez dago ezer, atzean dago araua. Eta zuk esaten duzuna ez da egia, hemen dago planoa. Eta edo zeinak hartu dezake, eta webean dago gainera jarria, hortxe duzu. Sartu eta ikusi. Eta uren legea ere hor dago, eta beraz, aldatzen ez den neurrian, eta ez duzu inolako aldaketa proposamenik aurkeztu, etorri zineretenetik, ez batzordean, ez osoko bilkura honetan, ez duzu proposamen zehatzik eta onargarrik aurkeztu. Eta horregatik, honela gaude, lurzoru hori 228 metrotara dago ubidetik. Barkatu, metro linealak dira. 500 urteko azari gara, baina jendak ez du horretaz ezer ulertzen. Hau da, ezin dena da, transmititu, ezin da adierazi uholde, inundabilitate arriskua dagoela, 500 urteko erretornu bat dagoelako. 500 urteko erretornu aldi hori salbuetsi behar dugulako, bai. Ezin dugu horren kontra, Juan, gaizki egin zena zuzendu eta hobetu behar dugu. Beraz, egin itzazue proposamenak hobetzeko eta ez egin orokortasunak. Hau da, horri alde batean badirudi gauza korrela zirzar batean likidatu eta mundua konpontzen duzuela. Aclaración que vamos a dar que no, que sí. Beno, bai, nola ez bozkatuko dugu.
askatasun guztia ekozu. Txefo Alanda. No, tranquilidad, No, lasai, Ez epitetori jarri, ez diret epitetori jarriko mozioi. Baina zuzenketatxo batzuk bai. Kikek azaldu du araudia, hor zenbait hitz erabili ditu, uste dute ulertu ditugula gehienok. Fluxu preferente aipatu du. Horrek ordezkatzen du, ez du zer ordezkatzen. Fluxu preferentea zer da? Eremu bat, aipatu duzun bezala, sakonera metro bat, eta segunduko metro bateko abiadura dagoen eremua da. Hau da, zaparrada handiak daudenerako, eta bar. Hor, antzinako plan hidrologikoan, azken aurrekoan, plan hidrologikoa aurten dagoen hartua, urtarrilean, beraz. Gainera, alde Espainiarreko plana da, horrela du izena, ez Frantziako aldea, horregati du izen hori. Beraz, planteamendu horretan kontzeptu berriak sartzen dira, eta horra aipatu dituzu hainbat kontu, eta nahastu dituzu aldi berean hainbat hitz sinonimo gisa, eta hori arriskutsua da. Polizia eremua aipatu duzu adibidez. Bueno, nik ulertu dizu gaizki behar bada bai. Eta fluxu preferentearen eremua biak aipatu dituzu. Beraz, poliziaren eremua zer da? 100 metro ubidearen erdialdetik. Eta 100 metro egon daitezke inundableak, eta irismedeko 100 metro egon daitezke, orografia horrelakoa delako. Besterik ez, beraz, distantzia ez da irizpide bat ezartzeko eremu bat inundablea den edo ez. Baina, polizia eremua da 100 metro diren ala ez baimendu behar du kasu horretan horretarako eskumena duen agintaritzak. Eta hor, kolore granate ilunez dagoena ez da zona preferentezko fluxuko eremua. Hor, ezin da inoiz orban itxurako forma bat izan. Hor, izango da, zabalera gehiago edo gutxiagoko ubidea. Baina hor argertu duzun orbana zer da? Beno, hor, 500 etorria da. Beno, mesedez, ez? Lehen, irizpidea zen. 10eko, 100eko eta 500eko etorriak, ezta? Aurreikuspen horiek estadistikoak dira. 100eko bat etor daitekela 2 astetan eta 500eko bat 4 egunetik behin etor daiteke. Beraz, aurreikuspen hori estadistikoa da eta erreferentzia batzuk erabiltzen dira, adibidez, emariaren altuera eta bar. Beraz, hor, termino batzuk erabili dituzu, baina gauzak nahastu daitezke hor, Beraz, esaten duzu adibidez, udalak debekatu dezakela alako zonaldeetan, zonalde inundableetan eraikitzea, adibidez, Iturribarri hor ikastola dago, eta trenbideak. Beraz, segun eta etorrian nondik datorren, gauzak, zuk esaten duzun hori oso ambigua da, beraz, zonalde inundableaz dira 500ekoa bakarrik, baizik eta alare gehiago izan daiteke, gero udalak, bai, badu araudi gaitasuna eraikitzeko Iturribarrin edo edozein lekutan, edo baimentzeko edo ez baimentzeko. Duzu 3 txanda eta gehiago. No, era por aclarar un poquito algunas confusiones, no sé. Ez, gauzatxo batzuk argitu nahi nituen besterik ez. Egia da, lehen esan den moduan denok egin behar du galegin bat gauzak hizkuntza errezarekin azaltzeko ikusi den moduan. Beste norbaitek? Beraz bozketara pasatzen gara, mozioaren alde, guk, Getxo eta EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos kontra, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, bertan behera geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara, 153 puntuan guk udaltaldeak orzuako mozioa, Fadurako herri parkea egitea. Bai? Tranquilidad y buenos alimentos. Teresa, bai, Jun. Bueno, eskerrik asko. En primer lugar, antes de leer esta... Bueno, mozio irakurri aurretik, aurrekariak aipatu nahi ditut, hainbat pare bat kontu. Bata, Getxo Kirolakeko zuzendaritza batzordean, martxoan, iruditzen zait, aurrekontuen osoko bilkura baino lehenago egin zela, amaieran Albaro galdera bat egin zuen, galdetu zuen, planteamendurik zegoen Fadurarako zentzu honetan, eta erantzuna izan zen, ezetz. Horren aurrean gukek emendakin bat aurkeztu zuen, eta hor zuzenketa bat sartu zuen
10.994 garrena, eta hor txosten tekniko bat eskatu zen Fadurako parkerako padel eta tenis kantxak aipatu genituen, espazio zabal bat eta kohesionatu bat proposatu genuen, hori jakina izan genuen, eta txosten tekniko horrek ikusi nahi genuen horren alde egiten zuen edo ez. Gainera, adibili gara, partida tekniko bat kendu dugu, kopurua txikia zen, ikerketa horretarako edo aldez aurreko ikerketa horretarako, eta nola ez, zuzenketa baztertu egin zen Alderdi Popularraren PSeren bozkekin, eta maiatzaren 31an deian argitaratu zen, eta aldi berean webean ere uste dut baietz, Getxo Kirolak laster diseinatuko duela parke publiko bat Faduran. Eta, poztu egiten gara, ezin dugu besterik egin, nola ez? Eta, gure postasuna adierazten dugu Getxo Kirolakekin, eta haren zuzendariak gukekin ados dagoelako espazioak eraldatzeko beharraz horren inguruan, ez da? Baina, arrez gero ez dugu ezer jakin, zuzendaritza batzorde horretan, eta horren arabera, guk nola ez, ez dugu beste elementu politikorik gai honen inguruan, eta zuzenketa baztertu zutenez, talde guztiak hemen gaude, eta horren bestez mozio aurkezten dizuegu ikusteko gainerako taldeen jarrera zein den. Guk Getxoko kideok, aurrekontuak zuzentzeko proposamenaren bidez planteatu genuen moduan, egungo Fadura udalkiroldegian espazioak eraldatzeko aukera ikusten dugu, Getxotarrentzako parke publiko berri bat sortze aldera. Eta gertaera horren aurretik guk taldeak Getxo Kirolakeko presidenteari galdetu zion ea uraren obrak burutu ostean Fadurako espazioen etorkizunaren inguruko planen bat edo ideraien bat zegoen. Berriki prentsan argitaratu ikusi ditugula guk taldeak proposatuko ideia horre heltzen dioten hainbat berri. Hori guztia dira, proposatzen dugu urak bere obrak amaitu baino lehen, parke publiko hori sortzeko aukerei eta alternatibei buruzko azterketa tekniko bat egin dadila hori guztia herritarren parte hartze prozesu bati ekin baino lehen. Zuri. Álvaro González. Arratsaldeon. El parque público... Fadurako kirol parke publikoa proposamen bat da eta lotuta dago Fadura eta Gobelako ibaienekin egingo diren lanekin. Aurreko mozioan aipatu duzue, gehieneko etorriak zein diren, eta bar, horiek garrantzitsua dira gainera plan hau garatzeko. Obra horiek afekzio handi badute zerbitzu eta instalazioetan, ikusten ari garenez, amaitzen direnean, datorren astean zehazki, eraitsiko dute frontoietako zubia, eta horrek eragozpenak sortuko ditu instalazioetarako eta trafikorako ere bai, inguru hartan lisarretaraino adibidez. Beraz, Getxo Kirolaken ari gara prestatzen aldez aurreko esparru bat, parke publiko bat nahi dugu, hasieratik lau interesgunerekin lan egingo dugu, hauteman ditugun lau interesgune, baina irekita gaude beste batzuk ere jasotzeko lehenengoa, Getxo Kirolakeko langilegoa, plantillak, bigarrena erabiltzaileak, instalazioen erabiltzaileak, hirugarrena kirol klubak eta elkarteak, Getxokoak, erabiltzen instalazioak erabili dituztenak maiz, edo noizean baina erabiltzen dituztenak, eta laugarren tokian hiritarrak oroar. Agerikoa da obrek afekzio handiak sortzen dituztela, eta horren bestez erabaki beharko da kirol jarduerak non garatu. Aurreko mozioan aipatzen zen bezala, ziur asko ez da posible izango edifikazio berriak egitea, horren bestez daudenak aprobetxatu beharko ditugu, gaur egun ditugun aukerak ez galtzeko. Hori da abia puntua nolabait. Eta hortik aurrera hasiko gara lanean, tarteko diren alderdi guztiekin, proposamen garatzeko, eta nola ez, zuzendaritza kontseilutik pasatu beharko da, horrek baitu eskumena baimentzeko. Beste norbaitek, Eduardo Andrade. Sí, gracias, señor alcalde. Efectivamente. Eskerrik asko. Bai, mozio hau ere, ez dakigu, ez dut violentua izan nahi, Bai, gai honetaz hitz egin dugu, Getxo Kirolakero zuzendaritza batzordean, gai honetaz hitz egin dugu. Ez dakit ametsetan egin dudan, baina nik uste dut honetaz hitz egin dugula dagoeneko, azaldu digute, nola individualizatu behar diren eremuak, eta sartzeko txartela beharko direla, tenisera, errukbira sartzeko, parke publiko bat egiteko instalazioak itxi behar dira. Eta hortaz hitz egin dugu zuzendaritza batzordean.
Beraz, mozio bat aurkezten zaigu, zuzendaritza batzordean aipatu zaigun zerbait ez hitz egiteko, eta egiten ari diren gauza bati buruz, eta ikertzen ari diren gauza bati buruz, ez dakit. Ez dugu ezetz bozkatuko, ez dezan inork esan honen aurka gaudenik. Baina honetaz hitz egin dugu, eta mailaren gainean dago, beraz, behintzat, gutxienez, gai batean, aipatu digute hau ikertzen ari direla, eta bar, nik oposiziotik nik esan behar izatea, hau ja hitz egina dagoela, amorroa ematen dit. Kike Prada? Eskerrik asko. No sé. Ez dakit. Deja vu moduko bat eduki dut, ez dakit zurekin hitz egin izana, zurekin Eduardo, ez dakit instalazioak isteaz eta ari gara, ez da? Bai. Hemen aipatzen dugu Faduran parke publiko bat egitea aipatzen dugu, ez da? Zer da, gertaera hori edo egitate hori ez da bozkatu nidaki dela, eta ez dago posizionamendu juridikorik, politikorik horren inguruan nidaki dela. Eta are gehiago, Getxo Kirolakeko komunikazio unilateralari berri zerreparatuta, harrituta gaude, horren erabakia Getxo Kirolakeko kontseiluari dagokio. Ark bakarrik erabaki dezake organismoaren kudeaketa eta norabide orokorra, eta instalazioen planifikazio orokorra ere presidenteak bozkatuta ark erabaki dezake, presidenteak nola ez. Zuzendaritza batzordean nidaki dela behintzat posizionamentua parke publiko honen inguruan behintzat ez du eman. Eta horren bestez, honen inguruan zer esan? Datu anekdotiko bat. 1919an existitu zen Faduran parke publikoa, baina ez dugu ahaztu behar, Faduran hautsi egin dituela araudi batzuk urte askotan zehar, hau da, araudi eolikoak, eta 5 metroko iraganbide bat ezartzen zuen araudiak, eta etzen respetatu, hau da, hor bere garaian serbidumbrea edo iraganbidea betetzea eskatu ahal izan zen, eta horrek eragotzi egingo zuen Fadurako instalazioa eraiki izana. Nola ez, ubideak gehiegi baldintzatzen du, baina horrek eragiten digu nolabait araudia betetzea ez dezagun ahaztu. Ezker eskubi dagoen ubidearen aldea hori bete egin behar zen, horren inguruko araua, ez da, eta orain da momentua hori betetzeko. Eta orain, eztabaidan ari gara, hau da, esan den, ala ez den, nik ez dut ezagutzen taldeen posizionamendua, Getxo Kirolakena izan ezik, ark esan du, prozesu hori irekiko dela, eta pozik gaude horregatik. Baina egia da, aste gutxi batzuk dela, gure zuzenketa baten aurka bozkatu zela, eta hor proiektu eta ikerketa bat proposatzen genuela guk, besterik ez beraz, berriz ekartzen duguna, ikusteko taldeak zer esate duten. Eta lehen gora itzultzen bagara, bakoitzak ikus dezala, ez da? Nik uste dut men planteatzen dena oso gauza erresa dela, simplea da, beraz, hemendik ateratzen dela, pentsatu nahi dut parke publiko horrekin denok ados gaudela, ez da? Eta Getxo Kirolakek bide horretatik egiten badu aurrera, pozik gaude hor, pozik egongo gara. Baina berriz esaten dugu, duela gutxi, zuzenketa bat atzera bota ziguten, zentzu horretan, gure taldeko zuzenketa bat, eta nidaki dela, ez da planteatu zein den alderdi politikoen posizionamendua zuzendaritza batzordean. Habitual por el desprecio que se tiene a los grupos políticos en comisión. Eta hau da, batzordeetan eta zuzendaritza batzordeetan gertatzen dena. Eskerrik asko. Egia da, guk talde berria dela, aurre egin gintzaldi honetan berria dela, aurreko legealdian ezela egon, eta horregatik agian ez duzu jakingo, baina aurreko legealdian ere halako zerbait Euskal Herria Bilduk ez, baina Bilduk bai, aurkeztu zuela, bai. Fadurako kirol parke herritarra eta zabala eskatu zuen aurreko legealdian. Beraz, logikoa da ez jakitea aurreko legealdian aurkeztu baitzen eskaera hori. Noski, baiezkoa bozkatuko dugu, gure posizionamendua horixe da, honen aldekoa, zalantzarik ez ezazua izan. Eta, argumento gehiagorik ez dugu botako horren inguruan. Porrotxatu nahi genuke, izartze hau, nolabait, Getxo Kirol parke berri honen inguruan izan den iluntasun apur bat salatzeko kontratazio txapuzero bat egin baita horren inguruan, hori aitzakiatzat hartuta eta bide batez hori salatu nahi dugu mozio hori aurkeztu duzuen neurrian. Eskerrik asko.
Bosketara paratzen gara, mozioaren alde. Guk eta EH Bildu, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz, onetsita geratzen da mozioa. 154. puntuan EH Bildu udaltaldeak osoko mozioa, herritarren parte hartzearen alde. Oier Iturralde. Apirilaren 7ko Euskadiko toki erakundei buruzko 2016 legeak, bere 30.3 artikuluan informazio batzordeen publikotasunari buruz ari da. Xedapenak halaxe dio. Organo osagarrien bilkurak batez ere osoko bilkuraren erabakipenean jarriko diren gaiak aztertzeko, haien gainean irizpena egiteko edo haietaz aholku emateko, eta orobat gobernu organoen kudaketaren jarraipena egiteko diren organoenak, publikoak izan ahalko dira, hala erabakitzen badu, erakundearen osoko bilkurak bere legezko kideen gehiengo osoaren erabakiz, edo hala aurreikusten bada udalaren erregelamendu organikoan. Beraz, legearen arabera, bi dira informazio batzordeen publikotasuna ahalbidetzeko bideak. Hots, udalaren erregelamendu organikoak aukera hori jasotzea, edo udalbatzak gehiengo osoaren bitartez eskubide hori aldarrikatzea. Jakina da, getxon egun indarrean dagoen araudi organikoak ez duela aukera hau aurreikusten. Azken hilabeteetan, araudi organikoa berritzeko ahaleginak egiten ari bagara ere, denbora luzea beharko da getxoko udalaren erregelamendu organiko berriak argia ikusi arte. Horregatik, udallege bezala ezagututakoak ematen digun aukera probestu behar dugula iruditzen zaigu. Bada garaia hitz potoloetatik jauzia egin eta herritarren parte hartzea praktikara eramateko. Oraingoan legeak aurreikusitako gutxienekoa da planteatzen ari garena. Hots, informazio batzordeen izaera publikoa eta irekia izatea. Ondoren, erregelamendu organikoaren eztabaidari ekiterakoan, prozesu parte hartzailearen bidez erabakiko dugu zelan parte hartu behar duten herritarrek udal organo guztietan. Hau da, noiz eta nola emango zaien hitza, gaiak planteatzeko prozedura eta bar. Aurreko guztiagatik, Getxoko udalbatzak honako akordioa bere egiten du. Lehenengoa, 2016ko uztailetik aurrera, Getxoko udaleko informazio batzorde guztiak, publikoak eta irekiak izango dira. Hortaz, edozein elkarte edo herritarrek bertaratzeko aukera izango du. Bigarrenik, udal webgunean informazio batzorde guztien deialdia argitaratuko da gai ordenarekin batera. Mozio honekin ez dugu baldintzatu nahi, doala argi eta garbi lehenengo aldiz, ez dugu baldintzatu nahi udal araudi organikoa erreformatzeko eztabaida. Ez da hori gure asmoa, mozioa aurkezten dugunean. Udal araudia prozesu parte hartzaile baten bidez berriztu egingo da, eta udal taldeen artean adostutako metodologiarekin bat ez bagatoz ere, gure asmoa proposamen honekin ez da inolaz ere etorkizuneko eztabaida hori baldintzatzea. Herritarrei dagokien gai honi buruzko erabakia, eta ez da Euskal Herria Bildu izango eztabaida hori mugatuko duena. Baina, hemen gauden guztiok ondotxo dakigun bezala, udal araudi organikoaren erreforma prozesu luze baten ondorioa izango da. Aurreikuspen baikorrenean arabera, legegintzaldi honen amaierarako izan genezake UAO berria, hau da 2019 urterako. Horregatik ez dugu uste eztabaida hau denboran gehiago atzeratu behar dugunik. Udallege bezala ezagututakoak parte hartzean sakontzeko hainbat aukera ematen ditu. Horien artean gobernu batzarrak publikoak izango direla ezartzen du. Informazio batzordeen kasuan aldiz, publikoak izan daitezen mozioan aipatutako bide bi aurreikusten ditu mozioan aipatu bezala. Hala ere, aipatuko ditut. Horien arabera, udalbatzari batzordeak gaurdanik herritarren parte hartzea zabaltzeko aukera ematen dio. Gure mozioan minimoaren minimoa da planteatzen ari garena. Hau da, getxostarrei bileretan lekuko izateko aukera ematea. Hau gehiegi alda guztiontzat. Ez algaude ba gobernu ireki baten alde. Beste norbaitek? Koldo Iturbe? Bai, arratzalde hon guztioi. Susmatzen duzu ezen izango da gure erantzuna. Talde politiko guztio adostu genuen bezala udal araudi organikoaren errebizioa edo berriaren eraikuntzaren prozesu horretarako lantalde bate martxan jarri genuen. Lantalde hori martxan dago. Egia da tartean agertu egin zaigula toki erakundeari buruzko legea,
egia da baita ere horretan hainbat figura berri, hainbat aukera berri zabaldu egiten direla hor landu egiteko, baina guk ez uste dugu hasitako lan hori jarraitu egin behar dugula. Ados egon daitezke zuek aipatzen duzuen aukera horretan, ez dugu hori ukatzen, baina uste dugu serioak izan behar dugula eta bidea hori dala. Guztion artean adostutako bideari jarraitu eta lantalde horretan honetaz eztabaidatzeko. Ez dalako bakarrik onartzea informazio batzordeak publikoak izatea edo ez. Hori ere, horren baldintzak ere zehaztu beharko ditugula. Nun egin bilerak, jentea datorrenaren arabera, pentsatu 17 pertsona gaudela momentu honetan informazio batzordetan eta jente etorri ditekela, aurretik izena eman berdan edo ez, hor hainbat baldintza daude horretarako. Ados egon gaitezke formula horretan, publikoaren parte hartzean, baina nik uste dut fororik egokiena, momenturik egokiena lantaldean bertan lantzearena dana. Konkretuki bilera bat daukagu lantalde horren inguruan, bertan hainbat gai izango ditugu eztabaidagarri, eta nik uste dut gai hau ere bertan izango dugula eztabaidatzeko aukeran. Horregaitik guk ezetza emango diogu mozio honi, ez ezetza aukerari berari, baina bai mozio hori uste dugulako hartu dugun bide serioa eta egokia dala. Eskerrik asko. Bala, Miba. Bai, eskerrik asko. Bilduri esan nahi nioke ezin dugula herritarren parte hartzea sustatzearen kontra bozkatu, baina azken finean eskatzen ari dena, arrazoizkoa denarren, esan den bezala, biharko bileran eskatu behar litzateke. Guk bere garaian ekarri genuen proposamen bat, Romean kabitzen zena, baina gaur egun jardunean dagoen lantaldea ezarri baino lehenagokoa zen. Eta gustatuko litzaiguke proposamen honek aurrera egitea, baina badakigu biharko bileratik pasatu beharra dagoela. Esan nuke baita ere ez gaudela aporen unean uneko aldaketen alde, ze partxea jartzea litzateke. Eta proposamen hori Romera eramaten baldin baduzue gure babesa izango duzue, baina kontu zuen planteamentuekin. Informazio batzordeak publiko eta ireki egitearekin ados, baina bere garaian hitz egin genuen baita ere aldi bereko itzulpena nahi genukela. Horretarako areto honetara ekarri beharko genuke eta prestal gaude horretarako. Uste dut puntu hauek motz gelditzen direla, hala ere garrantzitsua da egin den proposamena. Zuen taldeak eskatu du bi hizkuntzatan hitz egitea, orduan aldi bereko itzulpena egin beharko da, entzuleentzat ere leku egokia jarri beharko da, itzulpena entzuteko moduan, eta, espero dut bihar, hemendik 12 ordutara izango dugun bileran, gai honekin jarraituko duzuela, izango duzue gure babesa, baina kontuz nola egiten dituzuen proposamenak. Mila esker. Eduardo Andrade. Mila esker, alkate jauna. Bihar, goizeko 9:00 bada aporen lantaldearen bilera bat, horrelako gaiei buruzkoa. Eta esan zenez, berrizkupenak luze joko zuela, eskatu ziguten talde bakoitzak 3 proposamen egitea, azkar egin genezaken. Kasualidadez, PNV, PSOEk eta PPek batzordeak publiko egitea eskatu dute, bihar hitz egiteko behar bada, beste norbaitek ere bai. Eta gu nola ez gara ados egongo horrekin, baina eztabaida hori bihar egitekoa da. Aspaldi esan genuen guk araudiarekin lotutako ezer ez genuela babestuko lantalde hori eratzen ez bazen. Eratu zen eta bihar dugu bilera bat. Baina badirudi zuek ez duzuela puntu hori eramango bihar eraman beharreko 3 puntu horien artean. Zergatik ez? Guk abstentziora joko dugu. Ze kontra bozkatzeko gogoa ematen du, baina orduan esango litzateke PP batzordeak publiko izatearen kontra dagoela.
Baina bai, bihar 9:00 hitz egingo dugu gai horretaz. Bai, Santiago, zain. Eskerrik asko zuk esan duzu moduan, Oier, guk uste dugu motza geratzen dela, eta gainera Roma aldatzeko prozesu batean gaude, eta dakizunez edo hemen esan den moduan, bihar gainera bila bar daukagu. Horrezagatik guk abstenituko gara, baina eskertzekoa da zuen proposamena, eta bihar honi buruz hitz egingo dugu. Eskerrik asko guztiak. Oier Iturralde. Ia esan posten gaitu jakiteak erabateko adostasuna dagoela puntu honekiko, nahiz eta mozioak ez duen aurrera egingo, nolabait batzorde irekiak izango direla adostua dago hemen, itxura denez. Ikusiko dugu hurrengo egunetan zehar postura hori aldatzen den ala ez, ala gure horretan mantentzen garen. Dena den, gure asmoa mozioa bergezterakoan nolabait auspo lana egitea zen, bai? Ez da bai dago auspotzea eta benetako parte hartza gaurdan ikastea, zergatik legak berak hori baimentzen duelako gaurdanik. Hori zen gure asmoa mozioa aurkeztean, jarraituko dugu lanean eta pozik gainera ikusita denon adostasuna daukagula horrekiko. Eskerrik asko. Bosketara pasatzen gara beraz, mozioaren alde, guk Getxo eta EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, eta kontra, sozialistak eta jeltzaleak, beraz bertan bera geratzen da mozioa. Hurrengora pasatzen gara, 145. puntuan EH Bildu Altaldeak Kostako mozioa Mandela arauak. Maite Arraiza. Bai, arratsaldeon. 2015ko abenduaren 17an presoak tratatzeko oinarrizko arauak onetsi zituen Nazio Batuetako Asanblada Orokorrak. Izen simboliko bat emanez, Mandela arauak. Horrela, arautegi hau bultzatu duten estatuek omenaldia egin nahi diote 27 urtez kartzeleratutako preso politikoari eta ostean Hego Afrikako presidentea izan zen Nelson Mandelari. Giza eskubideen alde, berdintasuna, demokrazia eta bakearen kulturaren aldeko bere ondarea goraipatuz. Mandela arauak giza eskubideen adierazpen unibertsalaren printzipioak aintzat hartzen ditu eta kartzela politika ezartzeko orduan presoen giza eskubideak babesteko norabidean eragin eta balio handia dute. Azpimarratzekoa da Mandela arauek tortura eta bestelako tratu edo zigorranker gizagabe edo iraingarrien hitzarmena hartzen dutela oinarritzat. Izaera unibertsala eta indar imperatibo eta loteslea izatea helburu duten 122 arau hauek ondoko oinarrizko printzipioak ezartzen dute. Preso guztiek euren duintasuna eta gizaki bezala duten berezko baliogatik merezi duten tratamendua jasako dute. Horren aritik, kartzela erregimena bideratuta dago, kartzela bizitza eta askatasuneko bizitzaren arteko tartea minimora gutxitzera. Adierazten du, horretarako kartzeleko baldintza duinak izan daitezke katalogo bat agertuz. Mandela arauek besteak beste presoek osasun tratamendu duin bat jasotzeko eskubidea eta familiarekin harremana mantentzeko eskubidea ere aldarrikatzen dute. Zehazki, 59. arauak zer adierazten du. Posible den neurrian presoak bere etxetik edo gizarteratze lekutik gertu egongo dira. Nazio Batuen arau hauen 54. agintzen duenez, isolamendua soilik salbuespeneko kasuetan ezarriko da. Azken errekurtso gisa, ahalik eta denbora gutxienez eta errebisio independiente baten menpe. Euskal presoen esperientzian ez da horrela suertatzen. Isolamendua sistematiko bihurtzen da, zigor ohiko eta arrunta da, aplikazio arbitrarioa duena. Isolamenduak presoarengan ondorio psikiko ikaragarriak sortzen ditu. Azken egun hauetan, horren testigantza zuzena jasotzen ari gara. Muturreko isolamendu kasuen zerrenda luzea ezagutzen dugu. Arantxa Zulueta, Xabier Garzia, Iker Olabarrieta, Patxi Ruiz, zerrenda luzea da. Bestaldetik, ezaguna da duela aste batzuk Fresneseko espetxean isolamenduagatik piztutako gatazka eta tentsioa. Horren ondorioz, gose greba bateko protesta eragin duena. Nazio Batuek gonbidapen bat luzatzen dute. Nelson Mandelaren nazioarteko eguna, uztailak 18 ospatzen dena, presoen eskubideen aldeko Mandela eguna izan dadin. Gartzelaratze baldintza duinak bultzatzeko eta presoak ere gizartearen parte direla agerian uzteko. Hori dela eta Getxoko udalak ondokoa erabakitzen du. Udal honek bat egiten du Nazio Batuek onetsitako preso
presoak tratatzeko oinarrizko Mandela arauekin. Udal honek euskal presoei Mandela arauak aplikat dakizkien eskatzen du. Besteak beste, gaixo dauden presoek tratu duin bat jasotzeko eskubidea eta familiarekin harremana mantentzeko eskubidearen aritik dispertsioarekin amaituz. Udal honek Mandela arauak oinarritzat harturik, zigorroiko eta arrunt bezala muturreko isolamenduaren erabilera sistematikoa arbuiatzen du. Isolamenduak presoarengan ondorio psikiko ikaragarriak sortzen dituela kontuan izanik. Egoera hau pairatzen duten presoekin elkartasuna adierazten du udal honek. Nazio Batuen Gonbendioa jarraituz, uztailaren 18 presoen eskubideen aldeko Mandela eguna ospakizuna aintzat hartzen dugu. Kartzelaratze baldintza arbitrarioen kontra agertuz eta presoak gizartearen parte ere badirela aldarrikatuz. Esker. Beste norbaitek. Bai, Teresa Escalante. Eskerrik asko, arratsalde guztioi. Bien, nosotros entendemos que... Guk ikusten dugu mozio honen azalpenean eta xedapen azalpenetan hainbat hutsune eta balorazio egiten direla eta hor nolabait desitxuratu egiten dela egun horren muina. Sozialistak tratutxar guztien kontra gaude, baita noski presoen kontra egindakoak, eta ados daude horrelakoak saiesteko hartzen diren edozein neurrirekin, hartuko lirateke neurriekin. Ez da bakarrik gure ustea baizik eta Konstituzioaren 15. artikuluak derrigorrez sartzen du hori torturak eta zigor edo degradanteak galerazten ditu eta torturaren kontrako konbentzioak ere 1984an sinatutakoak, Nazio Batuetakoak ere hala eskatzen du. Gure herrialdean izan dira tratutxar eta tortura kasuak eta egia da ikerketan diligentzia falta egon zela eta egileei indultuak eman zitzaizkiela modu desegokian. Baina ezker abertzalearen lehengo diskurtsoa ekarri digu honek gogora torturak eta tratutxarretan jartzen zen indarra etaren egintzak eskutatzeko eta bortxak etaren hilketak eta bortxak eta estatuaren errepresioak orekatzen saiatzeko moduak. Eta etaren biktimak eta baiketak eta horrelakoak ezkutatzen dira. Gertaerak ezin dira hautatu norberaren helburuen arabera. Zuek kopiatu itxatxi egiten duzue Nelson Mandelaren nazioarteko eguna presoen aldeko sentsibilizaziorako eguna dela esaten duzue eta gizartea horretaz sentsibilizatzeko, baina ez duzue esaten hurrengoan zer esaten du. Alegia kartzeletako pertsonalak egiten duten lan azpimarratzera egiten da gonbita. Da badirudi horrek ez duela lekurik zuen diskurtsoan. Eta hor, Ortega Lara aipatu behar dugu, etak baitutako kartzeletako funtzioneroa Maximo Casado, Gomez Elosegi, besteak beste, etak hildakoak. Eta ez zuen diskursoan ez dituzue aipatzen. Eta giza eskubideak ezin dira frakzionatu norberari komeni zaion kausaren arabera. Guk giza eskubideen errespetua eskatzen dugu, exigitzen dugu, baina guztiena. Eta ez dugu utziko hau, aitzaki moduan erabiltzea, benetan gertatutako apartatuko litzateken historia bat idazteko asmoz. Ana de Cos. Bueno, buenas tardes. No sé si... Arratsaldeon.
EH Bilduk presoen gaiarekin marmotaren egunaren antza du, ez da nekatzen. Eta badirudi Espainia txiki geratzen zaiela, eta horregatik nazioarteko argudioetara jotzen duela ez dauten babesa lortzeko. Gaur egun Nelson Mandelaren txanda da, eta alderaketa batzuk gorrotagarria dira benetan. Eta Nazio Batuen Batzar Orokorrak abenduaren 16an onartutako adierazpen hori interesgarria izan daiteke, baina luzea da eta trinkoa. Gauza batzuk esaten ditu besteak beste, adibidez. Oinarrizko giza eskubideetan fedea indartu behar dela, duintasunean eta gizakiaren balioan eta gizon eta emakumeen arteko berdintasunean. Eta erreferentzia egiten dio baitare delituen prebentzioan eta delituen kontrako borrokan. Alderdi Popularrak uste du hau ez dela leku egokiak gai hau lantzeko. Baina beste alde batetik argi utzi nahi dugu une hontan Espainian gaur egungo Espainiak ez daukala zerikusirik apartheid garaiko Sudafrikarekin, Hegoafrikarekin, eta ez dugu inolaz ere konparatuko Nelson Mandela eta bandako eta taldeko zein presorekin. Prozesu judizial baten ostean zigor bat betetzen ari den presoekin. Espainian bada araudi bat oso zehatza presoen tratamendurako. Mandela arauak aspalditik aplikatzen dira Espainian. Eta ez dezaguna ahaztu, epaituak izan direla eta errudun aurkitu izan direla. EH Bildutik hurrena zer eskatuko duzue, Nobel saria etako kideren batentzat? Ea zuen artean ados jartzen zareten, ze lehengo hilean Carmen Gisasolak, eta uste dut ez dudala azaldu behar, norden emakume hau eta zebide egin duen, argi esan zuen ez dago antzekotasunik, hemen gertatutakoen Arnaldo Otegiren kasuaz mintzatzen zen, eta kontrako bideak dira, eta ez dute zerikusirik. Errespetu pixka bat, bidegabekerien kontra benetan borrokan ari direnentzat, eta zenbait alderaketa egiten dituzunean kontuz, eta noski kontrako bozka emango dugu. Esker, beste norbaitek, Paola Mieba. Bai, eskerrik asko. Behin eta berriz esan dugu ados gaudela, dispersioa erekin amaitu dadila, konstituzioa bete dadila, baina hilero dispersioarekin lotutako zerbait ona ekartzea adeitasunez esango dut, uste dut ez duela taldeen iritzia aldaraziko jartzen diozuen izena jarrita ere. Esan bezala, guk legedia betetzearen alde egoten jarraituko dugu eta dispersioaren kontra, baina ona ekartzea hilero ez du lortuko alderdien iritzia aldaraztea. Uste dut ez diola mesederik egiten gai honi buruzko eztabaidari. Hau beste foro batean hitz egin beharko litzateke. Hemen ikusten dugu, talde bakoitzak bere iritzia eman besterik ez duela egiten, eta badakizu zein den iritzi hori ona etorri baino lehen ere. Ezagutzen duzue talde bakoitzaren posizioa. Uste dut, hobe litzatekela beste nonbaitera eramatea, adibidez Eusko Legebiltzarrera, ze onartuta ateratzen balin bada, han beste zerbait egin daiteke. Teresak esan bezala, gatazkaren alderdi bat ez da aipatzen. Eta zerbait lortu nahi balin baduzue, zerbait lortu nahi balin badugu, eremu komun batean jarri beharko genuke, denon artean hitz egin eta akordio zabalagoak lortu. Ze ona ekartzeak behin eta berriz ez dio mesederik egingo gatazkaren konponbideari. Eskerrik asko. Beno, gure aldetik aurreko osoko bilkuretan
parte hartu dugunean esan bezala, adibidez aurreko plenoan antzeko mozio bat ekarri zenuten, adibidez, guk berriz ere kontrako bozka emango dugu, eta oso deigarria egiten zait, zuen mozioetan ez dagoela referentziarik etaren jokabideari eta zerrenda hontan agertzen den zenbait pertsonaren jokabide izugarriarekin. Ez du zerikusirik Mandelaren egunarekin eta adierazpenarekin guk kontra egingo dugu bozka. Bai, nik Paulak esan duen moduan, uste dute holako eztabaidak bere esparruak bere eremua daukala, eta Aberri edo Nazio arazo bat dan artean, Aberri edo Nazio irtenbide bat eman marzaiola arazo honi. Ez da gozertan beti ekarri behar udaletara holako mozio edo antzekoa. Baina gure jarrera espetxe politikaren inguruan, bizikidetza politika baten zatia den moduan ulertuta bi alderdi ditu argita garbi. Eta hemen errepikatu egingo du zein dan gure alderdiaren jarrera honen inguruan. Alde batetik, gobernuaren eskuetan dagoena, eta beste aldetik presoen eta bere erakundeen eskuetan dagoenan. Honetan, ezberdindu behar dira lau maila gure ustez. Lehenengo eta behin, preso dauden pertsoen eskuetan dagoela legearen arabera beren egoera hobetzeko dagozkien neurriak eskatzea, neurri horiek aplikatu balko dira preso dagoen pertsonari baldintza partekorik eskatu beharri gabe. Bigarrenik, gobernuaren eskuetan dagoela espetxe politikak berarekin daraman helburu humanizatzailea betetzea eta legeriak berak preso dauden pertsonan egoera hobetzeko aurreikusten dituen neurriak normaltasunez eta berdintasunez aplikatzea. Hirugarrenik, gizarteratzeko lege prozesuak aktibatzea bortxazko delituengatik kartzelaratuta dauden pertsonen eskuetan dagoena, kasu hauetan bete beharreko baldintza da biktimei eragindako kalteari buruzko hausnarketa autokritikoa egitea. Eta laugarrenik, estatuari dagokiola askatasuna murrizteko zigorren helburu birgizarteratzailea garatzea eta birgizarteratzeko prozesuak sustatzea legeak birgizarteratzeko prozesuen markoan aurkezten dituen ohiko espetxe onurei bidea emanez. Beti esaten dugu moduan, nazio arazoei, nazio irtenbideak eman behar dizkigu, Eusko Jaurlaritza aspaldian dabil honen inguruan lanean, adibide bezala beste batzuetan eman dugun moduan hitzeman eta zuzenbidean dokumentuetan oinarrituriko ekintza lerroak daude, eta hau izango da gure jarrera mozionen aurrean. Baite, Arraitza, zurea ditza. Bai, Susanari eta beste hori ere, oitu marmotari edo ala marmota esan duenean, ez garelako nekatuko giza eskubideak defendatzeaz, eta hilero ekartzen badugu hau, hilero ekartzen jarraituko dugu. Gero ez ditugu presoak Nelson Mandelarekin konparatu, bakarrik esan aipatzen duguna da, Mandela arau hauek aplikatu egin bar zaizkiela, eta ez dugula jarraitu behar edozein presoei oinarrizko eskubideak ukatzen, eta espetxe zigorra baino areago zigortuz. Bestalde, gukekoei giza eskubideak ez dira bakarrik hitzez defendatzen, ekintzak ere behar dira, eta horretarako keinuak ezinbestekoak dira. Batzuetan somatzen dugu zuen hitzak horretan geratzen direla hitzetan, ez? Eta uste dugu hitzetatik haratago ausardi politikoa behar duzuela. Eta hori, besterik gabe, ez gera nekatuko gai hau plenora ekartzeaz eta giza eskubidea defendatzeaz. Susana Dekos. Maite. Nik esan dudana da, aplikatzen direla Mandela arauak Espainian. Baina ez dakitzuk, esan dezakezuen, zuek Mandela arauak ezartzen zenituzten ala ez, eta ez dut gehiago sakondu nahi, Beraz, bosketara pasatuko gara, mozioaren alde.
EH Bildu, abstentzioak, gu getxo kontra, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popular eta Ciudadanos bertan geratzen mozioa. Hurrengora pasatzen gara, eta 46. puntuan EH Bildu udaltaldeak aurkeztutako mozioa udalkutxa funtsaren likidazioa. Ibon Rodríguez, zure daitz. Bai, 2016ko apirila arte izandako dirubilketaren datuak alarma gorria piztu dute. Bizkaiko foru ogazunak lehen lau hilabete hauetan 2,8 gutxiago bildu ditu, eta 2015ko apiriliko datuekin aldaratu iazko garai berean, baino 76,1 milioi gutxiago dira. Dirubilketaren datu kaskarrak ez dira berriak, 2015 urtean, likidazioaren arabera, Bizkaiko ogazunak 467,5 milioi gutxiago bildu zituen, eta horren ondorioz, Bizkaiko udalek 75,5 milioi itzuli beharko diote aldundiari 2016ko maiatzetik abendura bitartean. Eta justu une honetan, jaso dugu, Bizkaiko Lurralde Kontseilua 2016ko maiatzaren 26an egindako bileraren berri. Bizkaiko Lurralde Kontseiluaren presidentea eta herri administrazioarako eta erakundia harremanetarako foru diputatua den Ibone Bengetxoak sinaturiko eskutitzaren arabera, 2016ko lehen lauileko zerga bilketari buruzko datuak ikusita, ekitaldi horretarako ezarrita zeuden aurreikuspenak betetzea ezinezkoa dela dirudienez, erabaki duten honako gomendioa helaraztea, Bizkaiko Lurralde Historiko udalei. Udalei dagokien udal autonomia erabilita, zerga bilketarako aurreikuspenen balizko desbideratzeak izan dezaken eragina murrizteko beharrezkotzat jotzen diren neurriak hartzea, beharrezkoa balitz. Erabaki horren aurrean, Getxoko Euskal Herria Bildu udaltaldeak bere kezka adierazi nahi du udalek beren herritarrei eman beharreko zerbitzu publikoak bermatu baino kolokan jartzen baitu. Eusko Legebiltzarrak onartu berri duen toki erakundei buruzko legearen arabera, Euskal Autonomi Erkidegoko tokiko ogasunen jardunak izan behar duen printzipioen artean kokatzen du finantzia nahikotasuna. Hau da, toki ogasunek behar beste baliabide izan beharko dute lege honek Eusko Legebiltzarrean beste lege batzuek edo lurralde historikoetako foru arauek ematen dizkieten eskumenak gauzatzeko. Toki erakundei buruzko Euskal Legeak jasotako garatu beharko da, baina bitartean zerga bilketak udal finantziazioan duen eragina ezin da utzi bakarrik udalen ardurapean. 2016ko aurrekontuetan egindako diru-sarreren aurreikuspenak ez badira bete, zeintzuk izan diren arrazioak aztertu beharko dira. Koiunturazko gaiez baino haratago, aurreikuspenak baikorregiak 2015ko itxieren aurreikusitakoa baino 6,4 gehiago izan ziren, eta horren ardura Bizkaiko aldundiarena da. Aldundiak behin eta berriro argudiatzen du udalkutxa funtsa arrisku partekaturiko funtsa dela. Horrela bada, partekatu dezagun zerga bilketaren eragina. Hau guzti honengatik, EH Bilduren udaltaldeak honako mozioa proposatzen dio Getxoko udalbatzari jorratzeko eta hala badagokio onartu dezan eta Bizkaiko Batzar Nagusi eta Bizkaiko Foru Aldundiari ondorengoa eskatzeko. Mozioa. Getxoko udalak bere herritarrei eman beharreko zerbitzu publiko guztiak bermatu ahal izateko finantzia nahikoa izan behar duela aldarrikatzen du. Getxoko udalak adierazten du zerga bilketa txikiago izateak zerga sistemaren inguruko hausnarketa eskatzen duela, eta baita udal finantziazioan izan dezaken eraginari aurre egiteko konpromisoa. Getxoko udalak Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen dio 2016ko udalkutzaren likidazio negatiboa bada, Bizkaiko ogazunak udalek itzuli beharreko zenbatekoaren 40% bere gain ardezala, gaineratiko 40% udalek itzuli beharko dutelarik. Bizkaiko Foru Aldundiari eta Bizkaiko Batzar Nagusi mozionen berri ematea, eta bosgarrena, mozio Getxoko udalak dituen bitarteko ezberdinen bitartez jakinaraziko zaie herritarrei. Esker. Koldo Iturbe. Bai, ondo dakizuenez, guk alderdi moduan defendatu
dugun erakunde sistema arrisku alkarbanatuan oinarritzen da, hau da, ogasunak asko jasotzen badau, banaketan asko dago alkarbanatzeko, baina gitxio egoteko arrisku ere badago, eta egoera horretan gitxiago dago elkarbanatzeko. Eta sistema ona dela uste dugu, egoera honetan onurak denon artean alkarbanatzen direlako. La reforma fiscal, aquella realizada sobre los impuestos de competencia exclusiva de las Juntas Generales. Zerga reformak behar bezala funtzionatu du, diru sarrera gehiago ekarri ditu, eta iruzurra estatua baino gutxiago da, txikiago da gure kasuan. Hala ere, oraindik ere, gure zergak ezartzeko askatasun osoa izateko zain gaude, da, hori oraindik ez dugu ulertu. Publikoa errekurtso eskazian gertatzen da beti, inoiz ez dago behar nahi beste diru politika publikoak egiteko. Ederto, egongo litzateke ekintza publikoa bermatzeko behar beste egotea, baina inoiz elitzateke aski izango. Zein finantza sistemara daroagu edo eramaten gaitu horrek. Erakunde publikoek ezarritako diru beharren araberako finantza sistemara, planteamendu horrek gure herritarrentzat ez luke inongo ziurtasunek eskainiko. Eta amaitzeko esan, udalkuntzaren funtzionamenduari buruz, eudelen hitz egin dala eta mai gainean geratzea komeni zala adostu egin dala. Aportazio legearen zirriborro adostua urrirako planteatzen dalako eta udal legearen ondorio ekonomikoak oraindik baloratzeko daudelako. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Iñaki Morrotu. Eskerrik asko. Gracias. Bueno, guken, oraindik ez dakigu EH Bildu taldeak zergatik kartzen dituen zuzenean aurrekontuekin lotutako gaiak ona osoko bilkurara. Duela 2 hilabete akordio bat lortu dute gobernu taldearekin. Eta aldiz, gai hau ekartzen digute orain gaur ona, negoziazioan zehar lantzeko aukera izan zutenean. Kezkatuta daude, udalak diru gutxiago edukiko duelako, baina nola da posible negoziaketetan udalbiltzarako diru laguntza bat eskatu izana? Nola adostu dute? EAJarekin adostu dute udal legearekin batera, edo zer egin dute? Batzar nagusietan eta Eusko Legebiltzarrean ere planteatu zezaketen, hor eztabaidatzen dira udalerrien finantza baliabideak. Beraz, ez dugu lertzen zergatik karri dute mozioa bona eta kontra botako dugu. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Bai, hasieran ezakit Iñaki, zurekin hasiko naz eske utzi nauzu txundituta, ez duzu ezer ulertu. Edo ezaranteratu benetan. Osea, batetik, errekaudazioen jaitsiera etorri da aurrekontuen negoziazioaren ostean. Osea, epeak dira, eta gu igual oso azkarrak izan gaitezke, baina oraindik etorkizuna asmatzeko biderik ez dauzkagu. Bestetik, hemen esaten ari garena da, udal honek, ez bakarrik udal honek, gainontzeko udal guztiek ziurrazko berriro ere dirua itzuli behar izango dute. Dirua itzuli behar izan hori, gure ustez, hainbat arrazoi izan ditzake, baina bi arrazoi badira bi arrazoi foru aldundiaren ardura. Eta beraz, logikoa da udalak foru aldundiari eskatzea bere ardurapean dauden erruengatik beraiek ardura gehiago hartzea eta ez diru guztia bueltatzea. Hori da mozio honen funtsa, baina esan duzunagatik ez duzu ezertxo ere ulertu. Kontua da egiazateko bi arrazoi badaudela foru aldundiaren esku, eta bat da prebizioak oso altu egin zirela, duela 10 egun Unai Rementeria foru aldunak onartu behar izan zuen dirubilketaren prebizioak erdira jaitsi barko zirela. Erdira. Eta eskatu zuen gastua priorizatu behar zala. Baina jakin badakigu Eusko Alderdi Jeltzalearen hizkuntzan gastua zer den. Gastua da zerbitzuetan inbertitzen dena gastua da, gizarte zerbitzuetan inbertitzen dena gastua da, ez ordea ez da gastua errepide, parkin, abiadura handiko trena edo antxoki erraldoietan inbertitzen dena. Beraz, priorizaritza hori beldur ematen digu. Foru aldundiak egin zituen aurreikuspen oso altuak eta ez ditu betetzen ari, baina eski hortaz aparte, foru aldundiara da politika fiskalaren arduraduna.
Politika fiskal horren eta errekaudazioaren jeitsiera nagusia etorri da elkarteen etekinen gaineko zergaren bidetik. Elkarteen etekinen gaineko zerga elusio bidez jorratuta dago, josita dago, eta hortik etorri da batez be errekaudazioaren jeitsiera. Eta errekaudazioaren jeitsiera horren ardura, zentzu horretan, udalari barkatu, foru aldundiari dagokio. Beraz, nundago akatsa, zergaitik ezin dio Iñaki udal batek foru aldundiari esan hartzazue zuen bizkarrera zuen erruak. Guk hartu behar ditugu haien bizkarrera, zer ikusi dauka horrek aurrekontuekin. Are gehiago esango dizut, guk aurrekontuetan adostu duguna da udalkutxaren jeitsiaren bitartez igual bete ezin izango dana. Hau da, foru aldundiak ez dituelako beretzeko lanak ondo egin. Beraz, ez dakit, batzutan igual gehiegi botatzen dituzue gauzak eta kasu honetan benetan, osea, egin dituzuen kritika eta kritika egiteko aukeratu zuen bidea, beste mozio baterako izango litzateke, ez dakit beste zerga bat igoko beharko genuke, baina ez da hori kontua. Eskatzen dioguna da, foru aldundiari bere ardura hartu dezala eta udal honek esan dezala, esan dio zaioela foru aldundiari hartzazu zure ardura. Eta lehen aipatu duzuna ere, mozioan irakurri dut, baina berriro esan dezaket, hau da, finantziazio kontu hori, finantziazio kontu guzti horiek, adostutako, zuk aipatu duzun, adostutako tokiko erakunden legean, aurre ikusita dago, baina logikoa denez, badauka hori ezartzeko epe bat. Eta hori ezartzeko epe hori pasatzen den bitartean gertatzen ari da hau. Eta honi erantzun beharko diogu orain. Eta honi eman behar diogu erantzunak orain. Eskerrik asko. Santiago Zain. Eskerrik asko balkete. Beno, nik besterik gabe ohar txiki bat baino ez. Zuzenketa edo gomendio txiki bat baino ez, EAJ-ko ordezkariarentzako. Esan du, behar bada, eraginkorragoa izango litzatekeela foru ogasuna Madrilgo agindua jarraituko ez balitu, baina iruditzen zait ahazten ari garela Euskadi eta Espainia askoz ere esparru zabalago batean daudela, da Europar Batasunean. Arau asko Europar Batasunean ezartzen dira, eta duela urte batzuk isun bat jarri zioten gainera 30 milioiko isun bat Espainiari opor fiskal ospetsu horiengatik. Horren bestez arauak bete behar ditugu, ez dago besterik, eta beraz nik kontu zibiliko nintzateke, ez dituzke gauza itxusi horiek esango, gainera araudi horiek esan bezala Europatik datoz, eta ez Espainiatik. Iñaki Morortu. Eskerrik asko, bueno, en respuesta un poco a la... Bueno, Iboni erantzuteko. Batek lege bat adosten duenean, adibidez tokiko erakundeen legean, kontuan hartu behar dira, adibidez hau bezalako kontuak. EH Bilduk ez zuen nahi izan behar zen tokian, eztabaida honi aurre egin, eta horgatik orain plenorak hartzen digu, ezta? Gainera orain, EH Bildu Eudelen sartu da, eta hor badu beste foro bat gai hauetaz hitz egiteko. Guk hemen esaten dugula ez dugu modurik hori aldatzeko, gauzak aldatzeko. Osoko bilkura honetan gaur egungo araubidean hori horrela da. Juan Rodríguez. Me vais a perdonar, pero Cervantino, porque... Beno, behar bada, ez dut ongi hitz egin, Ez dut ongi azaldu. Adostuta dago legean, hau da, kontuan hartu da, kontuan hartzen dira mekanismoak, hau da, finantza nahikotasuna lortzeko behar diren baldintzak, eta baina epe iragankor dago eta hori hor dago. Hori bai, nahi baldin baduzue kritikatu EH Bilduren akordioa behin da berriz, osongi, ulertu dugu, baina gauzak diren bezala. Kasu honetan, honek ez du inolako zerikusirik aurrekontuetako akordioarekin. Eta osoko bilkurari dagokionez, iruditzen zait, gauza guztietarako izango direla. Hau da, udal honetan konpondu ezin direnak, konpondu ezin diren gauzak, ezin dira hitz egin, ez da? Besterik ez duzu, ezan? Gero arte. Beste norbaitek? Mozioaren alde, EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos kontra, jeltzaleak, sozialistak eta guk getxoeaz bertan behera geratzen da, eta jarraitzen dugu gai zerrendarekin.
157. puntuan, Ciudadanos Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Aiboa Instituto Zaharreko bide segurtasuneko parkea berriz baliagarri bihurtzea eskolan bide segurtasuna sustatzearren. Bai, Santiago Sainz, zurea ditza. La seguridad vial consiste... Bide segurtasuna, zirkulazioa istripuak prebenitzean edo gertatuz gero ondorioak murrizten datza, batez ere pertsonen bizian eta osasunen jogumuga jarriz. Nazio Batuen Erakundeko bide segurtasunerako lankidetza taldeak egindako ikerketen arabera, urtero 270.000 oinezko, baino gehiago hiltzen dira mundu osoko errepideetan. Hau da, zirkulazio istripuetako hildakoen 1,22, 1,24 milioi lagun. Munduko osasunaren erakundeak gobernu idei egiten die neurri zehatzak arditzaten oinezkoen segurtasuna hobetzeko helburuarekin. Gure herrian, arazo hau esanguratsua da. DGT-ren azken txostenaren arabera 2001-2010ko hamarkadan 41.675 hildako izan ziren eta 1.380.552 zauritu. Esan dezakegu kostua itzela dela gizartearentzat. Ez bakarrik ekonomikoki baizik eta jasotzen diren drama humanoetan. 2002 urtean gerora indargabetu zen LOCE legea sartu zen indarrean. Lege hartan bide heziketa kurrikulumaren ardatz transversal gisa azpimarratu zen. DGT-ren 2011-2020ko bide segurtasuneko estrategiak bide heziketa jotzen du prebentzioaren oinarrizko zutabe gisa. Bideen erabiltzaileen artean portaera zibiko, arduratsu eta segurua sustatuz. DGT-ak bezala, udaltalde honek uste du hezkuntza eta prestakuntza direla bideen erabiltzaileen portaera epe, ertain eta luzean aldatzea ahalbidetuko duten tresnak, jokabide seguruak modu voluntarioan izan ditzaten. Trafiko arauak betez eta joan etorrietan zur jokatuz. Getxon, bide segurtasuneko instalazioak badauzkagu, baina ez dira erabiltzen. Aiboako institutuan daude. Horregatik, udaltalde honek udalerriak dauzkan instalazio horiek erabilerari gabe daudenez gero, ondokoa ekarri du. Lehenengoa. Aiboako institutuko instalazioak lehengoratzea, bide segurtasuneko zirkuitua berriro ere erabiltzeko. Gurpildun ibilgailuekin, Getxoko ikastetxetako ikasleak bide segurtasuneko balio eta jokabide egokietan ezteko. Eta bigarrena, beharrezkotzat jotzen bada, ekipo, egokitzapen edo azpiegitura berriak jartzea, berrerabiltzen den datari egokitzeko. Bide segurtasuneko parkea erabili gabe egon ondoren. Eskerrik asko. Esker. Keltzeguren. Arratsaldeon guztioi. Según la Ley de Bases de Régimen Local y la Ley de Instituciones Locales de Euskadi, entre las competencias en materia de educación de los ayuntamientos no se encuentra la educación vial. Precisamente el artículo 25 indica que las competencias de los ayuntamientos en materia de educación son las siguientes: participar en la vigilancia del cumplimiento de la escolaridad obligatoria y cooperar con las administraciones educativas correspondientes en la obtención de los solares necesarios para la construcción de nuevos centros docentes, la conservación, mantenimiento y vigilancia de los edificios de titularidad local destinados a centros públicos de educación infantil, de educación primaria o de educación especial. Por tanto, de su lectura se comprueba fácilmente que entre esas actividades no se encuentra la competencia de formar en educación vial. Si bien eso es así, quiero recordar y poner en valor que este ayuntamiento durante bastantes años y hasta el curso 2012-2013 contó con un programa de actividades educativas para la movilidad segura destinado a todo el alumnado de Getxo, alumnos y alumnas, que se desarrollaba en la pista de seguridad vial de Aiboa. Dicho programa se realizaba mediante el trabajo de un agente de la policía local que contaba con la colaboración, apoyo, asesoramiento y elaboración de material didáctico de educación vial de una profesional externa tras el correspondiente expediente de adjudicación. Asimismo,
el Departamento de Interior del Gobierno vasco tenía una línea de subvenciones para subvencionar dicho programa. Ahora bien, la Dirección de Tráfico en julio del 2012 comunicó que debido a los ajustes presupuestarios que habían tenido que realizar, se habían vistos obligados a priorizar las acciones de la Dirección de Tráfico, lo que había supuesto la eliminación del programa de subvenciones para las actividades de educación para la movilidad segura en el año 2012 y posteriores. Por tanto, en aquel momento, y no siendo, por un lado, competencia municipal, la educación vial, y ante la falta de subvención... Hartan, diru laguntzarik diru laguntzaren faltagatik erabaki zen une hartako enpresa esleitzailearekin batera erabaki zen ikastetxeei gutun bat bidaltzea eta adieraztea aukera bat zegoela jarduera horiekin aurrera jarraitzeko ikasle guztientzat. Eta haien eskura jartzen ziren Aiboako instalazioak eta segurtasuneko pistan jarduerak egiteko jarraituko zuten udaltzaingoko agente baten laguntza edukitzen. Beraz, udalak beren eskura jarri zuten, ikastetxe guztien eskura jarri zituen baliabide materialak eta giza baliabideak udalarenak hartara formakuntza horrekin jarraitu ahal izateko. Baina gaur egun arte, ez dugu eduki eskaera formal bakar bat ere, ikastetxe bakar batetik ere instalazio horiek erabiltzeko. Beraz, pentsatzen dugu, ez dagoela egiazko interesik hezkuntzaren alorrean gai horren inguruko trebakuntza eskaintzeko guk eman ditzakegun baldintzetan. Beraz, eskaerarik ez dagoenez, egoera hau da, zain gaude, bitartean eskabiderik ero bidaltzen diguten ikusteko zain. Bitartean, instalazio horiek, Aiboako antzinako instalazioei beste erabilera bat eman beharrote zaien aztertzen ari gara. Eta horregatik guztiagatik, ezezkoa bozkatuko diogu proposamen honi. Esker, beste norbaitek. Susana Andoyo. Mi esker. Buenas tardes. Arratsaldeon. Guketik proposamena bultzatuko dugu. Ciudadanosen proposamena hori babestuko dugu. Eta ikastetxeetatik ditugun berriak ez dira horiek. Gu galdetu egin dugu ikastetxeetan, hau da zergatik utzi zitzaion zerbitzu hau emateari, eta esan digute, hasiera batean, udalak behintzat komunikatu bat bidali ziela, esanez, trebakuntza, zentroak berak eman behar zuela, hau da, instalazioak uzten zitzaizkiela, baina trebakuntza beraiek eman behar zutela. Horren bestez, logikoa iruditzen zait, irakasleek nahi ez izatea, beren lana ez den hori egitea. Eta gainera, sineskaitza iruditzen zait, hau da, gauza bat ongi funtzionatzen zuena. Eta dirutza bat kostatzen ez zuen zerbait, gainera. Beharrezkoa den zerbitzu bat eskaintzen zuena, hau da, gure neskamutikoen autonomia pertsonaleko mesedegarri zen gauza bat, egun batetik bestera atzera bota zen, eta tira, ni garai hartan ez nengoen hemen, baina tira, besterik ez, guk emozionen alde bozkatuko dugu. Eta gaizki iruditzen zaigu zerbitzuak kendu izana. Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Lehenik eta behin, Santiago hori zuzenduko natzaio. Duela denbora gutxi, nire lankideen lana, nespretsatu nahi izan duzu. Iruditzen zait, Getxoko hauteskundeetan galdu dituzuen bozkak ez dituzuela berreskuratuko Alderdi Popularrare desprestigiatuta, baizik eta proposatzen duzuna auzokideen mesedetan izaten baldin bada, kasu hortan bai. Kasu honetan, jendeak ere itxetik irakurri dezake eandrade.pp.com orrialdean Eduardo Andradek mozio bat jarri dita du 2014 urtean argitaratu zuen mozio bat, eta hor salatu zuen instalazioak abandonatuta daudela, eta esaten zuen hor inbertsioa zaborretara joan dela, eta
eskolak, han ematen zirenen eskolak, bertan behera utzita daudela 2012. Urtetik. Instalazioak ez dira erabiltzen, erabat utzita daude, eta orain pixkat berreskuratu dira Getxo kirolakerako behin-behineko parke bat jarri delako hor. Bestalde, udalak eta EAJak eta bere gobernuko azkideak normalean gaiak oso ongi aztertuta edukitzen ditu, ongi martxan jarriak, eta beti zerbait lortu nahi duenean dagoeneko ikertua dago. Eta hitz magikoa da gainera dagoeneko kontemplatua dago. Ez da, hori esaten dute beti. Guk eskua luzatzen dizuegu, eskaintzen dizuegu laguntza, bide segurtasuneko proiektu hori berriz martxan jartzeko. Zuen web horrian gainera ikusten dut martxan dagoela. Eta hor, hiritarren segurtasuneko atalean agertzen dira eskoletako aurrekin egiten diren jarduerak. Hemen agertzen da, Aiboako Antzinako Institutuan dagoen bide segurtasunerako pistan egiten diren jarduerak. Eta hor, aipatzen dira, beste hainbat eta hainbat ariketa, eta aipatzen da, giza baliabideetan badagoela bide segurtasuneko teknikari bat, eta enpresa esleipendun bat aipatzen da, bide bizi aipatzen da, eta hor udaltzaingoko agente bat, eta begirale bat aipatzen dira. Guk lagundu egin nahi dugu, hemen, eta eskua luzatzen dizuegu. Elkarrekin, bide segurtasuneko parke hori berriz martxan jartzeko. Web horriaren arabera, dagoeneko martxan dago. Beste norbaitek? Santiago Sainz. Bueno, previamente... Bueno, azkena izan denari aipatuko diot, orain, Ibabe jaunari esango diot, honek ez du zerikusirik hauteskunde kontuekin, eta gauza itxuzietaz hitz egiten badugu, gogora ditzagun bere ordezko bozeramaleak zer esan duen guk alderdiaren kontra, eta aipatu ditu, bueno, zaska deritzen alako hitzak eta alako terminoak erabili ditu, ezta? Beraz, historia kontatu behar badugu, historia osoa kontatu behar dugu, Eta hortaz aparte, AJ-ari buruz hitz egiteko orain, egia da, lehenago ere hau egin dela, eta diru laguntza bat zegoela, eta desagertu egin zela. Baina, azken batean, apostu politikoa dira. Kasu honetan, zuena izan zen, eta apostu politiko bat da akuarioa mantentzea kirol portuan adibidez, edo azoka municipala ere apostu bat da, eta horiek ez dira gure bezalako tokiko erakunde baten eskumenak. Hori horrela da, baina orduan zertaz ari gara? Hau da, ari gara esaten zertara bideratu baliabide publikoak. Hau da, proposamen honetara bideratu ditzakegu? Bai, erantzuna da, bai. Nahi dugu, ala ez, zuen erantzuna da, ez. Gurea da, bai, ez. Iruditzen zaigu balio handia duela honek gizartearentzako eta herri honetako neskamutilentzako. Ez pasaudete ados sentitzen dut, baina iruditzen zait oso garrantzitsua dela. Eta horregatik, eskerrak eman nahi ditugu, berriz ere, jaso dugun babesagatik, guk taldeari, eskerrak eta aipatutakoa berriz ere, eskerrik asko. Bozketara pasatzen gara beraz, mozioaren alde, Ciudadanos eta guk Getxo. Abstentzioak, EH Bildu eta Alderdi Popularrak eta kontra, jeltzaleak eta sozialistak beraz bertan bera geratzen da, mozioa eta urrengo puntura pasatzen gara, eta 48. punturan EH Bildu altaldeak aurkeztutako interpelazioa haur parkeen eskura garritasunari buruz. Baina adierazi behar dozu, bai. Bai, kentzen dugu interpelazioa. Bueno, azaldu argi eta garbi, eskatzen zuten txosten tekniko bat, eta eman diguzue. Eta plenoa hasi baino lehen eman diet eta hori dela eta kendu indute interpelazio hori. Eta ailegatzen gara ez azkenengo puntura, baina ia bai azkenengora, zekero daukagu adierazpen instituzionalen berri emate hori, baina eta 40
Eta 19. puntuan daukagu Arantxa Gutierrez Paz Andreak bere zinegotxitzari egindako ukoaren berri ematea. Idazkari jauna. Basoaren proposamen hau da, Arantxa Gutierrez Paz Andreak udal honetako zinegotzi karguari eginiko ukoaren jakitun geratzea. Erabaki honen ziurtagiri gorriko zaio hauteskunde batzea nagusiari, hautagai den Nerea Gijarrubia Garzia Andrari hautetzi delako ziurtagiri egin desan, berari baitago kargutza betetzea udalbatza honen iritzia. Eta nik Arantxa nola ez, nire deziorik onena ibilbide berri honetan, jakin bakete unibertsitatean jarraitzen dozula, eta unibertsitatean dituzuen erronkak eta helburuak eta egitasmoak ilusionantia direla eta erronka polita dituzuela aurrean, eta aitortu nola ez udalean egindako lana. Nik bai gogoratzen dudala nola ezagutu genuen elkar, gau ilun horretan, uholden gau ilun horretan egin zuzen ere hurbildu nintzenean zuen etxera eta nola egon ginen eta nola elkar ezagutu ginen. Eta susmatzen dut gau ilun eta triste horrek izan zela segurazki erabakikorra salto emateko udalera eta lan egiteko konpromiso hori hartzeko zure konpromiso politikoarez gain. Ze jakin bakigu eta ikusi dugu zelako pasioarekin defendatzen dozun zure konpromiso politiko eta zure ideologia. Nik uste dut egindako lana hemen aitortu egin behar dela, eta nik uste dut bai uholdeetaz eta beste gai askotaz aurrera pauso asko eman direla zure hemen egon zaren 6 urte hauetan, eta beraz gure eskerron adieraztea, zure herriarekiko konpromisoa baloratuz eta azpimarratuz, eta gure behintzat nire eta nire talde guztiaren deziorek onenak etorkizunerako. Jakin bakit hurbil geratuko zarela, ze berdintasun kontseiluan ustute jarraituko dozula, baina eta dozen kasutan, hemen gaude nola ez, nahi baldin baduzu hurbildu eta komentatu nahi duzuna. Mila esker egindako lanagatik eta aurrera. Bai, adierazpena. Badaramatzagu osoko bilkura guztia adierazpena, bai. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. Bueno, ya que es el último pleno. Arantxa hemen daukagun azken plenoa dugunez, guk taldetik hitz batzuk esan nahi dizkizugu, eskerrak eman nahi dizkizugu zure jarreragatik. Duela urte bat iritsi ginen udal ontara, eta zu beti preste gotzara laguntzeko, eta beti adoretu gaituzu talde eta jarduera guztien parte izaten, eta baita ere kalean jarraitzen, ze udalan egotean jendearekin egon gabe ez du baliorik. Era kritiko, baina aldi berean aditzua eta zure umore onarengatik. Odaletzean laguntza handiko kidea izan zaitugu beti, eta naiz eta eraikin honen beheko solairuko pasilloetatik faltan izango zaitugun, ziur gaude hemendik aurrera ere harreman ezin hobea mantenduko dugula. Borrokan jarraituko dugu, kalean ikusiko dugu elkar. Bien bitartean, ondo izan, eta mila esker berriro ere, zure lana, laguntza eta laitasuna gurekin elkar banatu izanagatik. Gracias, compañera. Nos vemos en las calles. Mila esker lagun, kalean ikusiko dugu elkar. Bai, Arantxa Gutierrez. Egia esan ez nuen hitz egiteko zerarik, ez nuen ezer prestatuta, baina eskertzen dira hitzoiek, badakizue jarraituko dudala pankartetan, jarraituko dudala mugimendu feministan, lan egiten sindikatutik, eta ere bai, erronka berriak ditudala aurretik unibertsitatean, inoiz ez dut utzi unibertsitatea. Niretzat, baldin bada gauza polit bat gustatu zaidana, 5 urte hauetan izan da, Punta Begoñan parte hartu izana, hainbeste maite dudan Euskal Herriko Unibertsitatea, EHU ez UPV, UPV da Universidad Politécnica de Valencia, eta hori askotan esan dizuet, eta eskertzen dizue guztioi eman dako tratua. Eta, gainera hartzen dut hitza, urrengo zita baten berri emateko, eta da, batzuek badakizue, Uztailaren 15-tik 25-era, Greziara noala, beste irakasle batzuekin, bagoaz errefusiatuen aldeko karabana horretan ezatera etxean nahi ditugula errefusiatuak, eta Europak ireki behar dituela
mugak eta sartu behar direla gure etxetan, gure auzoetan, gure plazetan. Eta eskerrik asko guztioi. Bueno, zuri. Eta bai, 160. puntu bezala, eman behar dugu, ekainako 27an, bozeramalen batzordean, onetsitako LGTB, errotasunari nazioarteko egunaren inguruko adierazpen instituzional hori. Eta hala geratzen da beraz aktan, eta gelituko litzaiguke galde eskeen esparrua, zinegotxiren bat, baldin badauka, galde eskeren bat alkatea zuzentzeko, bai, Ibon Rodríguez. Bai, alkate jauna, denon agotan dago, Berangon, Mercadona eta Decathlon ireki behar dutela, eta gure ustez horrek eragina izango du getxon bereziki. Beraz, galdera bat beharrean irudira, baina lotuta. Hitz egin duzu Berangoko alkatearekin Mercadona eta Decathlon noiz irekiko diren eta zein baldintzetan irekiko diren jakiteko. Aztertu aldu udal gobernu taldeak irekira horiek getxoko dendetan eta ekonomian izan dezaken eragina, eta ustezko eragin hori lehuntzeko neurririk aurre ikusten du udalak? Hoi dira galderak, eskerrik asko. Bai, hitz egin da daukat, Berangoko alkatearekin, data zehatzak ez dauzkat, baina jakin bakit, denok dakigun bezala, prozedurak aurrera dijoaztela. Aztertu egin baldin badugu, oraindik ez dugu, baina jakin badakigu, zelako eragina daukaten horrelako enpresak azken batean komertzioaren gan. Ari gera, komertzioaren alde lan egiten eta jarraituko dugu. Garatzen ari garen oinarrizko lerro horiek baliogarriak dira etorkizunerako ere, ze jakin badakigu hurbil izan ditugula ere horrelako superfizia handiak, hor dago artea, eta gaur egunean hor dago ere korredorea eta badaude hor errepideak nun momentu batean jun zaitezke, bai Bilbora, bai ezkerraldeko gune zabal horretara, edo bai Leioan dauden superfizia handi horietara. Beraz, ez da berria izango, eta gu jarraituko dugu, orain arte gure komertzioa, gure merkataritza bultzatzen, indartzen, zehaztuta ditugu indartzeko dauzkagun neurriak eta garatzen ari gera, eta noski bai egongo garela adi, eta ikusiko dugu nola dijoan eta zer eragina eduki dezaken, baina hortan ere badaukagu getxolan azterketa horiek egiteko eta neurri berriak hartu behar baldin badira hartzeko noski. Beste norbaitek, bai, Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. Queríamos hacer un... Bai, guk eske bat egin nahi genuke, orain dela 2 aste, deialdi bat egon zen, getxon izan zen eraso matxistaren aurrean. Deialdi hori egin zen udaletxearen aurrean, eta hor begibistan gelditu zen udal alde batetik eta herritarrak bestetik ibili zirela. Argazkian, zirudien, udalekoak bakarrik ageri zirela, eta nik uste dut horrelako agerraldietan kohesioak azpimarratu behar litzateke, eta horregatik alkateari eskatuko nioke horrelako ekitaldietan kolektibo oso guztiei gonbita egitea eta denok elkar agertzea, bi alderdi agertu ez daitezen. Oker ez banago, 2012etan badago beste agerraldi bat. Eta, albalitz, hau praktikara eramatea eskatuko genizuke. Esker. Amaitutzat ematen dugu beraz osoko bilkura, eta horrela beti egiten dugu moduan, nolabait auzokideen txanda zabaltzen da, amaituta baldin badako osoko bilkura, horretarako beti egiten dugu 5 minutuko tartetxo bat, eta gero ez dakit galdetu egiten dut aurretik nork nahi duen hitz hartu. Siempre hacemos una vez acabado el pleno, como se ha acabado. Amaitu ondoren beti 5 minutuko atsedentxo bat egiten dugu, baina aldez aurretik galdetuko nuke zenbatek nahiko duten hitza hartu herritarren txanda horretan. Eta eskua altxatu mesedez. Bai? Ez. Beraz, 3 pertsonak, 4 pertsona. Mi esker.
Vamos cada vez peor,
Zein hau? Lehenengo legealdian uste dut eman ziatela. Bai. Bai, ez dira berriz egin, krisia dela eta ez dira berriz egin. Bueno, hasiko gara osokidekin, emango diot hitza lehenengo emakumeari, bera, bueno, parkatu, gizonari zezuk hasieratik zaude eta gero emakumeari. Caballero, le cedo la palabra en primer lugar, que ha estado desde el comienzo del pleno, luego la señora también, y luego vamos a hacer... Gero, hemen ezkerrerantz joango gara, bai? Banan beraz. Había pedido usted la palabra, ¿no? Hitz askatu duzu, ez da? Ez, baina tira, berdin da. Bai, sarriko basoren inguruan, nik arrazoia ematen dizuet, etxe bizitzek garajea eduki behar dute. Baina metroaren garaieragatik, ezin zen. Ezinezkoa zen. Eta lekuz aldatu behar ziren garajeak, eta trastelekuak beste lekura. Alde batetik ongi, beste aldeetik, hor berdeguneak, parkeak eraikitzea, tira. Algortako erdigunean parke bat egotea, beste leku batzuetan, porlana ez betetzen ari gara jardinerak, beraz ez dakit. Hori alde batetik. Gero, bestetik, algortako bizi maila, etxe bizitza, eta bar, hori dena ikusi behar da, zenbat irabazten duen behekoak eta zenbat goikoak, hau da, etxe bizitzen presioan artean desberdintasuna ere bai. Beraz, nik etxe bizitza bat baldin badaukat eta beste bat baldin badaukat, bigarren etxe bizitza ez dut alokatuko, bestela alkilatzen badut, gastuak izango ditut. Eta urtebetean irabazten dudana diru bilketan joango zait. Beraz hori dena ikertu, azertu egin behar da, Eta bialdeko kontua hor behekoa... Previa, que siempre lo advierto... Beste gauza bat, beti esaten dute, baina hau galde eskeentzako txanda da, alkateari galdetzeko. Baina azkenean galdera bat edo eskaera bat izan behar da, beraz. Baldin baduzu baten bat, ondo. Eta bestela, bestei emango diegu hitza, Bai, kontu hori argitzea zen, bai? Oso ondo. Baina ezinezkoa dela. Esaten du. Ados. Su turno, señora. Zure txanda. Bueno, buenas noches a todos. Me llamo Yolanda Azkor. Gabon, Yolanda Azkorbo naiz? Eta Basagoiti 30. bizi naiz. Hemiziklo honetan hitz egiteko, lizentziatua izan behar da, ia. Doktor honoris causa izan behar dugu, ia. Bestela hemen badirudi denok ez dugula zer ulertzen, edo euskalo. Gauza batzuk behintzat ez ezkizue ez zer ulertzen. Eta ni getxon bizi naiz, Hori beraz, hor, hausnarketa egin behar dugu. Ni auzokide bat naiz, hemen entzun dut, aipatu da adibidez. Bai, gauzatxo bat esango dizut. Berriz, txanda honetan galderak edo eskeak alkatearentzat. Nik entzun dut udal honetan He escrito yo. Es el más... Aipatu da, udala udela, gardenena. Udala udela gardenenetako bat. Beraz, ez dakit zeretan oinarrituta esaten duzuen udela gardenenetako bat. Bueno, ez dugu ezer entzuten, beraz ezin dugu itzuli, hau itzultzailearen oharra da. Ez da entzuten. Del 2013. Y no tuve contestación. Bueno, itzultzailearen oharra, ezin dugu ezer itzuli, ez da ezer entzuten. Fue una mentira. Bueno, bigarrenean gezurra batekin erantzun zidaten, hirugarrena hau esan didate. Fecha 4 de septiembre del 2015. 2015ko irailaren 4 da, eta hor ni neuk idatzi nuen, eta hor salaketa bat jarri nuen. Hemen esan dudan bezala, doktore izan behar dugu denok, dakit ez den ulertzen,
neuk egin nuen, eta erantzun zidaten, oso erraz idatzi nuelako. Erantzun zidan, sola gaiztua abizeneko batek, beraz jakingo duzuen orden. Bai, udaleko langile batek esaten dio alkateak, ezta? Zer gertatzen da? Nik beste gauza bat erantzun diot. Beste idatzi bat egin nuen, eta hemen dauden guztiei eman nien fotokopia bat. Eta ez diat erantzun. Eta zuk esan duzu behartuta daudela erantzura, beraz hemen gardentasuna dago, baina legea ez da existitzen. Legea osoari nitzen egiten dugu, baina behartuta zaudeten niri erantzutera. Abokatu batengana jo behar izan nuen. Eta esan zidan, iruditzen zait hori irakurri dudala, aipatzen du artikulu bat, baina udalera joaten garenean araudi bat eskatzera adibidez, lokalen araudia adibidez, terrazen araudia eta bar, eta noski, esan zidan, idatzi zidan eta nik ez nekien hori interpretatzen. Doktore izan behar da horretarako, zeren eta bestela, ez da ezer ulertzen. Beraz, abokatu batengana jo nuen eta erantzun egin zidan. Eta hemen ez da egon erantzunik, zer gertatzen da? Deno gara bizikideak, auzokideak, denok esaten duzue auzokide garela garrantzitsuenak, bat eta beste, legea, gardentasuna bat eta beste, baina gauzak ez dira zuek esaten duzuen moduan, ez eta gutxiago ere. Hemen soldata duzue. Eta ni Portu Zaharrekoa naiz, eta komertzio bat eduki dut 38 urtez. Eta jendea herrian 450 eurorekin bizi da hilean. Zer egin behar dute horiek? Eta Getxoko alkateak ze soldata du. Nik badaki zer soldata duen, Getxo Berrin agertzen da. Beraz, jendea ez dago horrela. Nik nahi dut nirea defendatu, eta nirea zer da? Jarri duten terrazaren inguruan ez didatela erantzunik eman. Terraza horretan, isun bat jarri dute terraza horregatik tabernari. Ez duelako behar den orduan isten 12 arte, ordu batak arte, egoten dira, eta nik udaltzaingora deitu nuen, eta gaueko 12 eta 5 deitu nuen, larun batean. Nire etxe azpian 160 persona zeudelako parean dauden terrazetan, hainbat, taberna daude 10 metro karratukoak, eta terrazak 40 metro karratukoak dira. 10 mairekin, 4 aulki, 40 lagun. Eta beraz, egunero etxe azpian 120 lagun ditut terrazetan. Gehi, azpian dudana. Beraz, izugarria da. Eta Burdinolako terreno bat daukat, eta nik kontribuzioa ordaintzen dut. Eta zer nahi duzue, nik gehiago ordaintzea eta beste batzuk erabiltza? Ez zintzaituztet ulertu. Gero, udaltzaingora deitu nuen gaueko 12 eta 5. Beraz, jende asko zegoenan, hori ezin ziren inola ere sakabanatu, eta udaltzainak etorri zirenean, noiz etorri ziren, ordu batak 20 gutxitan. Eta honela jarraitzen badute, salaketak ez du balioko. Pentsatuko dute erotuta nagoela, edo nor da hori, edo... Baina ez, zain egon nintzen, eta ordu batak 20 gutxitan etorri zen. Jaitsi ziren Portu Zaharrera, bat eta beste, eta denbora bat ezan egon ginen, eta honela jarraitzen dugu. Nik salaketa jarri dut udaletxean. Eta deia egin nuen, udalak egiaztatu zuen deia egin nuela, zeren eta nik inoiz ez du gezurrik esaten, hori behintzat hori esan dezaket, eta gero isuna jartzen du udalak. Nik esaten dudana da, zuk duzu agintea, nik uste,
Zeren nik uste dut adarra jotzen dizutela. Ez badakizu behintzat edo ez baduzu ezer egin honen inguruan, bazaki zertarako zauden, horren beste hitz egin bizilagunetaz, eta bar, zuk badakizu salaketa abokatu batek idatzi zuela, hori igartzen da, nik ez dut gaitasun hori. Eta gainera, ez dutek janamonik egiten, eta zer gertatzen da? Bueno, isuna 300 eurokoa da, hori miseria bat da, irabazten dutenerak, hori esaten dizut, neuk esaten dizut. Ezin da, igaro gure etxeko sarreratik, eta gero, badugu epai judizial bat. Eta esaten dute ezin dutela sukaldatu, baina egiten dute. Eta hor egunero pertsona bat pasatzen da egunero, eta hor egunero dago tortilla usaina. Eta ataritik hartzen da gainera usaia. Eta hor igartzen da tortillak egiten dituela goizea. Eta Guzmanen etxean lehen beste baten azaen, hark esan zidan ikertuko zuela. Ze ordutan egiten du hori? Tortilla goizeko 8 gutxitan egiten du, ni goiz jaikitzen naiz. Eta tortilla usaina egoten da. Eta hor galdetzen dute, eta nola egiten da, ezin da izan. Taberna horretan jendea baldin badago, sukaldea da. Sukaldea martxan dute, nik badute epai judiziala, ez da edo zer gauza, ez da nik esaten dudana. Zuek ere baduzue epailearen sententzia. Eta gero hemen agertzen da, udalak esan zidana, prezintoa altxatuta aurkitu nuen, hori hemen dago, epailearen prezintoa altxatuta aurkitu nuen. Eta gainera sukaldatzen jarraitzen dute. Eta gero hemen esaten didet. Ez dugu entzuten, ezin dugu itzuli. No estemos aquí, y si quiere puede ver. Sí, una pequeña plancha de sándwich. Si la sentencia judicial... Si no va el micrófono, no se... Mikrofonora espazoaz? Ez zaizu entzungo, bai, denontzako. Haga el favor. Beno, mesedez, segi mikrofonora gainera grabatzen ari dira. Es que es lo que piden. Sí, hombre, que esto es un ayuntamiento transparente. Bai, udalau gardena da horretarako ere bai, noski. Beraz, segi mikrofono aurrera. Claro, sigue usted. Segi. Si le pido, por favor. Bueno, baina eskatzen dizut, azkar bukatzeko, beste batzuk ere zain daude. Ni beti esaten dizut, ni pozik jasoko zaitut bulegoa, baina ez dira zutxandarik eskatzen. Ez badira zutxandarik eskatzen, hemen jendea ez da enteratzen. Esaten dizudana da, alkatearekin hitz egin nahi baduzu, nik zuzenean hartuko zaitu dala, baina ezatoz inoiz, onaino etortzen zara, nirekin hitz egitera, baina ez didazu hitzordurik eskatzen, eskatu hitzordua. Epailearen sententzia dut, eta ezin dut ezer egin, zer egin dezaket salatu, eta zenba balio du salaketak? Zenba balio dute salaketek? Erantzuten utziko didazu? Beno, eseri mesedez eta erantzun egingo dizut. Ez dugu ezer entzuten, ezin dugu itzuli. Soluciona la cuestión. La cuestión es que hay un... Y luego le voy a decir otra cosa, ya que estoy aquí y voy a preguntar. Itzultzaile Oharra, ezin dugu itzuli, ez zaigu ahotsa iristen, ez dugu ezer entzuten, beraz ezin dugu itzulpenik eman. Un poquito mejor, pero ya se va devaluando. Él va haciendo cada vez más tiempo. Y luego pasa otra cosa. El camión, eso fue el día 2 de este mes, a las 11 en punto, que era jueves, cerró en punto. Eso es verdad, porque no tengo otra cosa que hacer, no puedo dormir.
Pero luego el camión de la limpieza vino a las 6:15. El camión de la limpieza tiene matrícula M4249CJ6. A las 6:30 de la mañana, un camión que será muy ecológico, pero hace un ruido que nos tiembla los cimientos de la casa. Yo duermo allá y no hay quien duerma. Yo me levanto temprano y la verdad es que no sé si me molesta o no me molesta, porque me levanto temprano, pero a las 6:30 es que clama al cielo. A las 6:30 de la mañana vino el camión, y estuvo muchísimo tiempo, porque lo apunté porque estuvo exactamente hasta las 7:15. Desde las 6:15 hasta las 7:15. Ya está bien. Y luego, claro, conté, estaba tan sucio lo de abajo, porque lo dejan sucio. Luego los de la plaza dejan muy sucio. Y dejan sucio, entonces tienen que venir a limpiar. Y un ruido terrible. No limpian nunca. No hay un decreto que dice que tienen que limpiar los bares. Los bares de la plaza no limpian nunca. Luego aparecen las palomas que se grajean, se dice. Un sonido. Hoy ha habido el que ha pasado la red de la Sí, pues no sé, pero de todas formas es que no se puede vivir. Es que yo, sinceramente, voy a terminar diciendo una frase en euskera que lo mío me ha costado poner, pero creo que me entenderán los que es. Bizi izan nire etxean gestokia bada. No digo más. Es Muy bien. horrible. Gracias. Y no sé si habré dicho bien, pero he estudiado. Muy bien, sí. Sí, hombre, yo contesto a todo el mundo. Si me... Bainoski, uzten badidazu, erantzungo dizut. Uzten badidazu, erantzungo dizut, baina ez didazu uzten. Nik ulertzen dut esaten didazuna. Seguru nago horrela bizi duzula, eta nik ez dut esaten zu gezurra esaten duzunik. Ez dut inoiz alakorik esan. Nik sinisten dizut. Udalak, holako salaketen aurrean, ostalariek, auzokideek, araudi bat errespetatu behar dugu, denok gaude araudi horren menpean, eta terrazen ordenantza dugu hemen. Hor, erabilera eta ordutegi jakin batzuk aipatzen dira, bete behar batzuk, okupazio jakin batzuk, lizentzia jakin batzuk. Ostalari batek ez duenean araudia betetzen, terrazen ordenantza edo lizentziaren baldintzak ez dituenean betetzek, udalean, salaketa bat jasotzen bada, egiaztatu egiten bada, espediente bat irekitzen da, eta hor, espediente bat, isun bat ematen da. Hor, isunak pilatzen diren neurrian, isunak geroz eta handiagoak dira. Eta bukaeran, lokala ixtera ere iritsi daiteke. Beraz, udalak zer egiten du, araudia ezarri, legea ezarri, legeak denok hartzen gaitu menpean, auzokideak eta ostalariak, hor jokatzen dugu denok. Hortik ies egiten duenak, legeak zigortzen du, espedientearen bitartez eta zigorraren bitartez. 300 euro gutxi iruditzen zaizu, baina isun bat badago, horrek esan nahi du, udalak zerbait egin duela, ezta? Eta ez dizutela erantzun, bai, erantzun dizute, 2015ko azaroko falta zaizu, galdetuko dut. Nola ez, galdetuko dut. Nik ez dizut eten, beraz utzi da bukatzen. Beraz, orduan ez badute behar den orduan isten ezin dugu udaltzain bat eduki taberna bakoitzean. Oso herri zabala dugu, taberna asko daude, eta udaltzainak mugatuak dira. Udaltzainak beste gauza batzuk hartatu behar ditu, nola ez? Eta gaueko 12 eta 5 deitu zenuen, 12 eta 40 zeuden, 35 minututan, segura asko beste lan batzuk ere izango zituzten. Udaltzainak lanak dituzte, agindua dituzte, toki batera joan, beste toki bat zaindu, bat eta beste. Beraz, koordinazioaren bitartez, eskatzen diete joateko, akta bat jasotzen dute, horren arabera espediente batzuk irekitzen dira, eta bukaeran isunak bialtzen dira. Seguru nago, betu dezakegula, seguru, baiz, ados, baina udala ari da zerbait egiten, Eta arau eusketa bat dagoenean, isun bat dago bukaeran. Isunak, geroz eta handiagoak dira errepikatzen diren neurrian. Errepikatzea da arrazoia isuna geroz eta handiagoa izateko. Beraz, ulertzen zaitut. Zu bizizara leku jakin batean, hau da, aipatzen duzun zonalde horretan,
Eta hor, mugimendu ostelaritzako mugimendu eta aisialdiko mugimendu asko dago. Horrek eragina du zure bizitzan eta eragozpena dituzu, baina arauak ditugu. Eta egiaztatzen bada sukaldatzen duela, bai isun bat edukiko du, baina hori egiaztatu egin behar dugu. Ez, egiaztatu, frogatu egin behar da, sukaldatu egiten duela. Beste, ordutegi batzuk errespetatzen ez dituela, frogatu duzun bezala, xe. Horregatik. Hori salatu behar dugu, hori xe frogatu behar dugu. Une honetan esaten ari dena ezin dugu itzuli, hau da, itzultzailearen ohar bat. Mikrofonotik kanpo hitz egiten ari da, ezin dugu itzulpenek eman. Alkateak esaten du, bai, ez dut besterik esateko. Gabon. Bueno, yo soy... Bueno, ezagutzen hauzue. 88 urteko umea naiz ni. Erresidentziaz, egoitzaz hitz egin behar dut. Orain dela 4 urteko data daukat hemen, eta ez da ezer egin egoitzarako. Eta nik 88 urterekin ez dut sartzeko asmorik, ze nik oso ondo ibiltzen naiz oinez, eta oinez etortzen naiz Berangotik egoitzara. Baina behar badazuetako batzuek joan beharko duzue, eta ez duzue sarbiderik izango egoitzara iristeko. 117ko malda dago 100 metroko tarte batean badakizue, egitasmo osoa aurkeztu nuela, badaukazue, ezta? Bai, nirekin ere egon zinen. Ez dakit erregistro bidez aurkeztu zenuen, baina niri erakutsi zenidan. Udal ordezkari bakoitzak badu egitasmo oso bat. Esaten dute 2013an edo onartu zela nire mozioa, baina ez zegoela aurrekonturik. Nik ez dakit iaz soberakinik egon zen edo ez, baina egon bazen aprobetxatu egin behar genuen. Hau egiteko ez da askorik behar, ze udalaren eta metroaren artean zarren egoitzerako sarbidearena konpondu daiteke. Egunero, 80 urtetik gora dituen monja bat etortzen da, oinez, ze orain ja ezin du metroz etorri. Ezin du hortik igo, 80 urte ditu, eta ezin du malda hori igo. Nik igo dezaket, baina 70 urteko batzuk ere ezin dira malda horretatik igo. Baina niri oso gaizki iruditzen zait adineko pertsona batek ona etorri behar izatea, zarren egoitzara ezin duela igo. Bisitarie batzuk ere ezin izaten dute. Ara joan, asko kostatzen zaie. Uste dut 2013an onartu zela, baina aurrekontua uneren batean iritsiko da. Zergatik ez dugu urtero pixka bat aparte uzten, dagoeneko 4 urte igaro dira. Behar bada denok joango gara egoitzara, lortuko dugu hori konpontzea? Soluzio hori lortzea oso garrantzitsua da. Ze Aiboako geltokian arazo bat daukate, udalak eta metroak. Metroko irteerak gaueko 11etatik aurrera, metroko zonaldetik ona udal aldera ateratzen direnek, arazo bat daukate, irteera tunel bat dago, eta egunen batean zorigaiztokoren bat gaitzetsi beharko dugu. Ezkerretik irten ordez, eskuinetara joaten bagara, Iturribarrirantz joango gara. Eta han,
Real Socorro izeneko basoa daukagu gaur egun botija jaunarena da, uste dut. Hor ere, arazo funtsezko bat dago. Estaziotik ateratzen direnean, neskak edo mutilak, 18 urtekoak, etxera joateko konporte kalera pinudi osoa zeharkatu behar dure. Hori, gaueko 11etan, ea nor pasatzen den hortik. Ni neu ez naiz ausartzen. Ze hor, auskalo nor atera daiteken bidera. Behar bada, 4 euro ebasteko ea forruak garbitzeko ere gai izango litzateke norbait. Zorionez, 4 urte hauetan ez da ezer gertatu, baina ez da zaila halako zerbait gertatzea. Marqués del Gran Socorro alderdi horretan eriotzen bat izatea, edo bestela eskuinerantz egoitzara joateko 1,6ko malda bat dago, baina azken tartera iristean 100 metro dituen tarte horretan 118ko malda dago. Oso kale gutxi daude Getxon 118ko malda dutenak, eta hori da bat. Eta egoitzara bisitan joan nahi dutenek 70 urtetik gorako askok ezin dute egoitzara iritsi. Zergatik ez dugu jartzen nire proposamenean esan nuen bezala, Martikuenako klinikara joateko bezala, han gizarte zerbitzu bat jarri da, eta hor badago bizkaia mailako igoera bat, antzeko zerbait jarri daiteke zarren egoitzan. Eta hori metroaren eta udalaren artean konpondu behar litzateke. 2 eskaila maila eta igogailu bat eta irteera bat. Eta horrekin lotuta gainera, konporte kalekoek, Martikoen eta hortik gorakoek, horrela, buelta guzti hori ez duteke egin beharrik izango. Egoitzatik gizarte zentrora doazen gehixoak, Martikoenan dagoen gizarte egoitza horretara, zarren egoitzatik irten, Sagrado Corazón kaletik joan, Foru kalean igo, horre egin dute, txirrindularitza karrera, berriki, 120ko malda duena, goraino, gero jetxi eta ambulategira joan behar dute. Hor beste arazo bat dugu. Ze egoitzaren irteeran badago beste kale bat, konporte kalearekin bat egiten duena, 3 altuera dituena. Eta hori justu egoitzaren irteeran dago. 12 metroko kale bat da, hasieran 12 metro, eta gutxi gora bera 2 metroko jauzia daukazu, eskaila maila daukazu. Hori konporte kaletik hasi eta malda gutxitu egin beharko litzateke. Hartara egoitzatik atera eta sanatoriora, ambulatoriora doazenak zuzenean joan daitezke ja Foru kalean gora. Hainbat arazo konpon litezke modu berean, baina uste dut ez dago gogorik, ez dago aurrekonturik, ez dago asmorik. Nik 88 urterekin ez dute egoitzaren beharrik, baina 70 urterekin beste batzuk badute egoitzaren beharra. Edo bestela, bisita joan nahi dute eta ezin dute. Ez dakit horrekin aski den, edo berriz ere planoak eta 2012an egin dituen proiektu osoaren kopiak helarazi. Gainera hemen daukate erantzuna, berrikusi egin beharko da. Erantzun edo baieztapen bat itxarongo dut. Mila esker. Lehenik eta behin interesa eta dedikazioa eta zuk egin duzun ahalegin teknikoa eskertu nahi nahizuke. Eser zaitez mesedez esaten dio alkateak. Ze ez da ohikoa norbaitek halako interesa agertzea, zuk adierazten duzun
gai horren bezala. Ez dut ezer entzuten, dio herritarrak. Alkateak ozenago erantzuten dio. Berriz diot, eskertzen dizut, zure ahalegina eta zure dedikazioa ikusten da orduak eta ezagutzak eta interesa jarri dituzula gai honetan. Eta hala adierazi nizun nire bulegoan hitz egin genuenean. Hitz egitearekin ez da aski, erantzuten dio herritarrak. Bai, ikusten dut, bai, ederki entzuten duzula. Baina kontua zu jarri duzu agerian. Hala gertatzen da beti udalean eskeak jasotzen ditugunean. Saltziduko rampak, Bidezabekoak, Alangoko igogailuak, Bilamonteko igogailuak, Aiboakoa, Eriagakoa. Eta igogailu gehiago eskatu dizkigute Alangotik ubesera jaisteko, rampa mekanikoak Arrigunagan, igogailuak Portu Zaharrean, Egoitzan igogailuak. Eta denari baiezkoa ematen diogu. Baiezkoa aldenean. Lehentasunak jartzen ditugu. Ezin bestean. Ez esaitez, mesedez, ez dut amaitu, esaten dio alkateak herritarrari. Aurrera goaz, gure ahalen neurrian, irisgarritasun eta mugikortasun plan batean, lehentasunak ezartzen ditugu, hainbat irizpide aintzat hartuta. Adibidez, xede populazioaren ezaugarriak aintzat hartuta. Baina, lehentasun horiek ezartzerakoan, oztopo arkitektorikoak gainditu alizateko, gailu mekanikoak, ahalik eta jende gehienari laguntzeko. Hori da irizpide bat. Beste bat, maldarena. Eta, oztopo arkitektonikoaren ezaugarriak. Poliki-poliki, badiar dugu eskaera guzti hauei erantzuna ematen. Konturatzen gara errealitatea nolakoa den, eta baita egoitzako errealitatea nolakoa den. Gure udalerriak maldak ditu, eta zorionez ezartzen ari gara, eta gero eta beharrezkoagoak dira ekipamendu eta azpiegitura hauek. Baina gure ahalen neurrian ematen diegu erantzuna eske hauei. Azkena, Alangoko igogailuak hortxe daude eta zerbitzua ematen dute. Eta, klaro, Alango jarri duzunean, metroa gainditu, eta zer gertatzen da, Lasubes bitarteko rampak eskatzen dizkigutela. Zenbat eta gehiago jarri, orduan eta gehiago eskatzen zaizkigu, logikoa da. Aurrekontuetan beti lehentasunak ezarri behar dira. Eta hau zerrendan dago. Eta aukera daukagunean saiatuko gara irtenbide bat bilatzen. Eta nik ulertzen dut zure soluzio horretan badaudela hainbat alderdi interesgarri eta horrekin gainera egoitzaren arazoaz gain beste batzuk ere konpontzen direla. Eta zuk ondo adierazten duzun bezala, juzkadura, ambulatoriora, edo ogasun bulegora joan nahi dutenentzat ere soluzioak bilatu behar dira. Beraz, ikusten dugu, zerbitzu publikoak dituen eremu bat dagoela eta erantzun bat eman behar zaiola. Nik nahiago nuke esan alitzatea, bihar bertan helduko diogu kontu honi. Baina ezin da, Arrigunagak, Alangok, Portu Zaharrak ere erantzuna behar du. Erantzunak behar dituzte. Eta guk poliki-poliki joango gara erantzun horiek ematen lehentasunen arabera. Hori da udal kudeaketaren alfabetoa. Esan dizazuket baita ere, etortzaitez hilero osoko bilkura honetara eta ikusiko duzu nola alderdi bakoitzak beharrizan mordo bat aurkezten dizkiguten. Beharrizanak hor daude, baina baliabideak mugatuak dira eta lehentasunak ezarri behar dira. Mesedez, hau ez da eztabaida bat eta Arrigunagako ondartzan bada 118ko malda bat eta hortxe egonda bizitza osoan eta inoiz ez dugu eskilara mekaniko bat. Baina Arrigunagak
kaleak baino lehenagokoa da egoitza. Zuk esan nahi didazu egoitzak lehentasuna daukala Arrigunagaren aurrean. Bai, erantzuten dio herritarrak. Ados, nik errespetatzen dut zure irizpide hori erantzuten dio alkateak. Sansiduk ere 1000 urte bazera matzan eta halako batean jarri ziren rampak. Zuk baduzu adin bat, zuk esan duzu. Orain dela 15-20 urte baino lehen ikusi duzu rampa mekanikorik? Ez ezta? Orain ari dira jartzen. Orain eskatzen ditu jendeak. Hor egon da bizitza osoan Salsiduko malda eta Alangoko malga eta Arrigunagakoa. Baina gaur egun badaude elementu mekanikoak eta jendeak eskatu egiten ditu. Eta orduan, ordena bati jarraiki egin behar dira. Bai, nik ez dut esan azkena zein izango dan. Ondo etorriko litzaidake Arrigunagan jartzea dio herritarrak, nire alaban bizi baita. Errespetatzen du zure irizpidea erantzuten dio alkateak. Mila esker, zuri itxaroteagatik. Bueno, Gabon denoi. Gabon. Beno. Ni ona modu pertsonalean nator, baina kolektibo baten ordezkari gisa ere bai, Garrobi dauka izena kolektiboak. Zein kolektibo? Garrobi da kolektiboa. Kultura eta arte eremuko elkarte bada. Galdera bat egiten dizut, zuri, Landa jauna, eta da, gu ordu batzuetan hemen egon gara zain, hau streamingen ikusten da, hemen ikusten dugu danez, zuzenean ikus daiteke. Ez da gauza bera etxean entzutea edo hemen egotea. Eta parte hartzea. Eta entzutea eta galdetu izatea gauzak zuzenean. Etxean ezin dugu olakorek egin. Hau aurrerapen bat da parte hartzerako, baina azken batean etxean parte hartze ezin da egin eta ona etorri behar dugu. Zentzu horretan galdera bat egiten dizut. Hau da, prozesu honen ondoren, hau da, telebista zeman ondoren eta bar, bihar esan duzue, eztabaidatuko duzuela demokrazia parte hartzaileari buruz, ronari buruz, eta bar. Kualitatiboki, hau da, ona etortzerako orduan plenora, orain galdera, hauxe da. Eta eske bat izango da. Intervenitu edo parte hartu dezakegu plenoan egon daitezkeen eztabaiden inguruan, edo galdeskeak, hau da, bakarrik lotzen dituzu hemen aipatzen diren gaien arabera. Hau da, bi aukera ditut. Hemen entzun ditudan gaiei buruz hitz egitea, edo gai zerrendatik kanpo dauden beste gai batzuei buruz hitz egitea. Nire galdera da, bi gauzetaz hitz egin dezaket, hau da, galdeskeetan hemen aipatu diren kontuetaz bakarrik hitz egin dezaket, edo gai zerrendatik kanpo daun gai bati buruz ere bai. Galdesken kontzeptuan, ez dago gai jakin bat, zuk galdera bat edo eske bat egin dezakezu nahi duzun gauzaren inguruan, hori bai, denbora mugatua duzu. Hau da, zuk ikusi duzun moduan, zinegotziek hitz egiten dutenean 5 minutu dute gehienez ere, gai bakoitzeko. Beraz, hori da referentzia bat zuretzat. Batzuetan aipatzen didate, mugatu behar ditugula, txandak, zinegotziak dituzten txanden arabera. Nik 5 minutu ematen dizkizut, nahi baduzu 7 edo 8 emango dizkizut, mugatu egin behar direlako denborak, Beno, beraz, orain garbi dago kontua. Hasteko, niri ibiari buruz hitz egitea gustatuko litzaidake. Zer gehi buruz, hau da. Galdera hau, lotuta dago Getxo Berrin agertu den gauza batekin. Zuek hau
jarri duzu hemen, iruditzen zait kontraesankorra dela gainera. Hau jartzen du, Ibiren kuotaren 0,75 areagotu nahi dela, eta gero esaten da Getxoko igiazinen erdiak kuota jeitsi egingo da. Zertan galditzen gara? Hau da, teknizismoetan ez gara sartuko. Gauza asko entzun ditugu hemen Ibiaren inguruan, baina salatu nahi dudana da, edo galdetu, da kontraesan hau. Hemen esaten duzue, orokorrean 0,75 areagotzen dela, baina eta beraz ez esan gero, Getxoko igiezinen erdiaren kuota jeitsi egingo dela. Errore hori zuzendu egin beharko dela, uste dut, ero bestela zuek hemen kontraesan bat esaten ari zarete, ezta? Eta ilustratuak ez garenez, ikusten dugu hau, eta esaten dugu areagotu egingo digute, eta gero esaten digute gutxitu egingo digutela, kuota, edo igiezinen koefiziente jakin batekin bakarrik egingo duzuela esaten duzue, beraz ez esan hori hasieran eta gero esan 2016 bigarrenean igo egingo duzuela edo hori alde batetik, nik berehala erantzungo dizut, ezin duzu ezer salatu hori ez da okerra, utzi da zu esaten. Bai, batzutan zaila da azaltzen. Hau da, zer gertatzen da? Aplikatu daiteke 0,75 hori aipatu dizun hori, baina entzun idazu pisu bakoitzak balorazio jakin bat du. Balorazio desberdin bat du, eta zuk aplika dezakezu 0,75 bat, baina aplikatzen duzu balorazio jakin baten gainean. Horren bestez, emaitza, hau da, balorazio horren gainean, tipo hori esartzen dugunez, horrek ematen digu jasoko dugun kuota. Eta egin dugun kalkuluen arabera da, portzentaje hori ezarrita, pisu batzuk balorazioan jeitsi egingo dira, eta tasa hori ezartzen zaienean, eta beste batzuk igo egingo dira. Azken kuotan, eta egin ditugun kalkuluen arabera, gutxi gora bera erdiak jeitsi egingo dira, eta beste erdiak nolabait igo egingo dira, beraz hori ez da, okerra zuzena da. Nik hause ulertu dut hitzez. Zuk eman didazun azalpen hori ezin da interpretatu. Esaten da, incrementar de forma general de 0,65. 0,75 aztea. Bai, hori hemen dago, hemen agertzen da. Eta beraz, hori jende arruntak, hau, hemen kontradikzio bat, kontraesan bat interpretatzen du, eta hau zuzendu egin behar da. Bestalde, eskaera bat, batzorderako. Batzuek lonjak ditugu eta trastelekoa ditugu, eta hor katastro balioa, hau da, estipulatu dena, udalerrian, araua foru aldunditik dator, baina gero interpretazioa eta aplikazioa udalari dagokio, udaleko osoko bilkurari. Areagotze datuak ditugu katastroaren inguruan eta diputaziotik datoz eta udalak ezarri egiten ditu. Zehaztu egin beharko dira, oraindik ere ez dakigu zein katastro balio berri ezarriko diren. Eta hori ez da azaldu. Nola areagotze honek zer nolakoa izango den, hau da, definitu gabe dagoen katastro balio baten gainean egingo da kalkulu hori, beraz, nola jakin dezakegu, ezta? Nola ez, balio hori moldatzen bada, areagotzeak garrantzitsuak izango dira, eta alde horretatik, portzentajea areagotzen da. Adibidez, lonja batzuetan, diru sarrerarik ematen ez diguten lonjetan, adibidez, trastelekoak, ez dira industrialak, ez dira merkataritzako, ez ezer. Eta arau horiek ezartzen baditugu, diskriminatu egingo dugu aplikazioko faktorea. Jabetza desberdinen, egoera desberdinak gaude, hainbat erabilera daude lonjetan, udalerri honetan, eta, badaude trastelekoak adibidez, eta ez dugu adibidez erabilera produktibo bat trasteleku horrekin, nire kasuan adibidez, estudio bat udalako, eta erabilerak oso ondo definituta daude arau foralean, erabilera komertziala, bizitokia, eta bartabar. Galdera, hau da,
baliabideen aplikazioa zein, nola egingo da, udalaren bitartez, foru aldundiak egingo du, edo zuek zer egingo duzue? Nolabait bombeatu egingo duzue hau diputaziora, edo nork egingo du, hau udalak edo foru aldundiak? Argitzea nahiko nuke, galdera gisa. Eta publikoki argitzea nahiko nuke, non argitaratuko den hau, eta non aurkeztu behar ditugun errekursoak. Hori plenoan hitz egin denari buruz. Beste gai bat garrantzitsua dena, eta galdera bat dut. Hain zuzen ere, hau da, batzorde informatiboen gaien inguruan. Hor, badira gai batzuk, hain zuzen ere, Arregi jaunarentzat da hau, beti egiten zaizu galdera hau, baina edozein kasutan, bakoitzak ardezala tokatzen zaionaren berri, ezta? Ebaluazioaren kontzeptua, hau da, parte hartze kontuen ebaluazioa, beti daude baldintzatuta aldez aurreko txosten batetara. Hor, batzuk informazioa jaso dezakete, ezagutza horrekin zerbait egin baldin badezakete, baina nik geroz eta gehiago ikusten dut demokrazia parte hartzailera iristen ari garela batzordeetan, eta pixkanaka ari gara bihurtzen hau, eta zure lankide batek ere ikusi dut nola hitz egin duen, hain zuzen ere, hau da, ezagutza teknikoaren inguruan, guken proposamenez ari naiz, hau da, lenguaiaren analisiaren gainean, ezta? Hau da, pertsonek badute interneta eta bar, baina deno gara unibertsitateko ikasleak eta bar. Eta beraz hor, pertsonen koefiziente batzuk behar dugu, ez dut nigatik esaten, baina ezagutzen ditut horrelako pertsonak, eta ez dute nahi, hau da, gaindituta dagoen gauza batetaz hitz egitea, hau da, gehiegizko ilustrazioak eta despotismo ilustratioa ez egu gustatzen, ez dugu nahi despotismo ilustraturik, eta demokrazia parte hartzaile egiazkoa nahi dugu, ez despotismo ilustratua. Horren bestez, eskatzen dudana da, erregelamenduan, aztertuko den erregelamenduan, ikustea kualitatiboki batzorde informatiboetan, Arregi jauna, adibidez, hirigintzako batzordeetan, teknikoak egotea eta hiritarrak ere parte hartu ahal izatea. Hor, zuek erabaki politikoak hartzerakoan adostasun gehiago egon dadin. Hori da nire eskea. Bestalde, PSOEko txefo jaunari, ez zaitez inorengana zuzendu, ezin dizute erantzun, ez. Zuk entzun. Zuk aukera duzu eskatzeko bilera bat, zinegotzi jaunei, jaun Andrei, inolako arazorik gabe. Baina txanda hau, galdezkeak egiteko da alkate jaunari. Beste guztiak ezin dute erantzun. Ez daude zeharkako eskaerak, ez alkatearentzako hitz egin behar duzu. Bestela hor indefensio bat izango da. Ez, alkateari, neuri galdetu. Beno, garbi gera dedila eztabaidan PGU-ren berrikuspenean hor tarteko dela hiriko lurzorua, oda, sailkapena, klasifikazioa, urbanizagarria eta ez urbanizagarria. Beraz, hor jarduera planen interbentzioan ikusi behar da benetan non egingo diren aldaketak, nolabait, hau da, bestela egingo da PGU-ren aplikazioa inolako eztabaidarik gabe. Eta kontua izaten bada 2001eko PGU-a aplikatzen jarraitzea bai ala ez. Ez eman justifikazio pseudotekniko bat. Eta ez esan zergatik egiten diren modifikazioak edo moldaketak. Gainera desadostasunak baldin badaude jabekideen eta auzokideen artean. Hori nik badakit hori horrela dela. Azkar erantzuten dizut. Entró en vigor en el Bia da, batean hasi zen sartu zen indarrean barkatu APO plana, eta indarrean dago. Eta aldatzen ez den bitartean, zuzentzen ez den bitartean indarrean dago. Eta zergatik dago indarrean? Ze hirigintza
plan bat, hirigintza kudeaketarako tresna bada, eta hor obligazioak eta eskubideak biltzen dira, eta horiek exigitu egin daitezke. Eta planeamendu horren berrikuspena egiten ez den bitartean, eta hala dagokionean indarrean dagoen planeamendua etetea erabakitzen ez den bitartean, indarrean dago planeamendu hori ziurtasun juridikoaren printzipiogatik da. Horrek esan nahi du udalerri hontako bizilagun guztiek badakitela zer egin daiteken eta zer ez, partzela bakoitzean, bizitoki bakoitzean, eta hori planeamendu barruan jasota dago obligazio eta eskubide moduan. Beste kontu bat da, planeamendu hori aldatzeko neurriak har daitezkela interes orokorraren mesedetan. Eta hori eginda beti udalerri guztien apoetan. Eta apo berri bat adosten ez den bitartean eta onartzen ez den bitartean, edo indarrean dagoen plan horren aldaketa bat onartzen ez den bitartean, indarren dagoenarekin jarraitu behar da. Eta bestala, epe laburreko behar izanen bat sortzen balin bada, planeamenduaren behin-behineko aldaketa edo unean-uneko aldaketaren figura sortzen da. Hemen aldian behin erabiltzen dena. Ari gara berrikuspen hori egiten, eta bukatzen dugunean indarrean jarriko da berria eta zaharra indargabetuta geldituko da. Eta berrikuspenaren prozesu horrek aurrera darraien bitartean, badago beste tresna bat, suspensioak egiteko. Beraz, bi tresna horiek ditugu, edo plan berri bat onartu, edo bestela behar izan zehatzen aurrean aldaketa puntualak egitea. 2016an lizentzia horiek eten beharrak zeuden. Legearen ikuspegitik plan hori kadukatuta iraungita zegoen. Hori ez da hala dio alkateak, ez naiz hasiko juridikoki hori eztabaidatzen, baina argi eta garbi esaten dizut dio alkateak planeamenduek badutela indarraldi bat eta hurrengoa onartzen ez den bitartean indarrean dago. Hori ez da hala esaten dio herritarrak 2016an eten egin behartzen lizentzia berrien kontzesioa. Nik nahi dut iritzi hau streaming bidez adieraztea. 13 minutuz hitz egin duzu, beste 2 minutu emango dizkizut dio alkateak. Gizarte laguntzari dagokionez, oinarrizko gizarte zerbitzuak zuen hitzetan. Nik, kontu pertsonal batengatik eskaera bat egin dut, baina badaude antzeko kasu batzuk. Hitzordu bat eskatu nuen, nire familiako baten egoera larri batez hitz egiteko. Orain dela 15 egun gai larri bati buruz eta uztaileko 27 eman didate hilabetetik gora dagoen arazoa esplikatu ahal izateko. Eta bitartean gerta daiteke pertsona hori hiltzea. Gizarte zerbitzuetan ematen duten justifikazioan esaten dute ez dagoela nahikoa langile, ez dagoela aurre konturik eta horregatik ordenagailu bidez hitzordua ematen dizutela eta naiz urgentea izan hilabetetik gorako itxarote epea dagoela. Mesedez, berrikusi zazue gai hau, mesedez. Ez daukat arazorik zure kasu zehatz horretan kasu egiteko, baina badakit gizarte zerbitzuetan lehen azterketa bat egiten dutela. Badakit egoten dela aurretiazko diagnosi bat.
Ba, hemen daukat paper bat dio, 27ko eman didate hitzordua. Nik ez daukat arazorik zu hartzeko arazo larri bat balin badaukazu, baina badakit oinarrizko gizarte zerbitzuetan aurretiazko diagnostiko bat egiten dutela eta diagnostikoren arabera ematen dela hitzordua. Ez naiz gezurretan ari erantzuten dio herritarrak. Ez dut halakorik esan. Eta azken gai bat, kulturarekin lotutako kontu bat. Elkarte batekin lotua. Kultura sinergikoaz eta hitz egiten duzue eta lehentasunak aipatu dituzue, baina ea benetan zergak lehentasunetarako erabiltzen diren. Ona hemen merkataritzaren interes batzuei mesede egiteko erabiliko den diru partida bat. Salatorrenen, adibidez, astean 2 egun erabiltzen duzue urte osoan. Eta ez duzue uzten lekurik artisten parte hartzeari. Zu ez zaude ados mundu artistikoko jendeari diru laguntzak bekak ematea? Ba, hori beka bat da bai, eta gainera erakusketa areto hori urteko egun guztietan dago okupatuta, badakit nik hori hala dela. Duela urte batzuk Iturbe jaunari eskutitz pertsonal bat bidali nion, eskatuz erakusketa areto hori erabiltzeko aukera. Nik jakin nahi dut ze irizpide erabiltzen diren azpiegituren erabilerarako. Urtean 3 hilabete uzten ditugu Getxoko artistentzat eta horretarako lehiaketa moduko bat ezartzen dugu. Eta zuk ere aukera duzu horretara aurkezteko, baina bai, urtean 3 hilabete Getxoko artistentzat bideratzen da. Getxoko artisten eskaerei erantzun nahi balin badiozue, kasu eguzue gauzak egin ditugu noi. Oso ondo, kontuan izango dugu esaten dio alkateak. Mila esker eta ia kontu hauen guztien kasu egiten zaien. Mila esker.